Goizeko lehen eguzki printzekin esnatu zen Xabi. Aitak behatz lodia tutuz esnatzen zuenekoa gogoratu zitzaion. Eta bizitzan lehen aldiz faltan bota zuen aitaren ohitura zakarrura. Ama, Gotzon, Nagore eta Laurak trena hartzera abiatu ziren Martin Etxeberria kaletik gora. Xabik nahiago zukeen autoz joan, baina ez zuten autorik, eta gainera amak ezekien gidatzen. Alde guztietara begira zioan Xabi. Elizako kanpaiei, Gaztaino auzotik jaisten zen jendeari, azokara zioazen atxoei, azokako sarreraren ondoko maitxoan galtzerdiak eta galtzontzioak eta baratxuri txilikordak saltzen zituzten ijitoei. Bespa motor batean zetorren gizonari erreparatu zion gero. Motorretik jaitsi eta egurrezko kutsak hartu zituen. Giharrak, tenk eta atzamarrak gorri. Azoka barruan desagertu aurretik. Gizonaren bespa eta giharrak ez ezik, haren kamakotuak desiratu zituen Xabik. Futbolari hankak, ez baitzituen barrurantz okertuko bere belaunak maite. Pozarren zegoen. Trenak aieru onak ekartzen zizkion, trolebusak bezala. Eguneroko bere bizitza txikia baztertzera zioan, mundu zabala besarkatzeko. Ibilbidearen jomugan zer nahi zegoela ere. Topoa horixe zen beste mundu batzuetarako ataka. Donostia egon zitekeen, etorbide dotore eta zinemekin, hondartzarekin eta hondartza osteko izozkiekin, edo Pasaia, eta hango garabiak eta kaia uherretan hondartzaren kolorearekin zabaltzen zen gasolio usaina. Ontzi handi erdoilduak, tabernak ketxuetako galegoen solasak, izebaren etxe argitsua, milaren aldenda zaharra, hantxe erosi baitzuen Xabik Fugnie etxeko rally autoen kartak, trenean eseri orduko poltsikotik atera zituenak. Jokatuko aldinagu partida bat, esan zion Nagoreri. Buruz dakizkit denak erantzun zuen ajebak. Gainean, eraman hori zuen kusinaren kremailera lastanduz Xabirekin jokatu zuen aldi bakanetan jasotako jipoiak akorduan. Joko sinplea zen, ordea. Karta bakoitzan auto bat ageri zen bere ezaugarri teknikoekin. Motoraren tamaina, minutuko eboluzioak, abiadura, potentzia, zilindroak, pisua, dena zenbakiz adierazita. Kartak biren artean banatu eta elkarri kartak irabaztea zen erronka. Gainean suertatzen zen kartaren zifra egokiena erabiliz. Bazeuden auto honak, Mercedes, 500 SLC edo Porsche 911 Carrera. Eta bazeuden auto haur eta motelak, Fiat 111 edo Honda Civic. Eta egia zen denak buruz zikizkien Xabik. Areri horik gabe kartak aztertuz eta autoak miretxiz gozatzen zuen, aldika Pasaiari begira. Eguzki izpiak zuaitzen ostotzak urrestatzen, berak metak soroetan logale, burdin bidetako argiak atxerantz desagertzen. Trena trunelean sartu zen eta Xabik eskok belagira eramada bere isla ikusi zuen berinetan. Gustuko zuen bidaiariak berinean bidez espiatzea. Ama bere alkondora usnatzen ari zen bipoltsa handiak hankartean aitarentzat arropak eta janariak. Baina zergatik denariak, ez altzeguen jatekurik aita zegoen tokian, Gotzoni galetu nahiko zioken, baina anaia zutik zioan burdinazko baja dira eta bira. Eta arren gana joan ez joan erabakitzen ziak duen Xabik kontrolatzailea xapel urdinez jantzitako gizon bizarduna bagoian txartu zenean. Gotzoni zeharka begiratu eta txartelak zulatzeari ekin zion. Txartelak oso ongi, eskerrik asko txartelak, oso ongi. Santiagoko oso. Santiagoko zubira iritsi zirenean bidaiariak altxatzen hasi ziren, muga zen. Galdetuz gero ez ahaztu, tia Doloresenera goaz, esan zuen amak, a San Juan de Luz. Tia Dolores, tia Dolores, tia Dolores, errepikatu zuen Xabik. A San Juan de Luz, a San Juan de Luz, a San Juan de Luz. Xabi ago isilik, agindu zion Gotzonek.
Bidaiariak trenetik jaitsi bezain laster, marroiz jantzitako polizia bat igo zen barruak ikuskatzera. Kaskorik eta eskopetarik gabe zijoala ohartu zen Xabi, baina pistola eta makila zeramatzala gerri bueltan. Ama Mari Carmenek eskutik tirazion semeari, eta eskailera jaitsita eraikin luzean sartu ziren. Lau zagorri distiratxuzko korridore handia, alde batean leihatila, parean zurezko barra luzea, bi aldetan poliziak, eskuak atzean, hilarak zatozen bidaiariak zelatatzen. Lekuilon eta beldurgarria iruditu zitzaion Xabiri, leihatilara gerturatu ala, beldurgarriagoa. Bertara iritsitakoek koldartuta ziruditelako agian, eta agerikoa zelako azalpetan kematen ari zirela. Xabik gurasoei bere errugabetasuna erakusteko erabili ohi zuen ontasun bortxatuaren doinuarekin. Pasaporte, alditzen zen geldido. Zurezko barraren puntan zeuden polizietako batek, poltsa seinalatuz, keinu bat egin zion leihatilatik pasatutako gazteari. Hark poltsa barra gainean utzi eta poliziak urrats bat aurrera emanda, poltsa barrua harakatu zuen. Jantziak eskuetan hartu eta barran utziz. Bukatutakoan urratsatzera eman zuen poliziak, eta gazteak bere puskak bildu zituen, korridorearen amaierako atetik presakatera aurretik. Pasaporte. Tía Dolores, tía Dolores, tía Dolores. Ugarte arren txanda zen. A San Juan de Luz, a San Juan de Luz, a San Juan de Luz. ¿A dónde van? A San Juan de Luz, a San Juan de Luz. Ostera poliziak. Baina galdetu gabe, baieztapena eginez. Sí. ¿De paseo? Bueno, a casa de la cuñada. ¿De la cuñada? Poliziak temati. ¿Los niños viajan con usted? Zeinen galdera ergela, pentsatu zuen Xabik. Beste poliziek poltsak miatzen zituzten tokira begira. Eskua patrikan sartu eta atera zebilen ama. Urduri zegoen egiten zuen bezala. Eta horrek are gehiago estutu zuen Xabi. Ama ez baitzen arrazoi sendori gabe urduri zen. Poliziaren jakiteko goseak ez zeukan mugarik. Iduriz, galdetu eta galdetu jarraitzen baitzuen atzeko galdeko itxaronaldia. Luzatzeko kezkari gabe. Ezkena joaten utzi zien korridore amaierako poliziaren pistolari begiratu nahi izan zion Xabik. Eta amak eskutik tiratu eta airean eraman zuen kasik. Bagoian sartu eta aulkian eserita, putz egin zuen amak. Xabiren begietan bidasoa, ibai eguzkipen dirdiratsuan trenaren burdinazko bilinak zorionaren malukadak ziren. Alboko eserlekuan adineko senar emazteak. Gizonak txapel txikia zuen buruan. Arrautzaren gainean txampona iduri. Ya estamos en Francia, esan zion Andreari. Urriko eguzki hotzak gauzen kolorea berpizten zuen. Hendaiako geltoki aldameneko zuaitzen ostotza erdoiltzen asiarena, etxeko leio naiz eta gorri eta urdinena aita bermatuta zegoen auto txiki berdekarena. Mende bat eta gero antxe baitzegoen azkenean aita, besoak gurutzatuta, mauka motzeko alkandora soinean, ile serloa buru soilaren alde batetik bestera orraztua. Ikusi orduko arengana lasterkai abiatu zen Xabi, segika zituela gotzon eta nagure, poltsekin balantzaka zetoren ama atzean utzita. Aitak bi urratsa aurrera egin eta, zalantza baten ondoren, semea musukatu zuen, bizarraz masaila urratuz. Noiztik ez zuen aitak musukatu. 75 egun ziren aita Bilbora joana zela, uholdeek eragindako txikizioak konpontzen laguntzera. Lehen egunetan, Xabik arretaz jarraitu zituen albisteak sukaldeko telebistan, urdinez jantzitako voluntario bizardunen artean aita ikusteko irrikan. Baina han dena zegoen loipean. Autoak, etxeak, dendak, zuaitzak, kale altzarriak. Aita ere irentsi ote zuen basak, galditzen zuen Xabik bere kabutan, bihotza taupaka buru solduren
bat ikusi orduko, baina kamerak beste norbait filmatzen zuen berehala. Elkarri fardela handiak pasatzen zizkioten bi mojoi hankak uretan. Diak erreskatatutako agureak zodiazetan lokaztegian barna, Txokolate ibaian intxau joskolak nola, atxoa txabusina soinean etxetik ateratzen, txuriaren kaiola eskuan. Burdin korapilo bihurtutako autoen ikuskizunak hotz uzten bazuen Xabi, txuria salbatzeagatik hiltzeko prest zirudien atxoaren bakardade erabatekoak jo eta txikituta utzi zuen. 65 egun, 31 minutu eta 22 segundo. Iragarri du Nagorek Oreretatik Hendaiarako bidaia neurtuta. Geurea alda autoa, galdetu du Xabik. Bai, auto zataja, zapuztu da gozan. Zataja? Noiz ikusi duk alako auto dotorea. Peugeota duk. Peugeot? Mutuja okertu du Xabik. Jalik artetan Peugeotik ez dagoelako. Peugeot marka ziurra duk. Aitak, sinesmen osoaz. Erosi egin alduzu? Galdetu dio Nagorek. Aita amek begiak gurutzatu dituzte. Amak hitz egin du. Tira, saiatu, ere egin beharko dugu, ala. Ea, guazen. Autoaren bajualdeak, aitaren dukados zigajoen eusaina duela konturatuta, Xabiri otu zaio agian auto txiki hartan biziko dela aita, baina segituan baztertu du ideia. Aitak aurrei so egin die atzeko ispilutik autoa martxan jarri aurretik. Xabik burua ateratu lehiotik. Kale utxetan ibiltari bakartiak, txanoa buruan, ibili makalean, zakurra paseatzean, saltokietako idazkiak frantsesez, boulangerie, patisserie, chasse pêche, librairie, papeterie, itxuraz aitak ongi ezagutzen ditu inguruok, bizitza osoa bertan eman bailuen. Ordura artean, bizitza bikoitz eta bat biziz. Behar bada bigarren sendia dauka emazte pomposa, seme alaba pinpirinak, alakoseak iruditzen baitzaizkio bazterrok Xabiri, apainak, garbiak, ahotzak. Horrek 65 egun eta antxe zeukan aita, betiko beso giartsuak, betiko hile luzeak buru atzealdean, betiko hile sehloa gainean trabeska, airean dantzan orain, kanpura jauzi egitera balioa bezala. Volanteari eusten zion esku bakarrean jarri zuen argita. Aitaren gidatzeko estiloarekin beti bezain nidetxita. Bihurgune itxian itzuli malgua egin zuen eskuaz. Ainarin eta zehatz non ralietako gidarien antzera egingo zuela pentsatu baitzuen semeak. Aita, noiz itzuliko zara etxera? Galdetu zuen Nagorek. Etxean nago hemen. Baina gero etxea ez dago hemen. Ez nago hemen nahi dudalako, hemen egon behar dudalako baiztik. Zergatik? Argatik. Aitaren betiko erantzun mentxa. Argatik. Gauzak ez dira sekula argatik, esan zuen Xabik bere artean. Aita ikusi edo ez ikusi kontularriegia zen argatik batekin ebazteko. Aitaren patxada nasgarria suertatzen zitzaion. Ez altzen bere larri mazo hartzen, aldi berean seinale ona ere izan zitekeen. Aita lasai bazegoen alaxe behar zuten beraiek ere. Baina nola jokazezakeen hain axolagabe etxera itzuli ezin da? Galdetzeak ordea beldurra ematen zion Xabiri, edo lotxa, edo biak. Zergatik ezin duzu etxera itzuli, ekin zion gotzonek, Xabiri gogoetak lapurtuz. Ez didate uzten. Nork, estutu zuen gotzonek. Ez didate uzten eta kito. Nori buruz ari zen, Xabik ez zuen entzundako ezer sinesten, eta beldur zen aitak ezote zuen Hendaian geratzea nahiago, angustura zegoelako, umerik gabe, edo beste ume txukun ergel batzuekin. Ziur belkrozko oinetakoak erabiltzen zituztela. Sabeleko korapiloan koska bat gehiago estutu zitzaion. Ez alda polita Hendaia, esan zuen aitak zigarreta piztu aurretik. Baietz esatekotan egontzen Xabi, alabaitzen, baina zea sola zuen polita edo zatarra izateak. Han geratzeko arrazoiak zer zeukan edertasunarekin zerikusirik. Horixe pentsatzen ari zen, aita granadinaz mintzatzen hasi zenean. Han, inok etzuela muzti horik edaten, granadina baizik, edo bestela, mantalo, edo oranjina aukeran. Izen ahotzak denak, Xabiren irudiko, eta seme alabak limurtzeko erabiliak, mutilak ongi gartzen zuenez.
Zigarretari urrupa bat kendu zion aitak. Semearen xaminari entzungor, eta irribarrez, bi zuaitzen artean sartu zuen autoa. Jak, egin zuen eskufrenoak. Amaitua zen txangoa. Etxaurrean, hotel handaie zioen pinturazko idazkiak, baina barrualdean taberna zegoen. Taberna zahar eta aharoa. Ezker eskuin formikazko iruna mai lehoan, paretei jarraituz moleskinezko eserleku gorri barrubigunak, maien beste aldean zurezko aulkitxoak, eta erdiko pasabidearen amaieran zur eta marmolezko barra altu-altua. Jendetza eta zarata zegoen, musikarik ez. Eser zaitezte hor, agindu zuen aitak, telebistaren azpiko mai utxa erakutsiz. Gurasoak bagara bildu ziren, bezeroak agurtzera. Bizkarrekoak aitarentzat, irribarreak amarentzat, denak ziren lagun. Aitak horren beste laguntzeukanik, esan zuen Xabik. Aitak ez aldu etxera etorri behar, galdetu zuen Nagorek. Nik aldakit, marmar gintzuen Gotzonek. Xabik soinean zeraman txandal horiari begiratu zion adoretzeko, eta gurasoak bilatu zituen begiekin. Ama, aizkolari edo basagizon itxurako bizardun hile gorri batekin ari zen, umei begirabiak. Gizona, mahira gerturatu zitzaien, kuadrozko alkandoraren mahokak besuan bilduta, harrizkoak ziruditen eskuetan platertxo bana. Platertxoen edukia eskaini zien, bainan hantzegoena eskutatuz. Emango dizuet, ez dizuet emango, joko divertigarria hasieran, bainan gogaikarria ondoan, errazazelako platerretan jateko goxuak izango zituela asmatzea. Zertara zetorren hainbeste antzerki? Garbantzuak! Hantxe zeuden garbantzuz betetako platerak eta umeak haien aurrean. Barre edo negar egin ez zekitela. Egindako txantxaz harro ageri zen gizon ustez simpatikoari begira. Eta hala geratuko ziren, amorratuta, gizonak patrikatik koloretako goxokiak atera izan ez balitu, haiek marmolez apaindutako formikazko mahiaren gainean jartzeko. Zer esaten da? Esan zuen aitak, gizonaren ondoan jarrita, baso bat ardo eskuan. Basa gizonak umei irribarre egin zien, eta Xabik haren bizar bekain betire lastokarak ukitu nahi izan zituen. Eta agian horregatik, bere bizar ugariari begira geratu zitzaiolako eman zuen behar baino denbora gehiago erantzuteko. Edo akaso goxokia hauan zeukalako ordurako. Baina gizona joan da gero bakarrik lortu zuen eskerrik asko ahoskatzea. Gainera, goxokia segituan berriz paperean bildu behar izan zuen, amak granadinaz betetako basoak ekarri zituela ikusirik. Gerran hil ziren denak, erantzun zuen Gotzonek. Zen gerratan? Bigarren mundu gerran, nazien kontra galdu zuten. Maitasun kontuetan adituak dira, baina gerra kontuetan ez dakite ezer. Mirespenez beteta begiratu zuen Xabik anaia. Eta sentimendu ura partekatu nahian, eskiatzeko jantziak erakutsi zizkion Nagoreri, aurkikuntza arrebaren aurretik egin izanak, ematen zion jakintxua aireaz. Haiek elurretarako beta horrekoak dira, haiek kaskoak. Berdindik, ik ez duk inoiz ere eskiatuko eten zuen Gotzonek. Ni rali gidaria izango nauk, esan zuen Xabik. Inoiz ere eskiatu ezin izango zuela konbentzituta. Eskai ezaiok autoa aitari, orga arekin karrera asko irabaziko dituk. Irten ziren gurasoak tabernatik, eta haien lagun saldoa ere bai. Lehenik aita, eskuak patrikan, txistuka, eta geroseago ama, emakume hile motzeko batekin izketan. 20 laguneko kuadria izango zen, jende txuago agian. Haien artera sartu zen Xabi, arreta beren ganatzeko asmoz. Aitaren eskuari heldu zion. Segituan sumatu zituen besteak galdezka. Lehenik gizon handikote bibotedun bat. Ea semea ote zen, baietz aitak. Esaiok ire izena.
Xabi naiz. Laister ire aita baino handiagoa izango aiz, gizonak. Ez duk zaila, zakurra sokaz lotuaz eraman beste batek. Eta denak hasi ziren barrez. Eta Xabik bazeken aita ere barrezkari zera. Bere eskua sentitzen baizuen, gora eta behera. Aitak hala egiten baitzuen barre, sorbaldak gora eta behera mugituz. Taberna batetik besterako bidea, agirikoa baitzen beste taberna baterazioa zela. Gurasoen lagunen lausenguak entzuten jardun zuen Xabik. Eta denak sinetsi zituen gainera. Mutil azkarra, mutil sendoa, eta bereziki Jose Mariren semea. Urase zen dudarik gabe meritu nagusia. Argi geratu zen gizon eta emakume haien begietan. Begion miresmena sentitu zuen Xabik. Pozik zegoen, eta etzuen auzitan jarriko Jose Mariren semea izateak handia behar zuela, kasik bedeinkazioa. Sentimenduak inoiz ies egingo etzion ziurtasunak zorionez bete zuen mutila. Urrengo tabernan sorteko izan ziren, jolas makina horietako bat baitzeukaten, txampon baten truke moto lasterketak irudikatzen zituena. Nahiago zukeen autoak balira, baina tira. Goiza pasatuko zuten behintzat. Gurasoen lagunak kuskuseatzera bildu ziren, eta motoa gobernatzeko aurren trebezia ipatzen zuten, eta txampunak ematen zizkieten. Endaiako egonaldia tabernaz tabernako erromesaldi batera mugatuko zela pentsatzen hasita zegoen Xabi. Aitak ondartzan itzulia ere egingo dugu esan zuenean. Pozaren jarri zen Xabi, baina berehala kamustu zitzaion poza. Aitak Emilioi lagunaren etxean, gaineratu zuenean. Makina bat gomuta ibili zuen Xabik ondartzarako bidean, urduri samurtua. Emilio horren etxean bazkaldu beharko zutelako. Bainan bazekian alferrik zela, marmarka hastia. Dena erabakita zegoen munduan bizi baitzen. Ondartzaren ikusmirak, zorionez, ondorengo estualdiak antzaratzi zizkion. Inozko ondartza handi eta bikainena zen ura. Hemen bizi altzara, miretxita galdetu zion aitari. Hemendik gertu erantzun zuen aitak, ukondua lehotik kanpo, autoa usteko toki baten bila. Kasinoaren aurreko aldean, auto hilaran sartu zuen azkenean, eta haurrak ototik jeitsi eta ondartza zedaritzen zuen murrutsuan esari ziren, itsasoari beha. Hangoa onda jabia da, esan zuen aitak. Atzamarraz, eskuinaldeko eraikin zatarrak erakutsiz. Eta hango biharritzarrak, tombak. Ikusten, frantsesek les deux jumelles esaten diete. Eta belarri motzek las dos gemelas. Ugerez estalitako dinosauruaren haginak iruritu zitzaizkion Xabiri, distantzia kalkulatzeko ahalegin antzua egiten zuen bitartean. Ondoren, pasea lekuan barrena abiatu ziren bostak. Urrats batzuk atzera gurasoak solas gordean. Gotzon kopetilun lagun bat arratseko futbol partida galdu izanagatik, Nagore eta Xabi ahoketan jauzika makilabila, itxas bazterrerat jeitsi eta ahalik eta urrutien botatzeko soldadu lehuan gisa, lehorrerat zetozen olatuei desafio eginez. Pasea lekuaren muturrean izozkiak saltzeko etxolatsoa arakatzen ibili ziren, ateko zirikitutik barneko izozki goxoekin ametsean. Bien bitartean, gurasoek solasean jardun zuten, bazter batean, baina haurrak ez ziren hurbildu, inor ezen hurbiltzeko doinuan ari zirelako. Emilioren etxea, ondartzatik gertu baino gertuago zegoen, oinez ere dida batean joaiteko moduan. Hala iruditu zitzaion Xabiri, autoz ez baitzuten minuta pare bat baino gehiago egin. Txingudi badia ez deusa bekidandu zaio ondartzara drekin alderatuta. Naiz eta erdialdean irla txiki laua dagoen, belar urria hanemenka. Baina hor ez dago inor.
Arratsaldean bertan bazterrak ikustatzera joango direla pentsatzen ari da. Pareko eraikinen Hotel Bellevue irakurri bitartean. Aitak, otoa Emiliorenera daramatzen tuneletxoan sartu eta etxartean utzi duenean. Anai arrebak gogo gabi jautsi dira. Eta gurasoek puskak igo ala maletategian utzi eztabaidatu dute. Aitak alde batetik bestera burua estaltzearen proprio utzitako hile serlua orastatu pentsakor, arropak otuan utzi eta jatekoak igotzea deliberatu aurretik. Gaua ez dutela hanpasatuko ondorioztatutu Xabik, lasaituta. Eskaratzeko paretak muketa urdinez estalita daude. Mailak linolio beltzaz. Bigarren pisuko korridore ospelaren hondo-hondoan, aitak hatz koskorrekin jodio zurezko ateari. Gizon, bibotedun luzeska batek zabaldu du. Diosalezko murmurio bat ahoskatuz. Dena egiten bide dute isilian toki honetan, esan du Xabik bere kabutan. Eta gauzak ulertzen hastearen sentimendu bitxia egin zaio. Korridoreko ilunantzea zeharkatu eta, sukaldea, ezkerrian utziz, egon gelan sartu dira. Irudi geometrikoz margotutako papera hormetan, zorruan moketa, sabaian lastuzko lanpara, izkina batean mahaiburu bila 8 platerekin, zurezko 8 aulki inguruan, eta lehioaren alboan sofa txikia, mahai basua, telebista. Indioaren posturan eserita, tenis partidari begira dago mutil zurbil arreal bat. Goitik behera aztertu ditu etorri berriak. Eseri lasai, esan du Emilio behar duenak. Bibote sarriak emaiten duen ahotsaz, baina sendiaren etorrerak sortzen dion poza azpimarratzeko doinuan. Hemen duzue beste lagun bat, esan die Kosemarik haurei. Tenisa ikusten diharduen mutila erakutsiz. Agurtu hitzak lagun berriak eneko, esan dio Emiliok. Enekok esku lotxaldi altxatu eta aupa xuxurlatu du, hainbeste jendearen aurrean kikilduta. Benaz onpuska dirudi. Hau du kide familia, ugarte, ozen ezan du Emiliok denek entzuteko moduan. Ezer zaitezte, eneko, ator maira orentxe. Mutila lurretik altxatzen hasi orduko atatx luzeko emakume bat sartu da geran. Zapia eskuetan. Hala jagurtu ditu ugartetarrak. Izaskun, esan du, eskua bularrean. Zer da hori? Galdetu du gotzonek sudurra lapikoan sartuta. Barraskioak tomate saltxan, erantzun dio Emiliok, eta umeen begitarteari erreparatuz. Ez aldituzue maite? Bai noski, bota du aitak. Xabiri korapio egin zaio sabelean. Nola liteke inork barraskioak jatea. Amari begiratu dio babes bila. Honek sorbaldait jaso ditu. Izaskuni zeharka begira. Ezakit umeek ezote duten beste zerbait nahi, esan du Izaskunek. Patatak eta solomoa akaso. Aitak ez du amore emango, kanpokoak laketzea maite du. Hau ez da jatetxea. Ez dago kuidadorik Josemari, baretu du Izaskunek. Berala prestatuko du zerbait. Ez da pentsatu ere, oldartu daita. Barraskioa prestatu ditun eta barraskioa jango ditinagu denok. Emilio giroa baketu du. Tranquilo garte, erabaki dezatela umeek, eta umeei esan die. Orduan, zer jango dituzue? Barraskioak? Anai arreben eta aitaren arteko begirada geitziak dira. Nik ez ausartu da gotzon, nik ere ez nagorek. Xabik ez daki zer esan, ez bai du aita zapuztu nahi. Ik zer diok, Xabi? Beno zer, jango ditut. Ziur hau zaude, Xabi? Amak kezkati. Hilda aldaude, Xabik. Barrez hasi dira denak eta amak abagunea profitatu du. Lagunduko dizu sukaldean Izaskun. Ez emakumea, segituan egingo du zerbait, zaude lasai. Nik ere solomoa jango dut esan dueneko ahots sudurkariz.
Laurentzat Solomoa orduan, sukaldera joan, da izaskun. Xabik aitari erreparatu dio, ezesko keinua egiten ari da buruaz. Zapuztuta eta haserre dagoela konturatu da. Erru sentimenduak kilimak egiten hasi zaion Xabiri, baina zer egin behar zuen berak. 5. Igande iluntzean itzuli ziren hegoaldera. Bezperan, eramandako poltsa handiko janariak eta aitaren arropak Hendaian utzita. Geltokirako bidean isilik zihoazen denak. Harrigarria zen Hendaiako bakartasunura, kale hutsaiek. Etxeetako argi piztue baitzik ez zuten han inor bizi zen zantzurik adierazten. Bestela, dena zen mortu. Aita geltokitik aldentzen ikusi zuten, Peuxotaren atzeko argietako bat itzalita zeramala, eta denak esku altxatuta geratu ziren, autoa bistatik galdu zuten arte. Nor bere pentsamenduetan murgilduta, trenaren zai egoteko uneak ematen baitzuen norbere baitan biltzeko tenorea. Nork bere etorkizunaren nondik norako ez gogoeta egitekoa. Horregatik zihoa zen isilik txarteldegirako bidean. Ama poltsak eskuetan hartuta, Nagore bere kuxinari helduta, eta beste biak aurretik oinez elgarren aldamenean ezer esan gabe. Nik ez dut ona etorri nahi, esan zuen Gotzonek, baina ama txartelak erosten ari zen eta bere anai arrebek ez zeukaten erantzuna proposik. Gurasoek hurrengo ikasturtea iparraldean egin beharko zutela esan zieten Hendaiako lehen egonaldi hartan, eta Xabik bazekien hartaz jardun zutelako, beste biek ez zutela nahi. Atxalde osoa zeramaten arrazoiak ematen, arrazoiak harrikadak bailiran. Ideieren arriskuez geroz eta ohartuago. Arrazoi bakoitzeko are okerrago sentitzen zen Xabi. Sekula ez dut nire lagunen pareko inor aurkituko, zioen Gotzonek. Baina gauzak erabakita zeuden etxean bizi ziren. Xabik etzekien bere buruaz harro edo lotxatuta sentitu behar ote zuen. Aldaketak inolako kezkarik eragiten ez ziolako. Gurasoen aldi jarri izana damutzen zitzaion pixka bat. Haien proposamenari horren erraz baietz esan izanagatik. Gero, baiezko horren aitzakia erabili baitzuten gurasoek, atzetik etorritako ezezkoen kontra. Joko ziztrina. Xabik nahi badu, zuek zergaitik ez, eta anai arreben begirada erdeinuz beteak. Benetan egia zen ostera, Xabiri ez zitzaiola axola, han edo hemen ikastea. Ez zuela funtsean trabarik ikusten. Horeretako ikastolan ikasle erraria zen. Ertaina, bere burua aurkitzen ez zuena. Noizbait okertu zen, eta etzekien on. Laguna hundirik ez zeukan, zaletasuna hundirik ere ez, eta azken batean tokirik ere ez. Futbolean etzekien, eta mundu guztiak futbolean egiten zuen mundu hartan arazo larria zen. Kontua ez baitzen bakarrik jokoa argela zela, baizik eta oso zaila zela baloia hartu eta arekin zerbait zentzuzkoa egitea, eta ez demagun esiaz beste aldera botatzea, Xabik nahi gabe jokatzen ausartzen zenean egin ohi zuen modura. Eskerrak tarteka nesken konpainia aurkitzen zuen, eta haiek limurtzeko hitzak ere bai, gauza zaila, baina ez ezinezkoa. Bizitzaren kontuez aritzen ziren, gurasoez eta lehengusuez, eta batzuetan mutilez. Eta horretan aritzean Xabiri galde egiten zioten, eta hark ongi baliatzen zuen parada aditu plantak egiteko eta nesken txaloak biltzeko. Ergelak eta astakiloak dira, eta neska guztiak pozik. Baina neskak sokasaltoan, goman, kromotan aritzen ziren maiz, eta horietan Xabi aparte geratzen zen. Badira mutil batek eskolan egin ez ditzakeen gauzak. Edonola ere, Xabik ez zeukan bere tokia, baimenik eskatu gabe eta arraro sentitu gabe bestek irudiz bere sentitzen zuten ura. Eta nesken artean ere beti izango zen arrotza, eta haiekin elkartzean arroztasun hori airean ibiliko zen. Ikastola eraikitzeko tenorean horixe bakarrik ahaztu izan balitzaile bezala. Xabiren tokia. Jolas garaia beraz ikasle gehienentzat inertzia hutsa zena, Rubik kubo arraio hori argitzea baino burua uste korapilatsuagoa zen. Zer egin, norekin elkartu,
aldakortasunen kondenatuta zegoen. Futbolean aritzeko erabakia hartzen bazuen, taldeak osatzeko orduan, azken eta... Mikel Kepa Oian, eta bera hortxe, lurrera begira. Harri txikiei ostiko txoak jotzen, trantzeura noiz pasatuko zen. David, Aitor, ez aizkidetasunik eta ez leialtasunik futbolerako talentua zen asora zuen gauza bakarra. Eta hautatzaileak ez ziren alferrikako errukiakerekin ibiliko. Beti aukeratuko zituzten onenak, lehen eta txarrenak azken. Iker Egoitz, Xabi, Hendaiara joatea honen beste zen. Zerotik hasteko aukera. Eta horixe esan zeuden anaia eta arreba eserleku bat arantzago. Amezkutuan. Biharamunean autobus hartuko duko esertzen zen Etxeberriari kontatu zion asteburuan. Iparralde ikasturtea amaitzen ikastola utziko zuela. Eta ara, beste aldera joango zirela bizitzera. Eta han bazela ondartza bat amaigabea. Eta jendeak eskirako zaletasuna zaukara. Eta gerra galdu zutela maitasunean. Bai baina gerra kontuetan ez deusak zirelako. Frantsesa ere ikasi dia zerbait. Bai zera, igaldetu du. Eta alaxe hasi ziren autobuse, ikastole lagunak biltzen zitzaizkien ditartean. Gogorza, Uranga eta Ibarguren, denak ere Xabiren kontuekin liburututa. Eta Xabiarro. Ez ustean ailegatutako protagonismo ezagunak anpatuta. Gezurrak eta egiak nahasi zituen, halako zigorgabetasunaz. Non gezurra plazer bilakatu baitzen. Etxebarriak miretsita begiratzen zion, nork eta gelako liderrak, futbolean maisua zenak. Aitari ez diote etortzen uzten Bilboko uholdez geroztik, esan ziren Xabik. Eta hala zelakoan zegoen. Marian Negusinak errefuxiatu hitzaren zentzua azaldu zien arte. Umeak zaintzera joandako gau batez. Poliziaren gandik mendian gora ies egin zuela, egunak eman zituela gordean, Hendaiara ailegatu aurretik. Nolatan, ez zien inork ezer esan, bere burua borrotatu zuen Xabik, lagunen aurrean Bilboko uholdeak aipatu izanagatik eta aitaren benetako historioarekin lagunak gehiago liluratzeko aukera alferrik galdu izanagatik. Zergatik ezi? Atxilotuko zuten beldur zelako. Horra arrazoi dotore bat, pentsatu zuen, eta ez uholde ergel horiek. Marianek aste osoa zeraman haien etxean. Amak bakailoan lanean hasi behar izan zuelako. Zaila zen, bakailo arrain bat, lan bat, toki bat edo zer zen batzea, amak gauak irentsita joaten ikusten baitzuen, zinez nora ote zioan jakin gabe. Aurrak ikastoraratzeko edo ikastorarako esnatzen tenorean ailegatuko zen ama lanerako zira hori batez jantzita, eta osaria prestatu ondoren aurrak agurtu eta orea sartuko zen lotara. Lastero hartu zen Xabi, zein ezberdinak ziren aitaren eta amaren abstentziak. Eta galdezka arituko zen. Esaten ziotena ulertzeko gaitasuna galdu izan balu bezala. Bihar hitzaren esaenaia ahaztuta. Lehengusinak altzuen guzia egiten zuen, Xabiren gogotik, amaren akordua erauzteko, bereziki afalondoaren aurretik. Mutilak leihopaerean egon besterik eginez zezaken tenore hartan. Marianek Euskadiren askatasunaz, frankoz eta amnistiaz hitz egiten zien. Eta Gotzonek eta Nagorek arreta zentzuten zituzten Marianen historia. Baina libre izango algara noizbait?
Zer asolazion ordea, amnistia edo Euskadiren askatasunak, ama ez bazegoen. Afaltzeko, gasta eta ordaizpiko sandwichak egingo zizkien. Eta telebista berandu arte ikusten utziko zien. Ordura arte nahiko lasua zen etxeko erregimina, are gehiago lasaituz. Gero, oean begiak ezin bildu geratuko zen Xabi, eskaratzeko sarata zelatan. Kaliko atea zabaltzen zenean, atezuan jartzen zuen. Pausuak entzuten ziren behetik gora, baina ate aurrean geratu ordez, gora segitzen zuten. Beheko solairuan, bizitzearen alde txarra zen. Mundu guziak igaro behar zuela haien ate aurretik derrigor. Horrek, aurraren baitan sortzen zuen ilusio eta etxipen nahasmenarekin. Etxe barruan bauleude bezala, entzun zitezkeen egurrezko olen gaineko urratsak, eta haiek beresten ikasi zuen Xabik. Olen gaineko zaraten nabardura tiki guziak. Agustin bizilagunaren pausare dartartiak, delikatuak eta tartekatuak. Edo Arantxa, laugarrenekoa, etxerat beti saltoka igotzen zena, zoruaren kontra ahikak asik. Aita, gauez etxeratzen zen garaia etorri zitzaion gogorat Xabiri. Eskaratzean sartu aurretik, patrikan zintzilik zeraman giltza mordoiluari esker. Atea, danpateko batez itxiko zuen, malguki indartsu bat bazeukan isteko, eta atearen goialdeko beirategiak durundu egingo zuela etxearen egurrezko egituraren baitan. Ateain aurrean, giltza egokiaren bila jargungo zuen unetxo batez, eta atea zabaldu ontuen oinak etxean sartu aurretik. Horiak asmatu nahian menturaz. Batzuetan, bizkarra atearen ertzean paratuta zelatan ari zitzaiola jakin gabe. Baina egun hartan, ez sama eta ez zaita, ez zen inor agertu. Telebistaren sarata besterik ez. Hormek apaldutako hautsak, barre algarak eta txaloak. Urguneko munduaren poz betierekoa. Aitak, Emilioren etxean irauntzuen bitartean, Xabi ohartu zen zinez nolako zorigaitza den ohea bustitzea. Ordura arte txitsa egitea, arnasa hartzea edo jatea bezalakoa izan zen. Jaiotzetik ohitura. Beste ezen ohituraren parekoa. Ohitura narasa, bai, ez erosua, bainan aparteko arriskurik gabe. Bainan ez dago, etxeko abarorik irtetea bezalakorik. Ohartzeko ajaroak eta are lotsagarriak izan daitezkela ohitura batzuk. Zaila da, jakintza horren uneaz jabetzea ordea. Arrokiariaren ezagutza ez baita une zehatz batean gertatzen. Ez bada ezarian, gutxitan, arrastuak batzen doazen einean. Eta arrasto guzietan deigarriena zen pixoialak bere gorputz gero eta ondiagoan hartzen zuen itxura, hain esegokia eta traketsa. Amaren keinuetan ere atseman zezakeen kontuak
sortzen zion nekela uzoa. Toaiak Atzeko saskia irikitzeko keinuan, adibidez, halako bortizkeria kasik antzeman ezina, baina Xabiri oharkabean pasatzen ez zitzaiona. Amorrua ezkutatzeko aleginak, bestetik lasaitu beharran larritu egiten zuen. Arrastu gehiegi errealitateaz ez ohartzeko. Horregatik Enekok elkarrekin lo egiteko eskatu zionean, Xabik izua eta lotxa sentitu zituen. Gurasoak salan asko luzatuko zirela esan zion. Xabik salan egiten zuen lo. Etzola merezi orain sofan minxeak jartzen hastea, eta ongi zeudela burusien azpian linterna eskuratu berriekin jolasean. Bazegoela tokia, eta gainera, halako ilusio batekin esan zuen, opari bat egiten duenaren pozarekin. Agian, egia esan balio. Eskertuko zagok, baina txisa egiten diatoean, baina ez zion esan nahi izan. Laguna, lokartu bezain pronto altxatuko zen katuen gixara. Etxeaz zeharkatuko zuen argirik piztu gabe. Komunean jarriko zuen pixa oiala eta berriz bueltatuko zen oera. Eta hala egingo zukeen, laguna bere sorterriko kontuekin hasi izan ez balitzaio eta bere amonaren pasadizo nahiko aspergarriekin. Esnatu zenean, maindirea ezen abaritu zuen eta bere ala sartu zuen eskua azpian, kalteak neurtzearren, eta asko urduritu zen maindirea ez ezik lagunaren pijama ere, bustirik zegoela sentitu zuenean. Katastrofea zen, egia esan izan balu. Zer egin daiteke, zer egin ezin denean. Zutitu adi, joan esnebila, ekarrezak eta isurrezak maindireen gainean, beti izango duk hobea istrulpua, gaixotasuna aitortzea baino. Edo nor, izan dezake istripu bat, baina gutxik bustitzen ditek, ohea irea dinarekin. Hik bakarrik, beti mutil alrebes eta futbolari kaskarra. Atearen beste aldetik, etxe esnatu berriaren zaratak ailegatzen zitzaizkion, atean danbadetakoak, sukaldeko ontzien kolpeak, irratia. Eta bere aldamenean, Enekoren eskua ikusten zuen, gora eta behera zebilela bularraren gainean, arnasa sakon eta lasaiaren erakusgarri. Enekoren ohe gaineko apalean munduko bola zegoen, errobot bat. Karioka markako errotagailuak. Enekoren txikitako argazki bat, urre koloreko markoan. Komunionekoa. Esnatu eta ohea ikustean, argazkiko keinu irribarretsua gordeko alzuen. Zarantz argazki dendan egindakoarekin akordatu zen Xabi, oinak lurrean ipini alizateko alkiaren birak eman behar izan zizkiola, eta argazkilariak esan ziola. Ez adik eskatu txiki! Eta alkiak zabu erdoilduen kirrinka bera egiten zuela bere hanken tamainaren egokitzeko bira amaigabe haietan. Eta txiki hitza burutik kendu ezinik geratu zela orduz geroztik. Izaskunen ahotsak aterazidu zarantzen argazki estudiotik. Atearen heldulekua askatu gabe izketan ari da. Tira umeak, gora! Enekok begiak zabaldu dituela ikusi du Xabik eta esperen bat egin du. Etorriko denaren espero etxian. Ongiro egin alduzuen, galdetu zuen izaskunek. Enekok burusiak kendu zuen gainetik. Ohean agondu eta bekozko zinurtuarekin zerbaiten bila hasi zen, zopa egindako maindireetan aztamuka. Zer da hau esan zuen, atzak sudurzuloan parean jarririk. Eguzki bizia zegoen kanpoan, giro ederra kalean eta baita etxean ere. Gotzon, amari deika, egun berri baten promesa. Irrati kasetearen musika, emakume baten ahotsean.
Kanto kontu libertad eta harekin batela biolinak baltz zoragarri baten doinuan. Musikari entzungor, Enekok hankak zabaldu zituen orbanaren ertzak begiratzeko. Txisa egin alduk? Nik, galdetu zion Xabik, galderaren ergelazo hartuta. Eta erantzuna entzun aurretik, bere burua gela zerkatzen ikusi zuen. Kasik iesean, lasterka ziuana, berazela hartu gabe eta, izazkunen besoaren azpitik pasatuz, komunerantz abiatu zen, bizitzako urengo urteak bertan igarotzeko asmo irmoarekin. Zahantzen, argazkia egin zioten egun hartan, etxetik irten baino lehen ileak urarekin ohaztu zituela oroitu zen. Buruaren atzealdean puntan, geratzen zitzaizkion ileek amujarazi egiten zutela. Amazen orain, atearen beste aldetik izketan ari zitzaiona. Ireki, Xabi, eta aita, esaiozu irekitzeko. Doinu ezberdinak ziren. Xabi, ireki, lastana, dileke abra, bestea gaztelaniaz. Burua hanken artean eskutatzen zuen Xabik. Joan zaitez, esan zion azkenik amak. Baina pausoak urrutiratzen zirela entzun arte, ez zuen Xabik atea zabaldu, eta zabaldu ondoren, ahaleginak eta bi egin zituen nigar ez egiteko. Nigar ez egitea erronka zaila zela jakitun, are ezinezkoa, inoiz ez zuelako malkoai behar zen unean eustea lortzen. Hortik aurrera dena erresa izan zen. Amaren magalean barrua hau ustea eta olakorik berriz gertatuko etzela bere buruari promes egitea. Urengoan, plastikoa jarriko dugu oean, esan zuen amak mutilari buruan musu emanez. Aurrekoetan ez bezala, Enekok bere aurpegi zirtolaria erakutsi zuen egun hartan txisaren altzakia erabilita, baina bustitakoa bere oea izanki, ezin zitzaion ezer leporatu. Xabi zezele pipian lakam, esan eta esan ari zen. Ura Xabik oean txisa egiten zuela frantsesez esateko moldea zelakoan eta besteek sinitxin. Bere ahotsak durrundi egiten zuen txingudi pareko etxe ahosen kontra eta bueltan etortzen isekari. Xabi zezele pipian lakam, bere buruen gainetik Ondajabirako bidean igarotzen ziren abioiek bakarrik lortzen zuten mutilaren ahotsa itzaltzea. Baina hantxe ikusten zuen Xabik keinuka eta haua muitzen, hegazkinaren zaratari auge eginez, bere burlarako erabakian tematuta. Amorrazioa aulesiaren baliokide izan ez balitz, gogotik astinduko zukean burua ondarpean sartzeraino. Baina soseguko agertzeko erabakia hartu zuen. Gertakariari lagitasuna kentzea jen eta esaten uzten zion. Gainera, inoiz ez zuen inor jo, etzen horietakoa. Azkenean, gogaitasunak salbatu zuen, ez bereak bainan bai gotzonenak, ura pujustaka asia baitzen, inguru hartan ahiak itxasora botatzea bestelako jolasik ezeguela. Eta bai etzenekok, bazuela bizikleta zahar bat aitaren garajean, zulatuta zegoela, baina aterako zutela behintzat zoko hartatik, eta alaxe abiatu ziren. Horma baten kontra zegoen bizikleta, hankaz gora, aurreko gurpilak kenduta, burdinazko hauntzer doildua, urkilatik tohot, kuadro gojiraino, amarraunak zintzilik. Bizikleta bat alduk, edo erdia, zirikatu zuen gotzonek. Xabi, txantxa ospatzeko tentazioa baztertu zuen. Ez gogo faltagatik, baizik eta berak bizikletarik ez ukarako. Eta bazekien, bizikleta azahugari ikusitakoa zenez, pixka bat garbitu eta konponduz gero, zein erraz dotoretuko zen. Horregatik postu zen gotzonek erramentak ba urte zeuzkaten, galdetu zuenean. Bizikleta bat bere erdoiretatik berpisten ikusteko erakustaldia baino oberik ezagutzen ez zuelako. Hormak pintatu gabe dagoen korridore baten amaieran dago Emilioren biltegi txekia. Enekok misterio handiz atera du giltza patrikatik.
eta atzamara hauan paratu du, giltza daukanik ezkontatzeko sekretua dela adieraztearen. Aitak hemen gordetzen ditu lana besak. Kristalezko puntuak daude aparetan, fruitua gordetzeko egurrezko kasak, frutaz goikoetxa 3, ardua gordetzeko txambila, bota katiuskak, makila batzuk, eta han, noi bat, metalezko kasa bat. Nolako ez ustea, ordea, kasaria utxik dagoela deskubritu dutenean. Erdoilak jandako tresna batzuk, torloiu eta hiltze artean. Ariketak, kirtenik gabeko mailu burua, hurrikak. Kristo! Madalikatu du gotzonek, ea hor behan. Eneko kasa bat baztertzeko makutu da, eta poltsa batean bilduta dagoen zerbaiti heldu. Poltsatik atera du, koipez betetako trapu zahar bat agertu da. Trapuak atzen hasi da barruaren bila, eta azken trapu txatara kandu duenean, antxa agertu da, argi txekiaren argipean dirdi eginez, pistola belt txiki bat. Ni banoa, Xabi. Ni ere bai, nagorek. Hortxe, anabesa, esan du gotzonek urdina eskotik enduta. Ekarri hori, Enekoak. Geldi denakor. Jetxi hori, gotzon. Nagorek iesiari eman da. Belarriak eskuekin estali ditu Xabi. Zertan abil, ez diatilo egingo, babalurea. Utzidak nire hartzen, esan du Enekoak. Erotu egin aiz ala? Benga, nirea duk. Irea, niragoat bintzat. Benga, emadak. Eneko pistola hartu du barre urduri batekin. Nik erartu nahi diat, esatu da Xabi. Txiki haiz. Utzi okitzen bintzat. Hartu nahi badu. Baina ez ezakatua sakatu gero. Xabik eskuan hartu du. Pam! Nahikoa duk, urdiritzen hasi da Eneko. Ekarri hori. Utzi niri, uraia bilburu nagorek. Xabi kolioa sentitu du atvanietan. Gustita dago. Nagorek hartu du onduren, eta kanoiaren hauari so egin dio. Ez ditun hor partxak aurkituko, gotzonek. Ez dauka bararik? Nagorek. Beno, nahikoa, ekarri hori. Benga, norbaitiko dugu, esan du gotzonek. Norriko dugu. Dena barez hasi dira. Orduan aurtu da, Xabi dardara batean dituela hankak. Atzmanietako koipa gatzetan txikatu eta esan du, goazen. Non zegoen hau? Hor, kasa horren atzian. Utzi hor. Goazen. Bai, azkar. Inork ez duan geratu nahi. Atea itxi eta korrika alde egiten dute. Nola konponduko dugu bizikleta orain? Galdetu du Xabik. Tiroka. Enekoren etxean epel zegoen, eta denak zeuden kelaino batian bilduta. Mahaiko puskak jaso gabe, botilak, basoak, katiluak, egin egunkaria, amaren betaurrekoak eta kartetan aritzeko tapiza, naitz eta ez ziren kartetan ari. Bizi algara, esan zuen Emiliok. Non ibilizarete, amak. Badian, harrika, erantzun zuen Xabik. 3 abioi bota ditugu. Buruari sakatuz barre moduko egin zuen aitak. Paper fabrikako tximinia zirudien, eta kantuan hasi zuen zen berehala Emilioren sorbaldari helduta. Dicen que por las noches no más se le iba en puro llorar, dicen que no dormía, no más se le iba en puro tomar. Frantzira alzoazte bizitzera? Ez, iparraldera. Erantzuna ikasia zekaten, harri eta zur geratzen ziren auzoko belarri motzak. Baina non dago iparraldea? Bidasoaren beste aldian. Frantzian beraz. Frantzinez, Euskadin, en Euskadi norte. Eta horrela beti. Arraroa zen, ikastolatik heltzean, etxean inorez aurkitzea. Non zeuden mahai gainean tolesteko eta lisatzeko jarritako arropa multzo haiek. Irratiaren murmurio betikoa, amaren herrietak. Amak ordutegi berria zekan behintzat, eta afalorurako etxean izaten zen. Sekulako lasaitua izan zen ura, baina horrek ez zuen arratsaldeetako leihoan zain geratzeko ohitura ezabatu. Egunero, iluntzen hasi orduko, korapiloa egiten zitzaion sabelean, eta ama ikusteko irrikak leihora bultzatzen zuen. Arratsaldeko ordu luzeak arintzearren, Agustin bizilagunaren etxera juten ziren Xabi eta Nagore, eta zaharraren argazki kutsak arakatzen bilbiltzen ziren. Gotzonek, aldiz, futbol entrenamendua izaten zuen ia egunero, mutil librea zen.
Derrepente azalduko zen Figaro miauka, isatxatente eta Agustinek azalpenak emango zizkion begirunez. Argazkiak begiratzen ari gaitu, Figaro. Etxea biena baitzen, Agustinena bezala Figarorena. Geure etxea, zioen beti. Figaro eta biona. Utzi Figarori bere aulkian jartzen, esango zuen Agustinek, inor sukaldeko lehiopeko aulkian esertzen bazen. Ta kontuz kasurik egiten ez bazenion. Baina gizona laia eta lasaia zen. Katua zen bere mania bakarra, eta bere besaulkian erdi etzanik irakurtzen zituen liburuak. Oso larria behar zuen gertakariak Agustin haser ikusteko. Zer modu zaita, galdetzen zien gaixo batez galdetzen duenaren doinuan. Denek zekiten, irudiz, aitak gaizki egon bar zuela, baina umeek aita ongi ikusten zutenean zientoka lagunen artean pozik. Orduak ematen zituzten Agustinekin, ura liburu artean galtzen zen bitartean, betaurrekoak sudurpuntan, Figaro altzoan hartuta, umeei asko erreparatu gabe. Halako batean iratzarriko zen, aurren sabel gosetia akorduan eta esango zuen. Joan txorizo pixka bat erostea, eta bere larruzko kartera zaharretik txanpon txiki batzuk aterako zituen. Eta umeak morrongil eta kaleko aldira jungo ziren, txanpon txiki haiekin txorizoaren ordez eros zitzaketen gauzak gogoan. Soldaduak, kromoak, boomer txikleak, tximos gozokiak, miniaturazko autoak. Eskerrak aldin ez zegoen jostailurik, apenas eskolarako gauzak, haiek ere tentagarriak, milan ezabatzeko goma berriak, lumaztorroak, koloretako plastidekorrak. Eta ama, gero torriko da. Ama eta gero hitzak kateaturik zeuden biak, betiko lotua. Bainugelan noble itxurakoa zeukan Agustinek, bainera handia, letoizko itxurri dotoreak, ertzetan apaindutako ispilu bat. Ama berandutuz gero, bertan hartuko zuten bainua, leihoaren egian zelatan jarriko zen Figaroren begiradapean. Eta uretan beratzen geratuko ziren ura oztu arte. Baietz minutu bat urpean arnasa hartu gabe. Kirol poltsa urdina sorbaldan, aire nekaturekin etxeratuko zen gotzan. Ama, galdetuko zuen. Baina galdetu eta segituan azalduko zen ama, beti afaltzeko orduan. Nekez ezkutatuko zuten aurrek zoriona, badira disimulatu ezin diren gauzak. Umeak haren inguruan bilduko ziren eguneko kronika egitarrean elkarri zapaldu. Kontatzearen plazeragatik. Eta Agustin bera animatuko zen aurrek ziotena egia osoa zela baieztatzera, ura ere aurren zorion bapatezkoa kutsaturik. Begira ama, etxeko lanak egin ditut. Bai, etxeko lanak egin ditut. Ama, zalantzaren pixutik libratuko zuen zaharrak, menturaz. Ongi portatu zarete? Bai, ongi portatu gara. Ongi portatu dira. Oihartzuna balitz bezala. Baina halako batean, goiz batez, elurra iritsi zen. Mundua, jolastoki handi eta irristakor bat. Maindire zuri handi bat eguneroko bete beharren estalki perfektu gisa. Elurra entzun zuen Xabik, eta une batez hitz txuri hura ametsetan kiribilduta geratu zitzaion. Leihoaren egira igota zegoen nagorezen oihuka ari zena. Egia ote, begi bat zapaldu zuen, eta ezkurren tamainako pinportak ikusi zituen airean nora ezean, eta haiei zerien argi urdin ubela. Bazkalosteko filmetan baitzik ez zuen ikusia elurra ordurarte. Urteroko promesa zapuztua zen, negu euro etortzeko zena, baina sekula ari bat zen ezena. Baina hantxe zegoen, bere gelako leihoaren bestaldean. Salto batean juntzen leihoraino. Hotzak aurpegia moztu izan balio bezala, alase sentituzten burua leihotik irten orduko, baina horrek ez zion asola. Pozez oihuka hasi baitzen. Ikuskizuna baino harrigarriagoa zen, ordea, isiltasun. Gelditasun eternalaren doinu diskretua. Ikuskizuna baino harrigarriagoa zen ordea isiltasuna. Gelditasun eternalaren doinu diskretua. Zukaldean, oinutxik korrika sartu zenean ohartu zen, zer ikusi gutxi zeukala bere zorionak amaren keinu ilunarekin.
Errepide sarea moztuta, zioen irratiak, eta ondoren, azken 50 urteotako elur ekaitzik bortitzena. Gauza onak ziren hoiek ordea, mundua jolastoki handi bat izango zen. Gaur ez da ikastolarik izango, esan zuen amak, kezkati, kafeari trago bat lapurtu aurretik. Hoi zuen bezala zegoen, sukaldeko leiho parean zutik, leihoaren beste aldeari begira. Non zegoen larritasuna? Pesta batera joateko prestatzen ariko balira bezala zihartuten aurrek batera eta bestera. Gorputza estaltzeko puska egokien bila, nahiz eta hartarako arropa egokirik ez eduki. Jertsearen gainean bestea eta bestearen gainean hirugarrena eta horrela amak nahikoa iritsi zion arte. Eskuetan galtzerdiak. Non daude artilezko txanoak? Zein txano? Putza. Amak bazituen bere kezkak ordea. Umeekin zer egin esaterako. Eta Agustinen etxera joan zen telefonoz ahizpari laguntza eskatzearren, ustutako katilua arraskan utzita. Zergatik ez daukagu guk telefonoa ama? Baina ama abiatua zen, eta Xabi haren atzetik. Kuadrozko txabuzina jantzita hartu zituen Agustinek, ura ere mila jantzirekin estalitako panpina irudi. Musuzapia eskuetan, ez irudien ospakizun askorako. Gaur jai, azaldu zion Xabik zarrari, begiekin Figaro bilatu bitartean. Seguruen izebaren etxera joan beharko dugu. Pozik jarriko da, esan zuen Agustinek sukaldetik. Elurraz ari zen irratiaren murmurioaren gainetik ahotsa igota, zartaginetik zigortutako ogizerrak atera baino lehen. Bazekien Xabik hala izango zela, seko posten zen izeba aurrak ikustean, ez baitzuten sarritan bizitatzen aurrek nahi izaten ez zutelako. Bidebieta osoa itxusia iruditzen zitzaien, behin ikusi eta betiko hasteko modukoa. Dozenaka ume eskolarik gabe geratu da gaur, asmatu zuen esatariak, etxe guztietako zumurrumurrua. Gera daitezela nirekin, esan zion Agustinek amari, niretzat ez da enbarazu. Baina ama ezen fio, aurrek menpean erraz hartzen zutelako. Ikastola ondorengo tartean geratzeko bale, baina egun osorako ez da pentsatu ere. Figaro agertu zen egongelan, eta aurki gainera jauzi egin zuen bisitariei erreparatu gabe. Eskua buruan jarri zion zaharrak, sukarra hartzen bezala, eta katuak urrumaka eskertu zuen. Edo zer miru, fideosopa, tortilla, ari zen ama. Zergatik fideosopa? Ez altzen nahikoa gaua izebaren etxean pasatu beharra, gainera fideosopa janarazteko. Balzekien amak, izebak sopari arrautza egozia botatzen ziola bere gorringo lehor eta guzti. Jon aurretik, txokolatea eskaini zion Agustinek mutilari, eta honek pozik gordeko zuen maio txokolate zatia patrikan. Hark, bizpahiru egun iraingo ziola jakitun. Arrautzaren zaporea kentzeko erabiliko zuen. Metro erdira ere ezen ikusten kanpoan. Xabik maluta guztiak hartu nahiko zituzkeen eskuekin. Pena ezela bazter guztietara heltzeko gai. Oinak elurretan galtzen zitzaizkiola sentitu zuen, eta horrek bere plazera areagotu zuen. Lehen izan arren, bai batzekien pozaren iraupenak elur kopuruarekin zerikusi zuzena zeukala. Behera begiratu zuen, belaunetaraino heltzen zitzaion elurra, eta oraindik botatzen ari zuen. Etxetik atera eta berehala hasi zen gerra. Zaila zen eskuen artean erretzen zuen elurrura estutzea, behar bezain gogor uztea, baina egoki estutzen ez bazenuen, airean lehertzen zen. Bioren arategitik igarotzean, han ikusi zuten arakina, pala batez dena inguruko elurra kentzen.
kendutakoa iskina batean pilatzen. Ahotik lurruna zeriola. Beraundik behera zetorren maldan lerekin ari ziren aurrak. Batzuk behera ziztuan, eta beste batzuk gora, lera sokatik helduta. Baina aur gehienak zabor poltsen gainean ari ziren, edo irristatzeko balio zezaken edozeren gainean. Eta hain zuzen, mutil irudimentsu haietako bati erreparatu zion Xabi. Burua izterren artean sartu eta erretilu batean ziztuan zetorrena. Hain azkar, zen maldaren magalean zegoen sakanean egan atera baitzen. Alde batera aurra eta irristailua beste aldera itzulika. Ura Xabiren oinetaraino ailegatu zen arte. Real Sociedad, Campeones 1991-92, irakurri zuen Xabik erretiluan. Batzuk zutik eta besteak makurtuta ageri ziren Realeko jokalarien gainean idatzirik. Egunon Pio, deiadar egin zion amak. Eta umeek eskuarekin agurtu zuten. Zumardian hartu behar zuten Donostiarako autobusa. Hendaiatik Madrilera zioan ene bat errepide nazionalean. Amak ez zuen bere poza ezkutatu, ara ailegatu eta errepidean autoak ara eta ona zebiltzala egiaztatu zuenean. Naiz eta oraindik elurrari zuen eta ez zekiten autobusak ibiliko ote ziren. Hotzagatik minbera zituen eskuetatik galtzerdiak kendu zituen Xabik eta patrikan sartu zituen. Paisaia elurtuaren erdian inoiz baino ugerrago zegoen Oiartzun ibaira begira geratu zen. Putzaren kiratsa zerion, beti bezala, baina ur azalaren gainetik oina agertzen zuen burdinezko esiaren gainean elurra pilatzen ari zen. Eta beste grazia bat zeukan ibaia. Elurraren miraria zen, dena edertzen baizuen, salbu eta paper fabrikak isurtzen zuen kiratsa. Ark ez zeukan erremediorik. Ez izeba eserrarazi entzun, eskatu zien amak aurrei, autobusa ailegatu zenean. Musu bana eman eta gero, zira horiarekin aldendu zen elurretan barna, lanerako bidean. Nola joango ote zen pasei Donibaneraino? Oinez argitu zuen gotzonek. Dena elurtuta zegoen trintxerpeko moilan ere. Hango ontziak, txatarra, benta eta guardia zibilen Landroverrak. Haietako bi kanpoan zeuden, fusilak eskuetan eta kapak jantzita. Eta haien inguruan portuko gantzak beltztutako elur zapaldua. Poliziak tokitik apenas mugitu gabe, oinez ibili zirela salatzen. Hatxa botaz lausotu zuen leihoan agore, bertan bere izena idazteko. Ategorrietan jaitsi ziren, itxura beldurgarriko eta platano zuaitzez inguratutako apaiz eskolaren aldamenean, zeina Xabierren irudiko munduko mustro guztiak biltzen zituen eraikina baitzen. Eta bidebietako etxe horratzak bistan, izebaren etxera joan ziren oinez. Musuka hartu nahi izan zituen. Ekarri hona musutxoiek. Berogailuaren bueltan jarri ziren eta atzetik hurbildu zen izeba, balantzaka, musuak lapurtzearen. Norbaitek izebari esanazioan nonbait aitak burdinbideetan lan egiten zuela eta beraz harentzako txalekoa eguntzen hasia zen. Txaleko urdina, lepoan eta behealdean marra hori bana zeukana. Une hartan izebat umeen aurrean zabalduta zeukan, lausengu eske. Hamaiketakoaren ondoren, izebaren etxe aldameneko parkeko malda txikian, zabor poltsen gainean irriste giterak jolasean ibili ziren. Ikustekoa zen nagore, bufandarekin park bakarrik zeukan eta artilezko txanoarekin estalita, betaurreko lausotuak baizik ageri ez zituela nola zetorren maldan bera irristan. Hormaren kontra joango zela zirudien, baina azken unean libratzen zuen, batek dakinola. Bazirudien ametsak betiko irango zuela, baina bazkalostean, telebista aurrean jarri zirenean, egunaren luzeaz ohartu zen Xabi, eta berriz hasi zen amaren joana sentitzen. Amarekiko mina, etorri aurretik zekie Xabik etorriko zela, urrutitik ikusten zuen, baina ez zuen ari ezkin egiteko modu aurkitzen. Etxi egiten zuen, ze erremedio, handiegia zen olatua. Behar bada, zioen bere artean, etxe hau da. Bai, batzeukan etxeak zerbait iluna. Apaletako portzelanazko figurei erreparatu zien. Zakur bat, neskatila bat otarra eskuetan, Jesus jaioberria,
ama Virginia. Eta haien ondoan, aspaldian etxetik kanpo bizi ziren lehengusuen argazki xuri beltzak. Trokelatutako marko xurien barruan irribarretsu. Eta osabazena, kamioi baten aldamenean zutik, gabardina ez dutore jantzita. Oharkabean eta betiko joandako alaitasuna zerion etxeari. Baina etzen hori bakarrik. Eta orduan, zalantza batek harrapatzen zuen Xabi. Eta zalantza hura argitzeko premia, naiz eta bazekien gotzonek zeharka begiratuko ziola, erdeinu keinuz. Noiz etorriko da ama, gero, izebak. Egon gelako horma zuriez estalita artean preso eta errudun sentitzen zen, eta denbora murru handi baten pare ageri zitzaian. Eta korapilo madarikatu hura. Eskerrak dalaz telesaila amaitu zen, kaleak baretuko zizkion behotzeko minak. Zerua apurtzen ari zen bidebietaren gainean, elurrak irentsiko zuela mundua. Zabor poltsa zabaldu zuen gotzonek, eta salto batean desagertu zen maldan bera, bistatik galdu zuen Xabik. Baina hantxe zegoen maldaren erdian geldi. Elur biguñaren gainean, ez aurrera, ez atzera, hankekin bidea irekitzearen putza eginez. Bidea egin behar da, banoa! Hanketatik helduta eramango zuen anaia zaharrena maldaren akaberaraino, eta haren arrasto hura nahikoa izango zen bigarrengoan abiada lerrean jaisteko. Jolasean ari ziren, eta jolasean ari zirelako pentsatu zuen Nautilus tabernatik irtendako bimutil meharrak ere jokoan ari zirela. Elkarri biraoka eta bultzaka ari ziren arren. Nautilus jonkien etxea zela esaten zuen izebak, eta akakusoz beteta zegoela. Egia izango zen, hango bezero guztiak baitziren izaki mehar matraile zorrotzekoak, gaixo itxurakoak. Eta hantxe zeuden, taberna pareko porlanezko futbol zelaiaren ertz batean, hitzalbi borroka, elurra arrotzen. Elkar jotzen saiatzen ziren, baina zazpi kolpetik bat asmatzen zuten. Gainerakoak haizeari ematen zizkioten. Ura filmetako borrokandi gogor eta batez ere zehatz horietakoa. Non ukabilek matraiezurrak kolpatzen baitzituzten beti. Ez horixe. Gela gaineko dantza kaskar modukoa zen, irristari horrituak. Nahikoa lantzeukaten lapraste egin gabe zutik mantentzen. Batek bestea jo nahi eta elkarri besarkatuta bukatzen zuten ez erortzearren. Izebaren etxe horratzaren azpiko polizia municipalaren egoitzatik agente bat irten zen. Oio egin zuen esku altxatuta. Baina horrek baizik ez zioten begiratu. Mutilak, egin zion berriz. Nahikoa da mutilak. Umei begiratu zien poliziak zeharka, umeen aurrean horren autoritate gutxirekin agertu izanagatik lotxatuta akaso. Kaskotik txapela erantzi zuen, handik elurrak entzeko. Asperen egin zuen. Ojo, jeitsi egingo naiz eta! Baina etzen jeisten, eta mutilak ez ziren geratzen. Haietako bat lurrean zegoen, eta handik bestearen zangoa hartu zuen. Eta orain biak zeuden lurrean. Eta polizia mekauen dioska. Orduan, bi mutiletako bat korrik hasi zen kras-kras elurra zapalduz iesi. Lehen aldia zen Xabik Nautilusko bezero mitikoetako bat gertutik ikusten zuena, eta haren begiak, bereziki haren begiak ikustea egin zitzaion harrigarria, erakusten zuten izuarengatik. Hain omen ziren basak eta gaiztoak, ze pentsaezina zen beldurra sentiz ezaketenik. Baina hantxe zegoen mutila elurretan korrika. Hain zuzen, une hartan bi autoren artetik pasatzen, bietako baten kapota oreka ez batzearen erabiliz. Kalizkina batean desagertu zen, kamellos fuera zioen pintada handi baten arretik. Ikastolako bidea betiko itxita geratu izan balitz bezala, mendea eman zuen Izeba Miruren etxean. Hango barazki useineko egongela geldo hartan telebistari so. Telefonoak jotzen zuen bakoitzean, lehia batean jekitzen ziren aurrak, urkoak baino lehen ama entzuteko irrikaz. Gauero deitzen zuen, lasai egoteko ezin zuela lanetik gutxi egin, laster atertuko zuen. Noiz etorriko zara? Hartzak jatetxe inguruetara joango ziren noiz edo noiz, hango autoen barru larruzkoak ikuskatzearen. Jatetxearen tximiniari kea zerion, eta handik edo agian beste zerrikituren batetik jaki goxoen urrina ailegatzen zitzaien. Jendea abere larruekin estalita ibiltzen zen sartu irtenean.
Nortzuk ote ziren? Jatetxean, autoak aparkatzen zituen gizon grusoia atzetik izaten zuten beti mehatxuka, eta aurrek lasterka ihes egiten zuten, eskuetako galtzerdi parea erakutsiz. Handik, etxera. Bazkaldu, bazkalostean daraz Teresaia ikusi, eta berriz kalera kaleak zer ekarriko. Izebak txalekoa amaitu zuen, aitak ura jantziko zuela sinetsita, baina aitak ez zuen halakorik jantziko, ongi zekiten aurrek. Txakur txikirik gabe ibitzen ziren beti anai arrebak, baina inoiz izeba limurtuta sos batzuk lortuko zituzten kromo batzuk, goxokiak eta elurra irudikatzen zuen esprai bat erosteko. Espraiarena gotzonen ideia izan zen, eta peskaderia kaleko horma handi batera ailegatu arte gorde zuen misterioa. Zertarako behar zuen hauts zuri faltso hura kaleak benetako elurraz estalirik bat zeuden? Hormaren aurrean zutitu eta letra larriz idatzi zuen Gora Euskal, eta harro itzuli zen bestengana. Hori antzaldena, horretarako sakrifikatu hartzituzten goxokiak, txatxukeria hura idazteko, gauza serioa da berria. Izebarenera itzuli zirenean, antzegoen ama. Isabel izeneko emakume beltzaran bat zegoen Izebaren etxepean zain. Andrearen Citroen Pailas autua ikusi zuenean ia arnasari gabe geratu zen Xabi. Zakarra izan gabe, serioa zirudien Isabelek, zeremonietan galtzen ez den horietakoa. Apur bat kikilduta sentituzte Xabi, autoan sartu eta haren doinua frantzesa entzun zuenean. Irribarrerik ezaborrak agurtzeko. Osta murmurio bat, kaixo txikiz, gaztelaniaz. Auto martxan ipintzen zuenean. Emakumearekiko esker honeko zegoen Xabi, gerratik erraskatatutako soldadu zaurituaren pareko. Bidebietako etxe horratzako urruntzen ikusi zituenean, lo egiteko berrika sartu zitzaion. Amez gaiztoaren amaiera. Erredako fabrika eta keak belztutako etxeen artetik zituan zikoazen. Bide bazterrean, azken elur arrastoak urtzen ari ziren bitartean. Burutazioak eta ahotsak eta irratik aseteko kantuak loarekin nahasi zitzaizkin. Amari zo egin zion, arekiko sentitutako gabezia beste norbaitekikoa izan balitz bezala. Antxe zegoen ama, bere betiko ama, alboan zegoenean horren familiarra egiten zitzaiona, baina alboan ez zegoenean beti desagertuko zen beldurra eragiten zigana. Bere buruari promes egin zion zuela inoiz gehiago sufrituko. Ez zeukala zentzunik. Ziur zegoen horretaz, amarekiko mina ez zen berriz agertuko unerik ezustekoenean bizkarroien goze asesinaz eraso egitera. Aita semeak tabernan dauden kantaizi arduten irratin. Arrebaren bosa entzuten zuen, denborari buruzko haren kezka beti erekoak. 43 segundu azaiako semafodoan geldi. Eta gotzonen arrazoiketak, Nautiluzko borrokalarien ingurukoak, bi hartz zurien itxura zeukatela mutilek, elurra baizik betzela ikusten nahien borrokaldian. Xabi garrilo zijuan, Etxeberria, lakiriari gau hartako pasadizoa saldu esaldi perfektua enbila. Ik ezagutzen du, Citroen Pailas, autodeportiboa. Ez du rally kartetan agertzen, dotode egia du horretadako. Zabaldutako lehiotik oso sartu zelako jakin zuen Xabik mugan zeudela. Itzabel, ez dela amarekin ari, polizia joanarekin baizik, honi esalpenak ematen. Baietz, laguna zirela eta etxera zikoazela. Zetz, atzean ez daukatela deklaratzeko din bat ere, arropak eta jantzia bakarrik. Eta poliziaren ahotsa, aletegia irekitzeko agindua ematen. Eta autoa den motoraren etena eta isiltasuna. Eta lehortzetik poliziaren txarna ikusi ondoren berriz loa. Sorbaldan atximure ginez estantu zuen gotzonek. Bengai, ailegatu baituk. Basarre txiki bat, hormigoiz, erekitako etxe multzo zatarro baten aldamenean. Egurezko baten behar bat, saia, ostatua, letra horrez eta horrez zioen argi panelaren azpian. Panelagatik ez balitzik iduri luke ikulu baten sartzera zijoazela.
Barruan, mahaiez eta jendez betetako taberna zabala agertu zitzaien, kelaino batean bildua. Ikusi zuen Xabik eta harekin barreka ziarduten beste 3 lagun, denak ia negar malkotan. Eta puntan beste gizon batzuk, kartetan, argi txiki baten azpian. Eta beste gizon batzuk haien inguruan, karten lehiari so. Lehiakietako bat aitatzela konturatu zen berehala Xabi. Ezin zuen beste inor izan buru soildu trabeska orraztutako xerloz apainduarekin. Kartak paparrean ezkutatzeko maneran ere atzematen zen aita zela, oso zuhurra baitzen horretan. Kartetan aritzea denbora pasatzea baino askoz gehiago zen bere hiztegian. Zer modu zelurra, galdetu zion semeari kartak ordenatua hala. Semea alda, esan zuen hile hobin eta musu gorriak zezkan lehiakidetako batek. Bai, eta beste haiek ere bai. Beste lehiakideak mahaiaren bueltan zeuden kuskuserekin hizketan ari ziren. Ez zioten Xabiri arretari jarri. Azerrano jaitxura daukan, esan zuen gizonak, eta berez gorria zuen aurpegia areago gorritu zitzaion. Ik ez dakik ongi, esan zuen aitak, eta eskuarekin ipurdian jo zuen Xabi, eta kolpea profitatu zuen titin bat bultzatzeko, keinu sotila hura ere handik usatzeko. Diosolak egin zituzten amaitu zen elkarrezketa, alde. Josemari hitz egin, esan zuen gazte itxurako batek. Paso, hasi zuen aita. Paso, bigarrenak. Enbido, 3. Baina Xabik ez zuen 4. esandako entzun. Bai ordea, anaiaren ahotsa, bere alamenean oiuka. Pinkio! Atzeko hanketan zutik jarrita zegoen zakur batekin jolasean ikusi zuen Gonzon. Eskuetako bat zakurraren buru gainean zeukan, eta bestearekin agurtu zuen aita. Ez zegoen gehiagorako premiarik, aita kartetan ari bazen behintzat. Horregatik, ari zen Gonzon zakurrarekin hizketan, zakurrak ulertuko balio bezala, orain makila bat ahoan sartu eta zakurrak ari aginka egin ziezaion tentatzen. Besteek, gauza seriogiak zeuzkatelako. Heldu honi, makila zakurraren muturraren irismenetik altuago jarriz. Eta amak haren atzetik. Nahi alduzu granarina? Aitaren mahaian enbidoka ari ziren, ez ziren handik ordu batzuetan mugituko. Zer egin zezakeen? Ez zion granarina baki ezetzik esango. Une horretan, horretara itzuli eta betiko bere bizitza galdua berreskuratzeko antxia sentitzen bazuen ere. Behar bada, etzen bizitza desio zuena, etzen bere etxea edo bere lagunak edota zerbait zehatza eta ukigarria, bizitzaren baretasunarina baizik. Gauzak, betitik hala izan zirela eta betiko irango zutela, sentimendu ikararik gabeko ura. Horren guztiaren ordez granadina erango zuen. Kartajokoak iraun bitartean, berriketan aritu zen ama beste mahai batean, batzuetan ahopeka eta beste batzuetan buiaka, Xabirentzat ez ezagunak ziren emakume batzuekin eta Isaberekin. Elkarren artean, loturarik ez zeukaten elkarrizketa txatalak harrapatzen zituen noiz edo noiz, eta zertxo behin egabetuta sentitu zen ez zirelako berari buruzari. Kanpoko norbaitekin ari zen bakoitzean amak egin nahi zuen gisan, bisijos gora eta behera. Xabiri hogaikarria iruditzen zitzaion ohitura, baina kurioski gaur faltan hartzen zuena. Zer egingo du? Galdetu zuen Nagorek, kuzinaren kremaierari eragitari nintxikabe. Eta haiek ere, kartetan aritzea adostu zuten. Horretarako, tokia zirudien tabernak. Sabin arituta zegoen, anai arrebiko koalizo geratu zen. Minatirazko txerroleta mai gainean iristatzen zuela. Olen juntura baliatuz kaleak irudikatzeko. Autoa marraren aldamenean aparkatuz. Nahi zuten esango zuten, baina hura benetako autoa bat zen. Zer horretu zen? Nora joango ziren logitera? Izango duzuen amak berentzako toalla zaharrik Isabelaren autorik ateretako poltsa marroi hartan? Sabik, amaren magalean entzan zuen burua. Ahotza, bosgarrailu batetik badetorkio bezala entzuten zuen. Ahots, urratu zamarura. Tarteka, algararen bat egiten zuen, estut batzuk ondoren. Gizartaratzeko liturgiaren erantzun fisiologikoa. Amaren zoriona sentitu zezakeen bere bularraren mintzairaren bidez. Aspertuta altzaude? Bai, laster joango gara,
laster noiz. Ileak orraztuko zizkion eskuarekin, eta zigarro bat piztuko zuen berehala. Kea egintzi ondoren, nina atera zuen pikin bat, bota behar zuen keari bidea irikitzeko. Ke zutabe fin bat. Irri estanda txikiak ailegatzen dira, solaz mostuak, baso bat zoruaren kontra, zakurraren zauntak. Eta inoak espero ez duenean, txominak hartu da. Lehenko eguneko gizon sendo bizartuena. Oiukan hartu dute emakumeek. Maila du eta amaren padean dagoen emakume ide horiaren aldamenean, makurtu da plastikozko poltsa bat zuri batekin. Eta han, barrukoa erakutsi dio, diskretuki. Emakumeak beste hori txiki bat bota du eskerrak emateko. Gainerakoak, poltsan dagoenaren gatik galdezkasi dira. Eta txominek, bisugoa omen den arrain handi bat atera du itxasetik oratuta. Bi bakota dituzte emakumeek, miretxita. Eta zer, beti amaren magalean, zakatu dio Salvi. Nahi alduk nire kamioia ikusi? Txominek emakumei begira kitzkatu die. Jantzi berokia, agindu dio amakuntirari. Txominen atzetik irten da lastarka. Espinera jo, dute errepidetik. Metro gutxi batzuk egin ditut Txominek atzera bilatu aurretik. Ikusten alduk? Bazterrean lagata daude autoak, baina kamioik ez. Ez alduk nire kamioia ikusten, hortze zako. Eskua, garandoan jarri dio Txominek eta motor laranja txiki bat dagoen tokiraino eraman du. Motora, harrituta Sabi. Ibili nahi alduk? Malgukik egin lotutako kasa azken duk Txominek antzeko zerrikutik, umeari tokia ustearen. Erregaiaren giltzari eragin dio eta motorra eusteko hankak endu ondoren korrika eraman du, motorra eskulka hasi biden arte. Kasko txuri urrez betea eman dio jantzteko. Nekez abetu da motor naranja sortalderantz. Azuzeko babes ofizialeko etxeak dauden tokirantz. Biogune hartu dut ezkerrera, bestea eskuinera eta halako batean, kale luze bat, azeleragailu ezakatzeko aproposan nonbait, abiadura zezik, hori mortala baitago. Beldurtuta, ez. Fabrika artean sartu dira. Motorraren argiek baino argitzen ez dute kale zulo batean, eta berriz azeleragailuari sakatu dio Txominek. Zer litzake bizitza kontatzekoak diren gauzengatik ez balitz. Horrexegatik merezi zuen ezurretaraino sartzen zitzaion hotza sufritzea. Besterik ez bazen tabernara itzuli eta anai arrebei kontatzeko motor baten gainean ibili zela inoizko egunik hotzenean. Gero etxe batzuen artean sartu ziren eta Txominek atz erakusle atera zuen, zuhaitz baten alboan zeuden eta motorraren zaratarekin burua itzuli zuten mutil batzuk erakustearren. Auzoko mutilak dituk, esan zuen, motorrak lapurtu eta puskatan uzten ditizke. Zertarako? Haiekin beste motor batzuk osatu eta sartzeko. Xabi isilizioan, bere auzoko mangaperro sakorduan. Bizikletak ebatxi eta margotu ondoren berri saltzen saiatzen zen. Ugartetarrei abeluz zaharra lapurtu zien eta hantxe agertu zen gero auzoan bizikleta eskuan hartuta. Ugarte, esan zion Gotzoni. Bizikleta berri hau 10 eurotan utziko diat. Nik ez diat erabiliko. Anaiaren narridura, bizikleta berea zela deskubritu eta lapurrari ezer esateko adorerik ez zeukalako. Nirearen antzarik. Bizikleta guztiak dituzten mangaperros kuadrillak. Zenbat gauza jakiteko. Aurrik itzuli zirenean, baina horrek ez zuen egabetzen. Motorrean ibiliz bahaiz, ez dakik zer den hotza, esango zuen. Baten bat parean tokatu gero, eta han joan zen korrika anai arreben gana, esaldia aztuko zitzaion beldur. Euskadi, gudaria, polizia, errefuxiatua, erbestea, helduen mundua egunez egun osatu beharreko mapa desertua zen. Eta puntu batetik bestera joateko hitz gakoak ageri zitzaizkien Xabi. Baina ez ziren bere mapa propio. Ezpada bere mapa propio hura osatzeko eragozpenak eta mehatxuak. Judien aberriz eritzon horren aldeko konspirazioan mugitzen zela mundua. Eta konspirazio hura zela zerbait infinitua, larria eta era berean hunkigarria. Jendea ernegatzen eta aldi berean posten zuena. Eta proiektu misteriotsu horren nolabaiteko parte izateak harrotasun izpi bat sortzen zion barruan, zerbaiten parte izateak. Baina izpi bat besterik etzen. Eta agertu orduko eguneroko kezka txikiagoen 10 unean desagertzen zen.
Kezka txiki eta askotan gaindiezinak. Kezka handiak baino askoz ere komplikatuagoak, eta beti mingarriagoak. Aberriak ez baitzuen nintzen, bai ordea bere armairu beti hutsak. Bizitzaren haizeak zekarren beste gauza bat kantuak ziren. Musika triste batek burutazio tristeak ekarriko zizkiola, eta alderantziz musikalaiak pentsamendu alaia. Arazoa zen musika batek sentimenduan gaiztotzen zizkionean, eta nun sartu, zer egin, nola joan, norekin hitz egin, nori esan, non negarregin ez ekienean. Zerbaitek esaten baitzion bazuela tristeziak zerbait lotxagarritik. Badira berez dakizkigun gauza. Adibidez, Txominen etxera joatea ona izango zala. Hala esan baitzion amak bere magalera berriz joan zenean. Emilioren etxea utzi eta Txominenera joango zirela. Pozik zaude, antzeman zion amak Txominen gustuko zuela. Nola ez zuen izango? Zer dago motor bat baino sofistikatu horik? Gero noski, deskubritu beharko zuen gauza bat zela Txominen etxea egiminenean eta bestea oso ezberdinea Txominen etxea bera eta Txominen alaba, biak berari gaira. Hemen da etorri berria, eta denak Xabiren jantzia izo, eta amaren erabetasuna. Ez dugu enbarazu egin nahi, eta Txominen emazte maiteren hitz lasaigarri gururia. Enbarazu, arren Mari Carmen, zuen etxean zaudete. Ikara batean zegoen Xabi, lo egitea, pinezketako batekin egokituko zitzaiolako izututa. Xabi, zelele pipi en la cam. Berdin zitzaion enbarazu egitea, hotza edo gozea pasatzea, baina otoin, ez ezatela nizkekin lo egitea behar du. Amak semearen larritasuna asmatu zuen. Ez dakit nun sartuko garen, baloa motokia, maite. Gure oean ez, nesketako batek. Ez hasi horrekin favorez. Erreza zirudien, ugartetarrak etorri aurreko etxe hartako elkarrizketak imaginatzea. Nire etxea, nire oea, nire pijama, nire bizikleta. Xabik bazekien zer zen bere gauzen defentsa. Bera baino zuhurragorik, eta eskua emango zukeen alderantzizko egoeran izateagatik. Gonbidatuei haien deserotasunari erreparatuz akaso hitz lasaigarreren bat, nire autoak erakutsiko dizkizuean. Zeren eta nor bere etxean nahi duena egiten baitu amaren ikurrikoa ongi merezia jaso arte, baina besteen etxean sardeskak ere beldurre sartzen dira. Berehala ohartu zan Xabi bi hizketako batek ez zuela hitz egiten. Keinuka eta espantuka jarduten zuela, estarretik zarata modukoak eginez, eta beldur zen bere harridura ezotezen kanpotik igarriko. Begiratua hiltzatuta geratzen baizitzaion neskatiaren hauen horietan. Orduan, beste neskak egoera deserosoa desegin nahi izan zuen, eta zabaini zintzili zegoen soka bati tiratuz, ganbarara inotzeko behar zuten eskilera jaitzi zuen. 5 minutu barru afaltzera, baina ja egina zegoen, aurrak ganbaran zeuden. Hango minuturezko futbol joko hau estariari begira, elkarri neurria hartzen. Xabik jokalariak lotzen zituen, bordinazko hodiaren amaierako gertenari heldu zion eta jokalariak minutu zituen. Besteek maleta baten moduan zabaltzen zen disko jogailuari arreta jartzen zioten bitartean. Alferrik izango zen partea bat proposatzea. Txominen alabetako bat disko bat hartzen ari baitzen. Xeri balala, una fruta usara, ye, atera zan boskari joan. Eta espantuta zialduen neskak txalo duzuen, arritmoari kaso egin gabe. Orduan Xabik begirada futbol jokora iturri zuen, iluratuta eta burbuzatuta zegoen. Bere bizitzen gertutik ikusten zuen lehen neska mongoliko. Eta neskarekiko errefusa eta jakimina biak nazi zitzaizkion. Gotzon isilik egon zen, diskoen artean arakatzen. M, A eta O letrak errepikatzen zituen ainarak. Dena zen A edo O edo M, zoriontzua ematen zuen. Dena ospatzen zuen oihu eginez, eta bi nesketan bakarra zen soinekoz jasten zena, apain. Nola nahi ere, neskat mozorratuta zirudien. Ilea garzon erara moztuta baizera man.
norbaite jantzi femeninoegiak jantzi izan balizkio bezala. Diskoa aldatu zuen Maiderrek, eta Ainarak sorionekoa eta haserretua ote zen bereizten zailan zirudien garrasia egiten zuen. Ugartetarrak begira geratu zitzaizkion, kasik nahi gabe, izuak eta lilurak erakarrita, baina aizpak oioekiko naturaltasuna erakusten segitzen zuen. Biliz irakurri zuen Gotzonek disko berriaren karpetaren azalean. Gogoa izan zuen, 3 gizonezkoen kantatzeko manerak emakumezkoak zirudiena esateko, baina ursak honetan sartzeko arriskuak ohartu zen. Txorakeri bat esaterako alegia, eta mutu segitu zuen. Ainararen oioak entzuten zituzten. Kantuan ari ote zen? Zer ziren bestela oio eta errintzi haiek? Futbolinean jokatzeko pilotarik baote zegoen galdetu zuen Xabik. Zer esan eta nora begiratu ezekielako eta une horretan bertan Ainara hau ertzetik zerion lerdea sikatu zuen maurarekin. Zer da zure aizpak? Galdetu zuen Gotzonek. Ainara? Ez daukat zer, horrelakoa da, esan zuen Maiderrek. Txomin maiburuan zegoen, besaurreak, maila gainean tente. Ainara ikusi eta eskuarekin aulkian jota deitu zuen bere aldera, eta musuko agurtu zuen. Musuak aurpegian, musuak buruan, eta maitasun hitzak. Zer merezimendu egin ote zuen neskak halako mainak jasotzeko? Sartezka patata tortillaren mamian barneratu orduko, alabarekin lehiatzera beretzat uskeria izango zela iritsita. Txominen aurrean zerbait esateko gogoa piztu zitzaion Xabiri. Hitz potoloak, txantxak eta balentriak ziren helduen arreta bereganatzeko Xabiren errepertorio bakarra. Baina bazekien gurasoak atezuan izango zituela, eta kontu zibili beharra zegoen. Ez ote zan kontua herrietaren baterako amaituko. Aitak izan zen Kalakan hasi zena. Keske bubule mamazel, frantses ikasle hasi berriaren ikuskizuna. Zaila zen aita gogo zegoenean ura gaititzea. Baina denek nahi zuten denen berri izan, eta Xabik lehester izango zuen Txomin galdezka. Zer modu zau eta zer modu bestea. Eta orduan, Xabik bere nortasun zaharra ahaztu eta berria eraikitzeari ekingo zion. Nola ez zitzaion futbola gustatuko? Ehunka gol sartukoa zen ikastolan? Gizon baten mirespenak ongi balio ditu gezur bat edo bi. Eta hantxe ari zen bere iragana lurpean sartzen. Tortilla gehiago inor nahi ote zuen galdera entzun zuenean. Eskua altzatu zuen, baita mailan zeuden ume guztiek ere. Aitak protesta egin zuen arren, Maitek 5 zatitan banatu zuen geratzen zena. Xabik sekulako ahalegina egin behar izan zuen, begira sentitzen zituen, aitaren begiei jaramunez egiteko. Baina bazekien begiradak zer esan nahi zuen, eta ez zuen beregiratu nahi. Nahiago zuen tortilla jan. Tortilla honek esan zuen Txominek, munduko txoko guztiak ezagutzen ditu. Ez hasi horrekin, mesedez. Mairek gogoratu ziren, baina kanpotarrak begira zituen Txominek. Eta bazekien, azalpena osatu behar zuela. Nere lehengusuak turmaleten gora 5. iritsi zen egunean, halako xapan zuen, Maitek egina. Ez naiz txantzetan ari, glukosa eta halako ziginkeriak ematen zizkioten, baina ak nahiago zuen tortilla. Eta karreterako joaten zirenean beti hartzen zuen bat. Arro zegoen lehengusuaz, elkarrekin azitakoak omentziren, dene basarri batean, astigarragan. Esne banaketan ibiltzen zen baserritik kalera bizikletaz. Alaxi zaildu zen, lanean. Gaztetan, bere taldearekin lehen entrenamendua egitera, bizikleta zaharrarekin eta esnea banatzeko orgarekin agertu zen, ura atzean lotuta. Denak iseka egiten hasi zitzaizkion. Baina lehen malda ailegatu orduko bukatu zitzaizkien kaikukeriak. Lehen gusuak gurdi eta guzti denak atzean utzi zituenean. Ura zen azapotroa. Gora ailegatu zirenean, lehen gusua orban eserita aurkitu zuten. Sagal bajaten.
Ordutik aurrera denek errespetua izan zioten, eta letxero esango zioten. Gero, profesionalakin hasi zen eta honen artean ibili zen, zuen aitak badaki. Ez atzen Fagor taldeko ibili? Okainarekin? Agia duk, bai, erhoritako tur hartan laguntzen zuen, akordatzen hau. Okaina hauren fascista zuen, baina kristoren korredorean. Zutitu eta amairuko tiradaretik argazki bat hartu zuen Txominek. Hemen zagok, argazki txuribiltzean okaina ageri zen, zangoako odoletan, burumakur bizikleta gainean, bere buruari gutxi ezinik, eta harren aldamenean Fagor taldeko karreristak eskuaz eroritakoaren eserlekoa heldu eta bultzaka, eta haien artean letxero famotua. Okaina maldan gora laguntzen ibilitako karreristaren lehengusua ezagutu izanak, arrotasunez bete zuen Xabi. Maitek hartu zuen txanda. Jasotzeko hasitako Maiaren platerak eskuetan. Zure lehengusu hori jatorra balitz zutaz akoratuko litzateke. Txominek ez zuen erantzun. Horren ordez begiek igurtzi zituen. Maiderrek azaldu zuen zailtasunaren zergatia. Beti berdin amaitzen dute lehengusuaz hitz egiten dutenean. Ez delako sekulan bizitan etortzen. Gure osaba ere ez da sekulan etortzen. Sakatu zuen Nagore. Nahikoa da Nagore. Serio jarri zen aita derrepente. Iez alintzen futbolean ondo moldatzen, gai aldatu zuen Txominek, aitari begira. Futbolean moldatu izan manitz, aberatsa izango ninduke bain. Eta ziur asko, ez ginduzkekoan, tortilla mundiala afaltzen hemen egongo. Eta dena barrez lehertu ziren, Xalbo eta Xabi, zein egia da gauen nola moldatuko ote ziren kezkatzen hasia baitzen. Xabi seselen pipien lakam, neska ederra zen Maider. Ura konkistatzeko modu petrala izango zen pixaularekin agertzea. Nahikoa ziokeen amari galdetu, gauzaien buruz dena baitzekien amar. Baina gaia ateratzean, biztia esnatzearen antzeko iruditu zitzaion. Sinetsita zegoen, gaia ateratzen ez bazuen, inoiz oheratu gabe geratuko zirela Txominek eta aitaren kirol historiak entzuten. Ez hartzen ba bizitza ederra ohera joan behar izan gabe. Maia jasotzeko tenorea ordea, ohera joateko tenorea zen. Ohera! Entzun zuen, baina segituan, hitza bere buruaren zokoren batera bota zuen adika. Eta Txomini begira segitu zuen. Eskerrak ama atzarekin ganbara isolatua erakutsi ziren. Ezagutu berri zituen neska kuskuxeroen begiradatik salbu egin zuen. Eskailera behera ekartzeko sabaiatik zintzilik zegoen sorgari tiraka ari zitzaion Maite, eta esan zuen. Egin ezazu etxiza orain, gero iluntea jaistea zaila izango data. Xabi sentitu zuen bizkarrean errarak hasten zitzaizkiola, eta salto batean igozen lanparara. Intimitate oparitu berria ospatzeko irrikatzen. Gotzon arduratu zen anaiaren erralak nosteaz, burua trampoletik agertu orduko. Xabi, jarri ezak hor zerbait. Ez iezadak zera gainean egin, denitzen duk? Denitu zuen bai. Anaiak berak ez laidotzeko hor eta zera hitzak erabiliaren. Bizitza berrian dena aurkikuntzen zanik, dena joan eta etorri. Xabi bere buruaz ahastu eginda zertxo bai. Naiz eta oraindik segitzen duen komuniko konketa gainera igo, eta bere buruari begira, ispiluak itzuliko dion irudiaren baitan edertasuna eta sendotasuna ikusteko ilusioaz. Besoak angelu zuzena osatuz jarri eta indar egiten duenean, pozik geratzen da ikusten duenarekin. Besoetako kia ederki zizelkatuekin, eta harrituta dago inork ez diola inoiz zer esaten. Ik dauzka giarrak guarte, bezarrako esaldiak zoriontsu sentiaraziko zukete. Eta Emiliorena gertatu denean, hain zuzen, amaren ahotsak konketa gainean harrapatu du, eta ateak iskeraz itxi, bere gorputzaren ikuskizun ederrean. Amak ez dauka gauzak esateko protokolo berezitik. Ez ditu umeak Maiaren buelta jarriko. Listua irentzi ondoren, kontatu beharrekoa patxadaz eta poliki kontatzeko. Horren ordez, batera eta bestera,
Korrika doala esango ditu gauza. Historioa amaieratik hasita. Txatal horiekin bere buruan dagoen historioa denak ongi lortuko duten uste osoarekin. Bonba hitzak ez dauka aparteko esanaitik Xabirentzat. Ez du uste filmetatik aparte bonbarik izan daitekenik, edo inon badaude benetan inori min egiteko izan litezkenik. Bonben estandarekin egan ateratzen da jendea filmetan, sugarra sekuratua eta eskandalu batean, baina apenas gertatzen da ezer gehiago. Eta Emilioren kasuan ere antzera, autoa suntsitu diote, bonbak behar baino lehenago estandarin du. Baina une egokian estandarin izan balu, galdetu dugotzen. Amak eskuekin estari gauzeina eta ara xegon da. Liburu bat gertuegitik irakurtzen ariko balitz ezara. Eskuak, aurtegitik atzerak edu dituenean, guztita arre ditu begire. Jantzi denok, esan du, eta treneko. Asteburu bezala Hendaiara doaz, baina ama guztiz hunkituta dago gaur. Xabi aldiz, harro sentitzen da Auskalamondik agertu den kirol poltsa berriarekin. Beno, ez da berria, baina ala ematen du, eta gainera bere lehen kiroletako poltsa da. Eta bere arropa amaren poltsa handian, anai arreben arroparekin nahas-masean eramateaz libratuko duena. Gizontzeko zer zailan aurrepaus handia. Poltsa betetzeko gauzen bila aritu da etxean, eta azkenean, bere auto txikiekin bete du. Poliziak ura zabaltzeko agintzen badio gustura erakutsiko dizkio, dagoeneko baditu eta bidozena. Hendaiarako topoan handaren totori buruz jardungo dute, bagoira sartzeko atearen parean goitik bera dagoen burdinazko barran jolastu bidartean, baina amaren belarretatik urrun, ark esan baitie ez izatela horretaz itzerin. Gotzonek badakin nortzuk izan diren. Galekoak, polizia eta mertzenarioz osatutako taldea. Xabik buruan atxiki du galitza, baina berehala Emilioren autorekiko kezka sortu zaio. Zer egingo dute orain autore gabe? Bezalako babalore bat bakarrik, herrieta egingo dio anaiak. Hasiko litzateke autoa zapuratzen. Hortik aurrera arreta galdu du Xabik. Beraiek dauden tokitik gertu dagoen neska bati erreparatu dio. Dena du polita. Ileak, Espainiak, begiak, lepoa, jertxeak, oinetakoak. Begira geratu zaio, eta begira da itzuli dio neska. Barratik gore egotzeko alegina egin du Xabik, eta mertzenario ez diarduen anaiak pikin bat baztertu egin behar izan du. Sabaia atzmamiekin ukitu du, eta Sabaiaren alde batetik bestera doan barrari eutxi dio, hain zintzilikatzeko asmoz. Neskaren begirada senti dezake, naiz eta ez dakien getzita edo nolari zaion begira. Ezpaituaren bana begiratu nahi, neskak ez dezan pentsatuaren zetari denik. Azkenean bai, hausartu da begiratzen. Gotzonek aita ez dute hilko esan duen honean, eta orduan onartua legiotik kanpora begira dela neska. Hangoian angerik gabilela alegia, ikusleri gabeko erakustaldian. Beti ilargian, esan dio Gotzonek. Eta amaren ahotsa entzun dute, doazela esatzea. Zer du atxarra ilargian egoteak? Emilioren etxera biagatzean, autoa behar zuen tokian zulo beltzardia dagoela ikusi dute, eta inguruak ere belztuta daudela. Etxordea bereziki, 3. solairura arte kaltetuta. Erre usaina eta gasolineraren hasten dira, behinola itxaskorena nagusitzen zen inguru horretan. Emilio, bizkarrean kolpetxoak eman dizkio amari honek estu bazarkatu duenean, eta denok serio geratu dira hone batez. Idazkunek besoa gurutzatzen ditu, parean daukan zuloan begiak piltzatuta, baina Xabik nabari dio ez dela zulora begiratzen ari, ez badaur uneko toki batean. Xabik ez dake bere gurasoak horren nahigabetuta ikusi dituen noizbait. Munduak haiekin kontatu du gauza ororen ordena ezartzeko eta aldatzeko. Zertara dator orduan halako harridura? Zer da bere mundu horretatik ulertzen ez dutena? Asfaltora geruza lodia ageri da, eta asfaltopeko harriak eta ondarra, lurra den pastela handian norbaitek antzama erraldoia sartu izan balu bezala, zati bat jateko. Horbean zegoen lodia gurtu dute, esan du Emilio, uradari zulo baten oinean sartuta. Aita Emilioren parean jarri da zerbait esateko. Denei bizkarra emanez, eta Xabik Emilioren burua ikusten du baietz egiten. Baina ez du aitak esaten duena entzuten. Hain zuzen ere, horretako baita ahopeka.
Eta OPK ari delako hasi dira bi emakumeak eren beheren galdetik hizketan. Isilpean hauek ere, eta bagunia aprobetsatu du Enekok burua. Aitak erakutsitako odian sartu eta barrura begiratzeko. Atera adi hortik, agindu dio Emiliok. Hor ezagok begiratzeko ezer. Laprast eginez atera da zulo handitik. Galtzetan garbitu ditu eskuak. Denek zuloaren inguruan segitu dute, baina han gertatutakoaz zuzenean inork hitz egiten ez duenez aurrek ez dute galdetzen. Aitaren aurpegiaren espresioa nahikoa da Xabirentzat, badaki hobe duela ezer ez galdetzea. Esperantza dauka Emiliok zerbait esango duela. Aitarekin alderatuta aurrekin hitz egin zalegoa baita, baina Emiliok aski du malkoei eusten. Mirariz nago bizirik, esan du. Xabiren pentsamendua irakurri izan balu bezala. Gurasoek handi alde egiteko une aproposa iritzi diote, eta aurrak hantxe, utzi eta gorantz abiatu dira. Eguerdiko eguzkitik iesi adrilu batzuen gainean eseri dira aurrak, beriztean. Oinak zintzilik, etxearen orban beltz izugarri begira geratu dira. Nire oheak salto egin du eztandarekin, kontatu die Enekok. Lehiora iristen ziren sugarrak. Ziltzaileek atera gaituzte etxetik. Trebea da Eneko historia kontatzeko hitzak eta doinua hautatzen. Badaki ez dituela exagerazioa eta alferrikako grina behar. Nahikoa dela hitzei etortzen ustia. Parean daukaten zuloak ongi adierazten baitu hura ez dela istorio bat. Egia hutsa baizik. Nola egin dezake bomba batek halako zuloa? Galdetu du Nagorek. Inork ez daki erantzuna, baina Gotzonek esan du. Zulo handiagoak ere egiten dituzte. Etxeak osorik bota ditzake bomba batek, edo herri osoak txikitu. Baizera, Nagorek ez du sinezten. Galdei ezu japonarre. Minaka egin zituzten Amerikarrek bomba bakarrarekin. Zulo hau egin dutenak ez dira Amerikarrak izan, elkarrizketa bideratzen saiatu da Eneko. Eskerrak, esan du Gotzonek. Horiek ez dute utzik egiten. Xabi harro dago bizitzan lehen aldiz bomba baten eraginak ikusi ditulako. Eta are harroago ez delako ikusle soila, bombaren arrazoien nola baiteko parte baizik. Zenbat daude munduan halako zerbait konta dezaketenak? Telebistan agertzen diren apur horiek besterik ez. Eta hantxe dago bera zuloaren parean bombei buruz hitz egiten. Benetako gizonak bezala. Hain sentitzen da pozik eztabaidan parte hartzera animatu baita. Eta autoa non dago? Ia dio orain berriz horrekin. Gutxi etzi du Gotzonek. Xabik ez du anaiaren sumina ulertzen. Autoari ipini diote bombazta, protesta egin du. Zer sola dio autoak, babalorea. Baina Enekok erantzun dio. Kiskalita dago. Garapiak eraman duenean oilasko herria eta paratxokea beste hartan. Beste bi auto ere erredi dena belztuta. Paulin ospitalera eraman dutela esan du gero. Espantuka. Denak isilik geratu dire une batez. Nor da Paulin? Baina Enekok eten egin du, eskua Xabiren ahoa tapatuz. Baloia maletegian neukan, horitu da. Aparkalekuaren beste puntan, belarra dago, surf taulak eta bainu jantziak saltzen dituen dena. Neguan itzita egoten denak. Denda panean dago jarria, erratzaz kristal zatia garbitzen. Bainu jantzi azpitik hanka beltz gihartzuak ikusten zizkiola. Besoa altzatu zurreretik agurtu dueneko. Badirudi, keinoarengatik nolabaiteko ezagutza dutela bien artean. Guaxen bisinteren gana, esan dueneko, eta korrika astearekin batera joan zaizkio den atzetik. Egurtzatal bat eskuetan hartuta dauka Bixentek aurrak heldu direnean, eta kristalik gabeko geratutako atean hiltzatzen hasi da. Baino jantzitan dagoen neska baten irudia erakusten du kartela ikusi du Xabik lurrean.
hautsak eta hondakinek estaria. Badirudi izekariten ari dela. Kristal erabiltzearen aurrean ez duelako irribarrea galdu. Xabik badaki jende zoriontzua dagoela hor zehar. Inoiz irribarre galtzen ez duena. Han eta hemen ikusi izan ditu. Behar bada horietakoa da Bixente ere. Bere jeluze puntan horitu kasik zuriekin. Baina ezin jakin, berriz erratza hartu baita, maldizioka, puteen gora eta puteen bera. Baina bere atzamar beltzaranetan igarreteke etxe honekoa dela. Xabik izan nahi luke bezalakoa. Horregatik, usten ditu beira zatiak anemenka, erratzak eretasunik gabe pasatzen ari delako, ez bere amak bezala. Hauts pinportarik utzi gabe pasatzen du erratza aurreiak kakatzatzeko eskatzen dienean, haie telebista horrean daudenean. Maite du amaren zehaztasuna ikustea, erratzak zorua akasgabea garbi usten duela kontemplatzea. Bixentek jertze bat hartu du bihatzekin, eta gorputzetik ahalik eta gehien urrunduz astindu du. Haren gainetik hondakinak entzearen, eta gero enekori bota dio. Tori eneko, eramatza zuetzera, ezingo dutin esan du. Jertze bat oparitan. Zuentzat ere badago esan du. Arropa pila beretik atera du jertze urdin bat eta Xabi bota dio. Anai arrebei ere mandie bana. Sabeletik gora poskario neurri gabe badatorkiola sentitu du Xabi. Bere jertze urdin argiaren paparrean marrazka ikusi duenea. Surflari bat marrazo baten gainean surf egiten. Denak hasi dira buiaka elkarri jertzeak erakusten. Kendu ondo beira zati txikiak, aurkatu die Bixentek, horren zorionari garrantzi handirik eman gabe. Jertzeari beira zatiak eta espalak entzeari lotu zaizkio obrak. Gazteak axa baten gainean jarri eta zigarro bat agertzen hasi den bitartean. Leskalagun ederra izango du seguruen, eta zigarrak elkarrekin harreko dituzte, eta musuak emango dizkiote batak besteari. Eta etxeko alfombraren gainean oin utzik ibiliko dira, eta gauean elkarri kontuak esanez lokartuko dira, iluntasunaren beldurri gabe. Zer moduz dago aita, galdetu dio Bixente. Ondo, kirtena dira Espainiarrak. Tolapiko hutsak eta asesinoak, 40 urte eman dituzte diktadurapean, eta ez dute deus ikasi. Zaila da jakiten bere buruarekin ari den edo horrekin, baina aurrak begiratu ditu eta esaten duen entzuten. Baina frantzesak opera badira, Espainiarrei hemen sartzen usten dietelako ona zertara datozen jakinaren gainean. Eta denetan okerrena Mitterrand hori da, har ekarriko du Frantziaren hondamendia. Nagorek esku altzatuz esan du. Nik badakin norden Mitterrand presidentea. Oinak zankletetatik atera eta solak igurtzi ditu Bixentek. Zigarroa Espainian artean duela. Oio guzti bat da. Barrez hasi dira denak, baita Xabi ere. Naiz eta tartetxoa garaman han gertatzen ari denari ezaxola antzera. Bere jertzeari erreparatuz hipnotizaturi bezala. Aurrerantzean jertzeari esker mundu osoaren sortuko duen lilurarekin esperantzaz eta antziaz beteta. Mitterrand izeneko zoro usteko horrek egingo luke Xabiren zorion puska honekin lehiarik egin. Horixe da egia. Berehala zutitu da Bixente, eta aurrak bota ditu handik. Denda itxi eta uretara joan behar duela esanez. Denda guztiz zukundu gabe ospa egin du, bere aire patxadotxoarekin. Eta aurrek ere alde egingo dute, beren betiko bizitza kedar usainekora. Oparitan jasotako arropak erakutsiko dituzte etxean, naiz eta gauza agerikoa izan, eskandaluak eta ospakizuna tokiz kanpo daudela. Gurasoak mailaren bueltan daude. Emilioren etxeko lastozko argi horizkaren azpian solasean. Keak bilduta, eta aurrei begira geratu dira aurrak ezagutuko ez balituzte bezala. Emilio, azperen eginez, zutituko da kafetera eskuetan hartuta, eta Izaskunek enekoren jertzea helduko du erostera joan baliz bezala.
Xabiren aitak ideia hobea dauka. Kubara bidaliko dugu. Belaunek dardara egiten diotela sentituko du Xabik. Jada ez dagoela odoli bat ere bere zainetan. Ez du gaizki entzun. Hortze baitauka ama aurraren defentsan. Josemari utzi jozu mutilari. Ez utzi eta ez da ez Kristo. Mutilak badauzka 11 jertze, beste auraskoz ez bezala. Emiliok enekorizo egin dio, bere aurrarentzat ideia egokia ote den ikustearren. Baina honekok azkar moztu dizkio hegalak. Nirekin jai dakazue, gelara iez egin du zupituan. Xabik atzetik joateko imintzio egin du, baina lo zorrotik Josemari amak nahikoa da, emadak hori. Bixenteren patxada eta gilarra balitu. Jo eta bertan txikituko luke aita, begian amatutako lioke zigarroa. Mingaina atera eta ito egingo luke arekin. Hartzak moztuko lizkioke banan-banan, baina horren guztiaren horrez jertzea eman dio. Esan dien agoreri eta gotzoni. Botina mai ertzean lagandu besteei begira, gauzak konpartitzea. Enekoren gelan sartu direnean elkarrizo egin diote. Xabik bere buruari zin egina, dio ez duela negarrik egingo Enekoren aurrean. Ederrak piztia zuen aita, esan du Eneko, ohean etzanda. Kuba nun dagoen ere ez daki, hartaburu horrek, esan du Gotzonek. Xabik ere ez daki nun dagoen Kuba, baina badakit, hango aurrak zorte handia daukatela. Hemengo aitek beren aurrei jertzea kendu eta ara bidaltzen dituztenez gero. Akabo marrazoa paparrean emateko amets ederra. Bixenteren dendako neskatila bezala sentitu da. Beira zati eta espalaio guztiak gainean, baina bera barre egiteko alderdi gabe. Lehergailua zure aitari ez bazik eta gureari jarri izan baliote, esan du azkenean. Gotzonek ideia biribildu du. Mitejan arduratuko da horretaz. Burdina zati bat hartu du Xabik Enekoren apalatetik. Zer da hau, autoren zati bat, eguzkitan jarriz gero azpiko berdea igarriko dizu. Esan du harrotasunez, eta burdina zatia leihoaren aurrean jarriko du. Denek kedarraren azpiko berdea ikus dezaten. Gero liburuen apaldeategira itzuli du kontu handiz, eta munduko bolaren aldamenean utzi du. Xabiri ditu zaio ura izan zitekela bere aita, burdina zatsi txiki erre hori. Eta ia ohartu gabe negarrez hasi da. Eta ez daki jertxarengatik den edo aitarengatik edo zergatik. Lasai, hermano, esan dio Gotzonek. Jertxe mundua zagok munduan. Gelaren zokoan eserita dagoen Nagorek zehaztu du. Batez ere, Kuban. Ikastola berriari buruz jakin minez, hipotesiak egiten jardungo zuen Xabik udausoan. Esperantza bazeukan oreretakoan baino hobeto moldatuko zela berrian. Eta esperantza areagotu besterik ez zitzaion egin Txominek parrilla egingo zutela esan zionean. Ikastolaren lehen festarako eskatu ziotena. Alik eta handiena egingo dut, handia da eta ikastolak dituen premiak. Sentimorik gabe zabiltzak, esan zion Xabiri soldatzeko kaskoa aurpegian paratzera zijoala. Gabezia hark, unkitu ordez, adorez bete zuen. Sentimorik gabeko ikastola berri hura ez baitzen batere beldurgarria. Xabiren buruan behintzat. Eta gainera, berak ikastolaren ezintasuna arintzen lagundu nahi zuen. Txominen aldean kokoriko jarrita, erreminta kaxaren alboan Txominek erremintaren bat behartua zuen azkar emateko. Ekarri kurrika, erantzun zuen Xabik, atzamarra ezpainetan jarrita. Erreminta kaxa barruko tresna arrotzaiei guztiei begira, haien artean kurrika izateko itxura zeinek ote zeukan asmatu ezinean. Arrainaren itxuradik laguntzen saiatu zen Txomin, baina fruiturik ematen ez zuela konturatuta, belaunen gainean ibiliz gerturatu zitzaion, eta kurrika Xabiren aurpegi parean ipiniz esan zion. Errepara egiok buruari, ikusten duk? Eta gorputza? Ara, ez aldik arrain itxura? Zergatik zeukan alako izen aldrebesa? Zergatik ez diote arraina esaten, arrain itxura badu? Galdera ona, parrillero ospeak Txomin jazartzen zuen ordurako. Etxean bazuten bat, txikia,
Hegoaldetik baten batek ega motzak, txuletak edo saieskiak ekarriz gero bertan erretzeko. Txominek parrillarekin zeukan trebezia goraipatzen zuten heldu guztiek, eta egia eternala zen hura Xabirentzat. Dinosaurioen garaiaz geroztik mundu guztiak ezagutzen zuen egia. Betiko iraungo zuena mendietan zuaitzek eta harriek bezala. Astronauta itxura zeukan soldatzeko estalkia aurpegian jartzen zuenean, baina Xabirentzat gutxi irauten zuen ikuskizunak. Ondo esanaziolako, etzezala begiratu soldatzen ari zenean, begininiak kaltetzen zituelako suak. Haintzen tentagarria ordea, txinparta erauntxiari so egitea, goiz osoa eman zuten horretan. Fagor, irakur ziteken Xabik zeraman txanoan, eta ezin esan harro etzegoenik. Txominek, zin egin baitzion bere lengusuak emandako txanoa zela, txano profesionala, turra egindakoa. Burua, ez zikintzeko utzi zion txanoa, baina Xabik beldur gehiago zeukan txanoa zikintzeko burua zikintzeko baino. Nagore eta Txominen alaba, Ainara ere laguntzen ari zitzaizkien. Etzen makala parrilla berri hark eskatzen zuen lana. Burdinak, han eta hemen, batzuk laukiak, egiturarenak, zilindroak besteak, parrillari zegozkionak. Eta anabasa ura probetxuzko zerbait bilakatzeko, gizon bizardun ura eta bere kide txikiak, kurrikak eta biurkinak bereizten ez zituztenak. Kontuz, azkoen txikiak eta handiak nahasi gabe, oroiteraziko zion. Xabik bazekien azkoinak tuerkak zirela. Minutuero eskatzen baitzion bakarren bat, baina ez zituen nahasiko, propio batzuk patrikan batean besteak bestean gordetzen baitzituen. Polita zen ikastola berria eraikitzen laguntzen ziardutela sentitzea, ez horren beste eraikuntzaren balioaz jabetzen zelako, baizik eta horrek baztertua izateko beldurrak burutik kentzen zizkiolako. Eta poz harengatik kutsaturik zirudien Txomin berak ere. Zela kantuan ari zelako, zela eskuekin egiten zuena azaltzeko joera zeukalako, etzen une batez ere isiltzen. Zer eskatzen du herriak? Amnistia! Kantatzen zuen zilindroen arteko aldea neurtzen ziarduen bitartean. Eta gero, ederki, 5, 1, 2, 3, badiat beste 14 jartzeko tartea. Ozen ari zen, baina inork ez zuen esaten zuena ulertzen. Nahikoa zeukan Xabik, une oro azkoin egokiak ematen, eta Ainarak eta Nagorek burdinezko xaflak eta zilindroak egoki txukuntzen. Xabiri oroar ez zitzaion jende alaia gustatzen. Ez zitzaizkion gustatzen mozorrotzen ziren edo dantza egiten zuten gizonak edo mozkortuta txoroarena egiten zutenak, buruan gauzak jarri eta imintzioka. Bere aita serioa eta dotorea zen nahien aldean, eta gizonek horrelakoak izan bartzuten, Xabiren irudiko. Txominek alai egiten zuen kantuan, baina etzen gizon lotsagarria, sendoa eta gaitasun berezikoa zelako. Baina deigarria zen Txominek ez zuela pazientzia galtzen. Xabik okerreko erriminte baten bazion, edo Nagorek xaflaren bat lurrera erortzen uzten bazuen. Zerikusirik ez, aitak lanean ohi zuen aldartearekin. Makina bat bider ikusia zeukan hura lanean, eta ez zenez, soseguz betetzen zizun ikuskizuna. Bakarrik geratu gaituk, esan zuen Txominek bat batean. Hala zen, Maider eta Gotzon desagertuta zeuden. Baina beti zeuden desagertuta azken aldian, eta Xabik denek bezala, bazekien zergaitia onartzea kostata egiten zitzaion arren. Gurasoek trufaka sasira joanak zirela esaten zuten, ala klandestini da, eta barre egiten zuten. Baina barregarritik gutxi zeukan harreman hark Xabiren begietara. Are, traizioa ere bazen. Egoteko hitzarmena egina baitzuten ugartetarrek, sekula hitzarmen deitu ez bazioten ere. Eta elgarrekin egoteko modu bitxea zen, gurasoen lagunen alabarekin ezkutuan ibiltzeko erabaki hura. Deitu besteai, esan zuen Txominak asperenka. Garbitu egingo gaituk. Koipe beltze zikinduta zituen aurpegia eta maoizko galtzak. Bisonte bat, horixe zirudien Txominen ilitxoak burdinarien artean. Xabi biltegira joan zen zuzenean.
Han sartzen ikusi baitzituen Gotzon eta Maider ordu pare bat lehenago. Eta Txominen agindua aitzakia perfektua zen anaia zelatatzeko. Zer hauts eta etzetasun usaina zegoen biltegian. Haztamuka ibili behar izan zuen estropezu ez egiteko. Ahalik eta zarata gutxien egin nahi zuen, anaiari astirik ez ematearen. Baina besoa mai gainean zegoen mailuaren kirtenarekin kateatu eta lurrera bota zuen. Biltegi barruko gela txikian zaratak entzun ziren txikituan, oinetakoen igurtzia uloen kontra eta murmurio txiki bat. Ezkutuan dagoenaren lagitasuna. Duan ateruntz begira imaginatzen zituen anaia eta neska, biak ere erne, atezuan. Zertan ari haute ziren? Zer zeukaten ba ezkutatzeko? Kolpean ireki zuen atea Xabik. Oso ilun zegoen, baina oinezola erakutsiz, eta neskarenak saiaska. Anaia besarkatzen, orain alde hemendik. Biak soatzen zituen, haien ahnasa konplizeak. Bietako batek mihia kriskatu zuen eta zerbait sorsoratu ondoren mugitzen hasi ziren. Zigarro saina zegoen. Zer ari zarete? Gorarago? Erretzen ari altzinezten? Gotzonek burua agertu zuen. Ospa esan jat. Nik abisatu dizuet, amaitu zuen Xabik, itxita. Eta alde egiten hasi ziren, baina poliki, bazekielako lasterraterako zirela. Eta irtetan ikusi nahi zituen, bekatuaren arrastoa erreparatzeko. Eta ez ebilan oker, atera orduko arropa pisatu baitzituen neskak. Haiak urrastatzeko edo hobe, haiak normalean izan hori zuten nahaste burrasten ortura egokitzeko. Xabi, gelusiak dusita. Baina ezekien sentimentu horrekin zer egin. Indartxo egia zen kaso egiteko. Eta indartxo egia zen kasurik altu bezala, alaitasun bortxatu batez mintzatu zitzaion Maider. Amaitu alduzu eparria? Ez zion erantzun. Neskak bere aserriaren berri izan zezan nahi baitzuen. Ez egoela harremanarekin ados. Zer besterik egin zezakean? Norbaitek Xabela eskuarekin erauzi bizan balio bezala sentitzen zen, gorputzeko odol guztia galduta. Katuak mihia janaldik, tematu zen Maider. Eta justu une horretan, anaiak eskuak bizkarrean jarri zion, eta ateruntz bultzatu zuen, baina konfiantza handia eta elkarrekiko harreman fisikoa adierazten zuen keinu batez. Hirurak hilaran joan ziren etxaren aurrealdera. Zer ikusiko ote zion neskak mutilago pikorrez betetakoari? Amak hondartza aldameneko etxe berriaz hitz egin zienean saltoka hasi zen Xabi. Jaiotetxe zaharra zen bizitzan izan zuen etxe bakarra, eta zen gutxi, baina ez zen munduari harro erakusteko modukoa. Ez zeukan alfombrarik, ez zeukan igogailurik. Etxe zaharra zen azken batean. Etxe zaharren aje guztiekin. Etxe zahar hartan bizitzea dena den, beste etxean bizitzea baino erosoagoa zen. Etxe berriaren albistea beraz, amets gaiztotik esnatzea zen. Eta zer esanik ez, amak zioen bezala, etxe berria ondartzan bazegoen. Horregatik Xabiren saltuak. Etxe aldaketa prestatzen hasi orduko ohartu ziren hala ere albistearen alde ilunaz. Amak Felixi, altzariak eramaten lagunduko zien aitaren lagunari, sofa eraman beharko ez zutela iragarri zionean. Ez du orduan sofa eramango, galdetu zuen Xabik. Ez daukagu sofarentzako lekurik, esan zion amak. Ez dago egon gelarik. Eta telebista? Ba, sukaldean. Sukaldean? Bai, Xabi, demontre, hasi kaxak jeizten. Eskua buruan jarri zion Felixek Xabiri. Egon gela ez, baina hondartza parean daukazue. Gizon txatxar beti alai horietakoa zen Felix, bestei barrea ateratzeko jaiotakoa. Penaz begiratu zion Xabik horeretako sofari, zeina sofa izugarria izan gabe sofa bat baitzen, munduko sofa guztien tankerakoa, funtzio konkretu bat betetzen zuena, normaltasunarena. Eta marrazki bizidunak non ikusi behar ditugu, galdetu zuen Nagorek. Marrazki bizidunik gabe boladatxo bat pasatzea zaizuela izketorriko. Eta aitak non ikusiko ditu bakeroen filmak? Amari pazientzia ahitzen ari zitzaion. Jaso, kaxa hori eta hasi jeisten bengoagatik. Ezin zuen irudikatu bere burua etxeko sukaldean eserita marrazki bizidunei begira. Ordura arte, asteburuetan joan izan ziren Hendaiara. Eta behin-behineko bizitza hartan dena zen posible. Marrazkiak sukaldean ikustea,
edo tamarrazkirik ez ikustea ere, baina bizitza bera, behin betiko bizitza, sofari gabe, eraman beharrekoa kaxetan bildu zuten, beraz, eta aitaren arostegiko abia kamioi zaharrean abiatu ziren. Felixek eta amak, beti bezala, zigarro bana piztu zuten, eta hizketan hasi ziren elkarri zirika. Kalean eguzkiak bazterrak berotzen zituen bazkalosteko tenore logaletua zen. Eta han zijoazen 3 seme-alabak. Noiz joan ziren bai, baina noiz itzuliko ziren jakin gabe. Hankak zabaldu zituen Xabik. Azken urteetan, handik eta hemendik lortutako xosei esker osatzen joandako miniaturazko autosortari so egiteko. Arropa garbitzeko xaboiarentzako kutxa batean gordetzen zuen. Sofa ez zuten izango, baina nork esan zezaken 27 auto zituela? Avenue Mimosas kalean geratu zuen Felixek kamioia. Eta eskua leihotik atera eta esan zuen, hantxe, eskerraldera zeuden etxeen atzean zegoela hondartza. 2 minutura. Bazegoen bere iragarpenean halako kontsola zaitezte bat. Eta ezin ukatuko zuten, pare-parean zeukaten dendan zintzilik zeuden ontzipuzgarriek eta koloretako baloiek eta hondartzarako jostailuek kaleari airera kargarria ematen ziotenik. Autoen artetik agertu zen aita. Alkandora urdin argia bularreko biloak erakutsi zirekia. Burua estaltzeko xerloa airean dilindan. Eta bere galtza bakero betierekoak. Aurrerantz egiteko keinu egin zion, kamionaren parean jarrita. Eta kamionaren aurretik metro batzuk oinez joan eta gero. Eskua altzatu zuen. Felixi geldi zedin agintzeko. Nola igoko diago sofa? Galdetu zion Felixek aitari. Zein sofa? Etxekoa, zein izango duk ba? Sofa ere ekarri alduzue. Jakina, nola ez diago ba ekarriko? Aitak eskuarekin burua egurtzi zuen. Mari Carmen, sofa ere ekarri alduzue. Orduan Felixek zapla eman zion bizkarrean eta barrez hasi zen. Ia txotxoloa, esan zuen aitak, eta kamionari buelta eman zion. Felix barrez atzetik oin txikien gainean saltoka zeramala. Ez ziren kaxa asko, eta pena zeukaten altzaririk, baina 4 solairu igo behar zituzten ganbararaino, eta zertzo bait luzatu ziren langintzan hartan. Eskaileretan Felixerekin topatzen ziren bakoitzean, honek txantxa bat asmatzen zuen, edo asmatzen saiatzen zen, eta asmatzen ez bazuen arzartako bat ematen zien umei ipurdian, edo buruan, edo auskalonon, edo bi atzekin sudurra heltzen zien. Etxeberria arakatu eta ikuskatzera korrika sartu ziren aurrak elkarri bultzaka. Baina laster amaitu zuten. Etxear gela handi bat, sukaldea eta bainugela baizik ez zituen. Eta gure gela? Galdetu zuen Gotzonek beso zabalik. Amak gela nagusiaren bazter batean leihoren azpian zegoen ate txiki bat zabaldu zuen, eta sorbaldak jasoz esan zuen. Ez da handia, baina... Armairu bat da? Horro egin zuen Gotzonek. Ez da armairu bat, jantzitegia da, eta hirueak erraz sartzen dira. Ez da jantzitegia, biltegia da, garrasi egin zuen Xabik. Apaldu ahotsa, Xabi, esan zuen aitak sukaldetik. Baina, eta gure gauzak, angustia nabari zitzaion Nagoreren bosari. Hemen otziko ditugu. Eskuarekin beren gela erakutsi zuen amak. Toki asko dago, ez gara hemen betiko geldituko, behin-behineko dugu hau, baina etxe handiago bat bilatuko dugu laster ados. Gainera hondartza hortze daukazue. Benga, jantzi baino jantziak azkar eta goazen. Felix hartu zen. Bunkerrak ikusi aldituzue. Hondartzarako bidean metro batzuk atzerago zijoazen aurrak nahita. Gotzonek egin zuen 3 sendimenduaren bozera maioa.
Nekez aurkituko dugu, Hendaiako baino etxedarragorik. Ez du egongelarik, ez du sofarik, ez du gelarik ere, baina egidazue kasu, ez dugu etxe ederragorik inon aurkituko. Aurrerantzean, biltegitza aipatzea debeketuta zegoen aitaren aurrean. Logela bilakatutako biltegia izan ere logela zen. Logela eta listo. Ezin zitzaion agindu sakratuari muzin egin. Zer esango zuten kalean? Ugartetarrek armairuan egiten dutelo? Itxasoan, hormigoizko eraikin beltz bat ikusten zen. Bunkerritzak iragartzen zuen ikuskizunaren aldean, nahikoa txikia eta etxigarria, balea baten sorbalda bezala airera ateratzen zena, eta Felixek azaldu zien Urase zela gerrako bunkerra. Bigarren mundu gerrakoa, Alemaniarrek eraikia. Xabiri, hormigoizati bat baino zitzaion iruditu. Eta alaxe esan zuen, birritan pentsatu gabe. Gainerakoa urazpian dago, hartaburua, esan zuen Gotzonek. Ez alduk ikusten itsas gora dagoela? Geroago azken orduan ikusiko duk, esan zion Felixek. Eta sartu ere egingo aiz, nahi baduk. Une batez, isilik geratu ziren olatu txikiek hormigoian nola jotzen zuten ikusten, nola estaltzen zuten, apar zuriarekin. Felixen leporik gabeko gorputzari so egin zion Xabik. Alakosea baitzeukan gorputza. Burua bizkarrean azten zitzaiola, kuboi txurako gorputza, eta hartaz arro ezin egotea deitoratu zuen. Gurasoen lagun artean maitagarrienetakoa baitzen benetan. Kostalde osoa josita dago. Alemaniarrek zuhurtzia eta lanerako grina handia zeuzkaten, eta izua ere bai. Orain dena da frantziarrena. Aurrek, ez zuten Felixen barre algararen arrazoia ulertzen, baina kutsatu egin ziren, nolabait, eta denak hasi ziren barreka. Eta hori gutxi balitz, segitu zuen Felixek. Ba aldakizuen nola izena duen hor ikusten duzuen ondartza horrek, Espainiaren ondartza. Hemen inguratuta gaude, denak lujera. Burua sorbalden artean sartuta segitzen zuen bajez, behiak malkotan, eskuekin izerretan kolpeak jotzen zituen bitartean. Ezin zenion bajeari eutxi. Ondartza txiki bat zen. Atzean, zuaitzi handi bat zeukana. Alde batera errepidea eta bestera itsasoa. Eta ondartza parean justu, balearen bizkak hormigoizkoa. Ondartzara ilegatu orduko ulertu zuten ondartzaren izenaren zergatia. Mundu guztia gaztelania zari baitzenan. Oiko keinu nabarmenak elkarri diosal egiteko, bostekoak eta bizkarrekoak, zorionaren zeremonia. Horietatik asko gurasoen lagunak ziren. Zeinek ondartzako txangoa baliatzen baitzuten janari ez, jantziez eta bestelako ez betetako kasak ekartzeko. Atunpotoak, lekaleak, olioa, tabakoa eta bereziki edaria. Iparraldean edaririk inon txalduko ez balitz bezala. Ardo eta sagarno kasak eta kasak, dena zegoen ongi antolatuta. Janaria prestatzeko sua, eserlekuak, mahiak, eguzkitakoak eta irratia. Aurren artean, aurpegi ezagunen bat, eta ezagunak hainbat. Neskatilaren bat ere bai. Baina, zer nagikeria, haien artean tokia aurkitzea. Hain ziroan, nagore, liburua eskuetan, bizkarra makurtuta. Ahemanak ziren amarauan delikatu gura eguntzeko gogorik gabe. Eta gotzan, bere gelakide batekin, hileak marra erdian orraztuta eraman oizituen mutil mehar isil bat, orain gotzoni baloia pasatzearen ura ostikatu, baina beste aldera bota zuena, itxasorantz. Bere oin meharrak uretan sartu zituena han kristal hautsiak balerde bezala. Eskuekin zerbait zintzilik eramaten duenaren keinu eginez. Xabik elastikoa kendu eta besoko kalkamonia erakutsi zuen, West. Bihotz gori baten marrazkia. Babako marka baten irudia omentzena. Neskak begira zituela ohartu zenean saltoka urretan sartu zen. Ez beste gizario urra bezala. Zipristinen ikararri gabe baizik. Ahalik eta zalaparta handiena eginez. Burdina goria izuri baliote bezala, baina urrazpian al izan zuen guztia iran zuen. Hango mundu berde, uger isilean. Iraurtea eta iraurten zuela erakustea beste
helbururik gabe. Hotzaren eredunaz ahazturik. Eta neskak begira, irinuak egiten, eta Xabi han urritan bakarrik. Ezin valentziarik asmatu neskei erakusteko. Ez baitzekien deus egiten. Ondaro joan eta ondar eskukada bat hartu eta kanpora irtendakoan ura jaurki. Ondoa, arkuitu duzu? Esan zioten Xabiri. Ez duzu ondarra ikusi? Han datoz neska uretara. Haurrek ez diote elkarri nondarrak diren eta nundik datozen geldetzen. Alemaniarrek egin zuten bunker ura, orain frantziarrena da. Badakit, erantzun nesketan ausartenak, loredun bainu jantzia zuenak. Itsasberean barrenetik ikus liteke. Askotan izan naiz han, ni ere bai. Zer asola zuten gezur txiki batek edo bik. Baina, orduntxe, konturatu zuen Xabi bunkeretan zer zegoen deiarek zer ez zeukala. Bombak edo armak edo ezurrak izango ote ziren. Hobe zuen, galdetzen ez baizioten. Alferikakoa zuen keska, ordea. Hantxe, baitzeukan amaitxas ertzetik deidarka. Berrien da! Mundu urtia begira zeukala konturatu zuen zen Xabi, eta eskua luzatu zuen. Txikitan, zaldiko maldikoetan ama. Alaz izan hoi zuela oroitu zuen. Eskua altxatuta agur egiten. Eta ari agurra itzultzeak zorrotzatzen zion larritasuna. Ogitarteko zeukan amak jasoa. Gerra irabaziko soldadua ziruien, fusila aldarri. Igeri eginez gertatu zen Xabi atzera. Igeri egiteko eskukadak dotore ziaz egiteko arreta bereziarekin. Eskua agindu zion amak. Urtatu zegoen zurrizoa mundu alabe handi bat bilakatzen. Ezin lehiatu ordea. Sagardo motilez betetako balde handiekin. Parasolen gerizpe estuegian. Lozorrotik esnarazi zuen norbaitek. Eskua solbarran jarrita. Gizon betzaran bat zen. Oiana! Oio egin zuen, eta bainu jantzi loreduneko neska burrua itzuli zuen. Begira, hau ugarteren semea da. Behera, begiratu zuen gizonak eta Xabiri esan zion. I Josemariren semea, haiz, ezta? Bai, joanari neskekin jolastera. Ezin jakin, agindua edo iradokizuna zerretu zen. Jaten harri naiz, tira, jan ondoren joango aiz. Bale, nola daukat izena, Xabi, zenbat urte dauzkat. Nolako jakin mina bere adinarekin. Bederatzi. Handia aiz, aitak erreskatatu zuen semea. Tomas! Zerbait erantzi nahiko zukeen Tomasek bere begi txiki errezeloz betetako haiekin, baina ezer bururatu ez eta ondar bigunegian lasterka eginez aldendu zen. Aita eta beste bi gizon aulki tolestagarrietan eserita zeuden tokira. Iritsi orduko, hatz lodia Xabirengana zuzenduz zerbait esan zuen. Aurrak entzun ezin izan zuena. Eta denek barre egin zuten. Neska uretik atera eta beregana hurbiltzen ikusi zuenean, ez ikusiarena egiten saiatu zen Xabi. Behar bada neskatila behartuta sentituko zen harengana joaten. Aitak agindu dit,
esango zien lagunei. Xabi orduan zigor bilakatuko zen. Hala beharrezko adiskidetasuna baino enbarazu handiagorik ez baitago. Hor dago neska bere parean, ordea, eta lehenik ez begiratu izanagatik ezustekoa antzestu beharko zuen. Neskak igarri egin dio, hori beti igartzen da. Nor esan dizu bunkerrarena? Hondartzaren atzealdean, sastrakaz eta zuloz betetako zuhaiztia zegoen. Zomorroentzako gordelekua. Oianak oilo ipurdia zeukan harako bidean, baina besoekin sasiak baztertzen zituen min hartzeko beldurrik gabe. Lekua betitik ezagun izan balu bezala. Xabik ahaleginak egin zituen neskak bere kalkamonia ikus zezan. Neska inoz geldituko bazen behintzat. Zeren eta neska zuluen gainetik jauzik azioan, arrokaz arroka, orkatilan arizko pultsera zeramala, azal beltzaranean dizdiratsu. Eta Xabiren nesken aurreko urduritasun betiko hori. Nongoak zarete? Horeretakoak. Gu etxalarkoak. Nun ote zegoen herri hori. Ezagutzen alduzu etxalar? Noski. Eta ona etorriko zarete bizitzera? Xabik baietz esan zion. Horrek atxekabea sortuko balio bezala. Eta bainu jantzitik labana atera zuen, zuhaitzean Gora Euskadi idazteko. Labana oianari eman zion ondoren, baina kirtena bere eskuan ezkutatuz, neskak labana heltzean eskua uki ziezaion. Nahi baduzu idatzi zure izena. Gu hemen bizi gara, aspergarria da. Denak hil ziren gerran. Oianak barre egin zuen, bere izenaren oa izan nahi zuen erronboa amaitzen zuen bitartean. Bai zera, denak daude etxean, ez hilda. Gerran hil ziren, nire anaiak esan dit. Ba zure anaiari esan, denak bizi direla eta egunero ikusten ditudala erosketak egitera edo postara joaten direnean. Zure anaiak ez du ezagutzen Christoph gure bizilaguna. Erotuta dago, beti builaka ari zaio teteri. Nor da tete? Bere zakurra. Etxeko xapinak eta aulkien hankak eta liburuen izkinak jaten ditu. Amari esan zion behin. Eskaileratan aurkitzen dugu beti eta beti geratzen da gurekin hizketan. Espainolez egiten duelako eta bakarrik bizi delako teterekin. Zure bizi lagun hori etzen gerrara joango. Baina Frantziak gerra egin zuen eta gerra guztietan hiltzen da jendea. Bereziki frantsesak. Maitasun kontuetan asko dakitelako, baina gerra kontuetan bate ere ez. Zure anaiak gauza asko asmatzen ditu. Etetet, nire anaiak dena daki, esan zuen Xabik. Behingoagatik egia ukaezin bat esateak ematen zion ziurtasunak bultzaturik. Baina oiana ez zuen hitz handi horiekin horren errazki kilduko. Bat dena jakiteko gutxi daki Frantziari buruz. Jauzi batez, zuhaitzaren adarretik zintzilikatu zen Xabi orduan. Ea nork irauten duen gehiago. Berdin zait nork irauten duen gehiago. Mutila, han bakarrik usteko gai izango ote zen neska? Galduko duzun beldur zara. Oianak adarrera jauzi egin zuen. Bi gorputzak elkarren aldamenean, neskaren azal hotza berearen kontra. Eternitatea iraungo zuken han zintzilik, besoak puskatu arte. Arotz lanean hasi zen aita, hondartzan bertan eraikitzen ari ziren taberna batean. Lurra, leihoak eta oro har, egurrezko gauza guztiak ipintzen. Xabi granadina edaten egoten zen ari begira, eta noiz edo noiz turista kuskuseroren bat azaltzen bazen, aitak ura usatzeko agintzen zion. Ez zuen gustuko. Ez nau tximino bat, niri kakaoeteak botatzen ibiltzeko. Eta denak geratzen ziren, beren galtzamotz eta hankazuri zainez, betetako haiekin. Dis donc, une fenêtre! Marinelen irudiz betetako taberna zen, gaztelaniaz mintzatzen zen Manu izeneko batek eramaten zuen.
Tabernan lanean denbora luzea zeraman arren, aitak harekin jarduteko zeukan modua ikusirik, aitaren menpekoa zirudien errukitu egiten zen. Batzuetan laguntzen saiatzen zen, leihoetako juntetan masa emanez adibidez, baina aitak tabernan baleen irudiak zeudelako hitz egiten zuen Xabik Manurekin, zuen hori ala etzen arren, ura itsasoak zeharkatutako itsasgizona zela eta ekaitzen kontra ibilitakoa. Aitona omentzeukan itsasoan jardundakoa, zen ura ere, motorraren pistoi eta bielak koipeztatzen paperezko zapi batean egin zion barkuetako diesel motoraren marrazki bat, eta haren aldamenean ume baten irudia, Xabik motorraren tamaina irudika zezan. Ikusten duk, ia halako bi duk pistoi bakoitza. Itsasgizon sasikoa izan arren, kontu ugari zegizkien Manuk itsasoari buruz. Horiek egiazkoak edo asmatuak ote ziren 5 axola Xabiri. Denak iruditzen zitzaizkion gogoan garrian. Annie Claude izeneko adineko emakume bat zaintzen, muga inguruan, eta gutxi ikusten zuten, baina Xabik ez zeukan faltan hartzeko denborarik. Bisitan zetozenentzat, hondartzan bizitzen mutila bilakatu zen. Harro zegoen bere estatus berriarekin. Etxea erosoa eta sinplea zen, udako apartamentuak izaten diren gisakoa. Ganbaran bizi zirenez, sabai leihotik abioiak Hondarribirako bidean pasatzen ikusten zituzten, harrigarriro gertutik, hain gertutik ze telediarioaren tenorean pasatzen baziren, aitak horrik azutitzen baitzen belarria bozgorailuan itsatsita jartzeko. Euria egiten zuenean izaten zen okerrena. Eguna sukaldeko sabai leihoaren gainean pilatzen ziren tantei begira emate ura, eta tanten norabide aldakorrarekin zorabiatzea, eta gurasoen gela handiko alfombran autoekin jolastea, edo sukaldeko mailan kartetan. Irteten zenean, Nagorerekin joaten zen, eta hondartza inguruko dendetan sartzen ziren puzgarriei eta erraketei eta surf taulei eta bainu jantzi berriei so egiteko. Netuse agian mega, gauzaren bat begiz jotzen bazuten, esate baterako aldebanatan arraunak sartzeko euskarriak zituen ontzi puzgarria, ama laguntzen zuten Annie Clauden etxera, hark paga emango zielako han. Alkanfor usaina zegoen etxe hartan, korridore luze eta ilun bat, paper loredunez estalitako hormez inguratua. Amak biradera batekin zutitzen zuen emakumearen ohea eta erretilua aurrean jartzen zion bazkaltzezan. Gero berriz itzultzen zuen bere ohiko postura etzanera, eta hantxe uzten zuen emakumea sabairi begira. Garbitzeko tenorean garabia batekin eramaten zuen ohetik aulki gurpildunera, amaka moduko batean eta handik bainugelara. Oilasko triste bat ematen zuen ohetik aulkirako bidean, amakaren haragi koloreko oial tenkatuaren izkinetatik haragi soberakinak ateratzen zitzaizkiola. Annie Clauden begi gris eta biziak erabetasunez eta humilazioz betetzen zirela iruditu zitzaion Xabiri. Baina agian ez, agian Xabi bera zen ikuskizunaren aurrean lotsatuta eta humiliatuta sentitzen zena. Ez zuen sekula jakingo. Hoberena zen egun eguzkitsuetan berandu arte gelditzeko askatasuna, hondartza ia hutsik zegoenean arroken gainetik itsasora jauzi egitea eta azken orduan. Zeru larantiaz jazten zen tenorean, aitaren eta amaren bila oinutsik korrika ibiltzea taberna batetik bestera, jakinik beti izango zela abentura ezberdina, ez zekiela gurasoekin batera nor aurkituko zuen peskiza hartan. Gure lagunak zeritzan zaku amaigabe horretatik nor azalduko zen gau hartan. Denak ziren aurpegi berriak, eta handik ona zebiltzan kaxak, poltsak, opiak, kontuak eta istorioak. Mundu guztiak zekarren zehozer besoazpia. Zen bestelakoa, bazirudien mundua hantxe bertan amaituko zela, edota han bertan ari zela jaiotzen, pietako bat. Eta Xabik etzekien zertzen, eta Gotzonek eta Nagorek ere ez, baina nabarmena zen han zerbait gertatzen zela. Begien bistan zeuden gosez ez ezik,
mundua begien pistatik haratago gauzez osatuta zegoela ikusi zuten azkar, eta bistan ez zeudenak garrantzitsuagoak izan zitezkeela bistan zeudenak baino. Martin Villa, Felipe, Monzón, Xavi, Besoe, Barrio Nuevo, Fraga, Arzallus, Idigoraz, hitzetik hortzera ibiltzen zituzten izenok, eta Xabik bakarra ere zuen ezagutzen. Hitzok beti ziren iskanbilarako edo miresmenerako arrazoi, eta horregatik izua eta jakinmina eragiten zioten Xabiri. Iseka bezala ere erabiltzen zituzten jakina, baina beti ziren kontu serioez jarduteko txantxak. Xabik ongi bereizten zituen. Bere mundu nahasi eta zoro uragatik gau hartan, ordu txikietan emakume batek eta etxeko guztiak esnatu zituenean, Xabik ezin izan zuen irudikatu ere egin albiste txar bat izan zitekeenik. Oroimenean gordeta zeukan Emilioren autoa zartatu zutenekoa, eta hain xuxen horregatik ekintza asmo hutsetan gertatu zelako edo sinetsita zegoen inori ezin zitzaiola ezer txarrik gertuko bati. Baina ongi entzun zuen Xabik txirina, eta burua ate txikitik atera orduko are garbiago entzun zuen atearen beste aldean zegoen emakumeak esateko moduagatik, jakin zuen zerbait txarra zela, eta aitaren kopetan jartzen zuelako enigma oso zail bat ebazten hariko baritz bezala, eta maldizioka hasten zerako marmar etxi batean. Ezinezkoa da! Gotzon eta Nagore ere esnatu egin ziren, eta xuxurlaka hasi ziren haien kabalak egiten. Gotzonek akabatu eta hil gauza bera zirela esan zuen, eta Nagorrek bazekiera errantzun zion. Xabik ez, ordea. Akabatzea, amaitzea zen Xabiren hiztegi mugatuan. Platereko garbantzuak, edo sopa amaitzea, edo etxeko lanak amaitzea, horixe besterik ez. Ze ordutan, galdetu zuen aitak, atearen beste aldean zegoen emakumeak ordu bete lehenago gertatu zela esan zuen, eta han bilduko zirela denak, txakurrei azalpenak eskatzeko. Zuk ikusi alduzu? Ba, hantxe nintzen, ukabilkada bat eman zion aitak atearen markoari. Hantxe nengoen Josemari, klak moduko bat entzun dut. Ezin nuen imaginatu zer zen, oso zarata txikia zen. Atzera begiratu eta ez dut beltza inon ikusi. Halako batean, auto bat ikusi dut, ziztuan ies egiten. Gure autoari buelta eman diot eta han zegoen lurrean, gero eta handiagoa zen odol putzuaren erdian. Emakumearen zotinak iristen ziren sototik aurren armailura, aitaren arnasa urduria, haren zerbait esateko eta ezina. Xabiren burruan, emakumeak kontatu zuen pelikula zegoen, saiatu zen irudikatzen gizon haien aurpegiak, hiltzaileena eta hildakoarena autoaren kolorea. Nolakoa da gero eta handiagoa den putzu bat? Ezin jakin. Eta ez zekien zinez egia ote zen, zinez bera bizi zen munduan halakoak gerta ote zitezkeen. Aita entzuten zuen batera eta bestera, handik eta hemendik jantzteko puskak biltzen. Amarekin ari zen batzuetan, baina gordean, etxera etorritako neska ez bezala, umeek ez entzuteko moduan. Joan egin behar dut. Burua ateraz gero, amaren zigarroa usainduko zuen. Haren mututasuna zen, agian, gehien unkitu zuena. Zer da ama itzik gabe uzten duen gertakari bat? Inoizgo gertakaririk ikaragarriena eta basatiena ez bada. Mundua ez da deus, amaren hitzekin kontatua ez bada. Komuneko iturria entzun zuenean, gorputzaren erdia atera zuen Xabik, ama gertuagotik ikustearren. Premia zeukan haren keinuak ikusteko. Han egongo zen gauza guztien azalpena, baina orduan aita sartu zen gelara. Oa oera, agindu zion. Sonia biluzik zekarren eta galtzak lotzen ari zen. Burua armairu barruan gorde zuen Xabik.
Nik badakit norden beltza, aitarekin burdin bideetan lanean ibilitako bat. Beltza izena zu. Aitak burua ohearen kontra zeukan Xabi gerrizo egin zuenean, berrado bat utzita. Pausoak entzuten ziren eskaileretan, bazekiten amak ez zituela bere aldamenetik botako. Lauren ondoan geratu ziren isilik. Gau hartan, asma apur bat sentitu zuen Xabik. Iparraldera joan itxas ertzeko kresalak auspoa erdoilu izan balio bezala. Zarata txikia, baino ez zeukan gau hartan, hauen txiki bat, baina hauenik txikiena zen estualdi larriago baten mehatxua. Hala hasten zen, kesu umil baten eta ohartu orduko urkatu egiten zuen. Xedera alderantziz, itolarria sentitu orduko urdurituko zen eta urduritu ahala gehiago gutxatuko zitzaizkion bronkioak. Koiperik gabeko, erroen doinua entzuten zuen bere bularraren bekeena zen, ordea, zarata txiki hura besterik gabe desagertzea. Natu beharko zuen, eta elkarren aldamenean ilarri beharko zuten eskua emanda. Ez zegoren ura baino sendagai hoberik. Behin bakarrik egin zion huts amaren eskuak, igande arratsalde batez. Baziren 8 edo 10 hilabete. Telebista aurrean zeuden denak, western bati begira, eta orduan nabaritzaiola. Tente jarri zen eserita, medikuak agindu bezala, bizkarra zuzen. Pantailan zegoen John Wayneri, gorriari eta kuadrozko alkandorari eta gizona izketan irudikatzen zuen. Tira Xabi motel esango zion atzlodiak balak eramateko gerrikoan sartuta. Har ezak baso bat ur edan zuen, poliki. Urak bronkioak garbitzen lagunduko ziolakoan eta estul txiki bat egin zuen. Zeharka alako batean, pam! Tiro egin zuen. Gizon bat zalditik erori zen. Berriz jaitsi zuen, begiradan inolako errukirik agertu gabe. Hurbildu eta hantxe geratu zen. Kanpoko zuaitzei begira. Pikondo bat zeukaten etxeko baratzean. Eta urki bat. Urkiaren barruan galtzea asko gustazo txiki bat irudi zuelako. Eta adar zuzen horietatik izan zituztelako gerrarrako lantzak egiteko. Zuaitzen gainean hain justu bere biriketara, hain nekez ailegatzen zena. Agian ez zen lotxa, edo ez zen lotxa bakarretzea, ez zituziarena egitea. Ez iezaiozu arre esan azion sendagileak, eta horixe egiten zuen, baina egun hartan ez zen asma baretu. Leio aurrean zegoela, hain zen ozena biriketako negarra, ze kanpoko zaratak ere ez zitzoioan ote ziren txoriak, bizilagunak, zakurrak eta autoak? Atzerantz begiratu zuen, aita luze etzanda zegoen sofa handian. Hau zabalkalo, sofa txikian zeuden nagore eta gotzon, burusia, leporaino, telebistotako bala festarizo. Ehortutako arropak lisatzen eta tolesten. Lauzpabu eta orain galtzerdiekin ari zen. Galtzerdi hori balzerdi anabasaren erdian arakatzen ari zen lagun galduaren bila. Burua altxatu zuenean elkarren begiradak gurutzatu ziren. Gaizki alzaude? Pixka bat aitortu zuen. Ama ben ez zekiela, akaso esprai madarikatu hura hartu ez izanagatik damuturik. Nola zuen bai izena botika hark, mentolin ez, bentolin bai horixe. Baina izeba miruk esanazion bere bizi lagun baten alabaren batek, bentolin hura hartu eta luzera ezuretako arrazoak izan zituela. Amari, izua sartu zioten batzuek eta besteak. Eta hara humea leio parean ezin odola oksigenoz bete. Eta zupituan helzen bazen, gelara duan zen Xabi eta auspez etzan zen oean.
Esnatu zenean, Agustin bizilagunaren autoan zegoen, atzeko eserlekuan luze etzanda. Etxeak ikusi zituen autoko lehioan agertu bezala desagertzen zirenak abiada bizian. Burua amaren izterren gainean jarrita zeukan, amaren atzamajak bere hilen artean. Obekiago sentitzen zen, autoko aireak birikarako bidea aurkitu izan balu bezala. Zer moduz? Nora goaz, ospitalerat. Begiak itxi zituen berriz ospitale itzarekin beldurrezko indarri gabe. Desio zuen gauza bakarra ahnasa hartzea zen, berdin zitzaion ospitalean edo infernuan. Esnatu hal da gure gizontsoa, esan zuen Agustinak bere betiko entusiasmoarekin. Zuaitz bat, etxe bat, farola bat. Etxe bat, zuaitz bat, farola bat. Etxe bat, zuaitz bat, lo geratu zen behiz. Besoetan hartuta korrika eraman zuen amak ospitale barrura, bainan Xabiri heuri erori behiaren usaina senditzeko denbora eman zion. Ongi sentitu zen bat batean amaren besoetan usain hura ahnasten. Gero gela batera sartu ziren eta amak arropa kendu zion biluzirik usterainu. Norbaitek maskara jarri zion hauan eta ja kolperik aizea bere biriketara oparotasunez iristen ari zen. Gizaioa esan zuen amarekin zegoen urdinez jantzitako emakumeak. Berriz esnatu zenean, normal helzen zizaion aizea eta hauan zaukan maskarak traba egiten zion, bainan han ez zegoen inor. Larru gorritan zegoen eta beldur zen bere ama etzen norbaitek ala ikusiko ote zuen, horregatik lepoa altxatu eta ingurura so egin zuen. Orduan ikusi zuen gelako beste oean zegoen neskatila bere bezala larru gorritan. Estali gabe. Bere adinakoa izango zen eta gariaren koloreko ileak zituen. Eskuak aurrerantz jarrita zituen, behereantz bata, gorantz bestea, eskua bi aldetik erakustea eskatu izan baliote bezala. Besoarekin bularretako bat estaltzen zuen, bainan ez bestea. Kimuak ziren zerbait oparoagoaren lehen aztarnak, bainan bularrak azken batean. Esku bateko hatzak mugitu zituen neskak eta Xabik begiak itxi zituen berriz iriketzeko ikaratz. Neskak bere biluztasuna ikusi zuela deskribituko balu. Mende bat pasatu zeuken gorputz biluzi hari begira, bainan berehala entzun zen gelako atearen zahata urrats batzuk bi hoen arteko kortinaren otsagero. Eta neskatiaren izketan ari zen emakume baten boza joaiteko ordua zela, esaten hasi zitzaion helduek gaixoekin izaten duten doinu goxoegi horrekin. Motza zen ikuskizuna, baina betiko gordeko zuen Xabik segundu batez ikusitako neska biluziaren irudia. Eta luzearago ikusi ezin izanaren damu irrikaz betea ere bai. Akordu gozoak ziren horiek guztiak, odol putzu gero eta ondiagoak utzitako gau ilun hartan. Beltzaren iketaren aurkako manifestaziora Peugeotetan joan zen Baionara, eta espailoi baten gainean utzi behar izan zuten, errugbi zelaiaren aldamenean inon ez bai zegoen aparkatzeko tokirik. Errepidetik zioa zen, oinezko guztiak zioa zen norabide berean, ja guztiak errepidetik autoek hartutako espailoak saiztuz. Zubi bat zarkatu ondoren, plazara iritsitakoan, bizadun bat izketan ari zela ikusten zuen. Baina Xabik ez zion esaten zuenari erreparatzen. Ibaian beherea, zetozen makilei eta enborei baizik eta haiei begira geratu zen norbaitek basoa errekara bota izan balu bezala. Ualdeek ekarritako sastrakak zirela azaldu zion aitak. Herriak ez du barkatuko! Oiuka ari ziren denak. Ukabilak
Airean hizketan ari zen gizon bizardunari begira. Ibaiaren beste aldeko etxeek oiuen oihartzuna itutzen zioten Xabiri. Uko, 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 uko. Norbaitek pegatina bat jarri dio paparean. Errefuxiatuak Euskadin libre. Eta aro sentitu da, pegatina bere aitaz ari delako. Beltza, eria zurekin, oiuka lehen baino ozenago. Emakume bat, adinekoa, lepoko zainak lehartu arte aldarika, zeruari ukabila erakusten. Betaureko iluneko gizon batek ere garasi egiten du, zigaroa hauan daukala, horretarako aurpegia zimurtuz. Denak txaloka hasi dira orain. Badirudi etxeak eta harriak eta kale estuak eta telatu goriak direla oiuka ari direnak. Zaratatoki guztietatik aleatzen baita. Ez duke inoiz pentsatuko, Beltza, trainabideko aitaren laguna, pertsona horren ezaguna eta maitatua zenik. Aitona hil zeneko elizan bildutako lagunen isitasunaren aldean, ongoena benetako aserea eta benetako mina. Gizon nagusi bat ikusi du nigarez. Ukabila airean eta mutu, espainak indarrez etxita eta arigaria egin zaio pena bezalako sentimendu intimoa modu horretan asetzea. Manifestazioa amaitu eta jendeak oiuka egiteari utzi joenean, Emiliorekin eta Enekorekin elkartu eta taberna batera joan dira. Errantziak ditu jendeak, suminaren jauntzi pixuak, protestarako espresuki jarritako keinu matxinoak eta berezko keinu neutroak dituzte berriz. Normaltasuna gailendu da, baina tabernarantz doazela mutil bat haien aldemenetik harineketan pasatu da, oiuka, zaku batetik hartutako paperak airean jartitzen. Horietako bat, Xabiren honetara etorri denean, gizonezko batek argazkia ikusi du eta tekstu bat frantsesez. Beltza asasine. Irri eginez agerri da Beltza. Liargailuak kaltetutako surf dendako neskat ura bezala, baina Beltzaren kasuan iribarea are eta terriblagoa da. Bat-batean, zorua Beltzaren aurpegia iribaretsuz josita dago eta batera eta bestera oinez doan jendea mutilaren begitarte iribaretsu zapaltzen du. Gaur ere ez gaitu txikiteotik libratuko asmatu du Gotzonek. Eta Xabik ibai bazterreko ahampa batera eraman ditu beste haurrak, ibaian behera datozen enborrak eta adarrak erakustera. Han ibili dira, korronteak bazterrik hurbil ekartzen zituen makilak eta ondakinak makila luzeago batez arrantzatzen. Tarteka makilekin batera, Beltzaren irudi irri barretsuren bat alegaitzen da, eta hura ere hartzen saiatzen dira. Horzatoraik Beltza, heldu egiok. Ez du irribarerik galtzen, ibaian behera etortzean ere. Etxera bueltan, mendiko bideskak hartu zituen aitak. Zuhaitzen soslaia zeru urdin ilunean. Ziztuan zihoan, ohi baino askoz azkarrago, aurrerantz sertxo bat makurtuta, sodurrarekin ia aurreko haize kentzekoa ukituz. Kontuz esantzionamak, polikiago joan, baina naita ez egoen inor obeditzeko. Eta aita inor ez obeditzeko aldartean, zegoenean, hobezen atzeko eserlekuan geldirik egotea eta zaratarik txikiena ez ateratzea eta inolako galdejarik ez egitea. Olagarrotara joango gara, jakitenok. Aurrak esnatu zituen aitak.
Iparraldera joan aurrekiko ohitura zen arroketara joatekoa. Jaizkibel magalean pasatu izan zituzten egunak, hango itsasotik babestuta zegoen putzu baten igerian ikasten. Ura buruaren gainetik zuela hantxe bainatu zen Xabi lehen aldiz. Jaizkibel mendian magalean, han iratzeak eta itsasoak besterik ikusten ez ziren toki paradisiuskoan. Esperientzia ikaragarria itoko zela uste zuen. Amak, igerelari bikaina zenak, eskuetatik helduta eraman zuen hura sakon zegoen tokiraino eta hantxe askatu zuen. Aitak igeri egiten ote zekien auskalo. Arroken artean saltoka ebiltzen zen, lanpernak biltzen eta olagarrotan. Igeri egitea 5 axola. Aspaldiko kontuak ziren haiek ordea. Etxeko sototik atera orduko hantxe zegoen Emilioren familia eta beste lagun batzuk. Diosalak herriaren beste puntatik aditzeko modukoak. Autoen inguruan sagardo boitilez betetako kaixak eta hoizkailuak. Emiliok eskuan zeukan aluminiozko paperez estalitako plater bati sudura urbildu zion aitak eta nabarmen usnatu zuen. Denan aurrean, haren usain gozoak sortzen zion plazera antzestzeko. Buruan eskukada bat eman zion Emiliok eta denak trufan hasi ziren. Gozea izel ala. Oinak gomazko sandalekin babestuta eramatea ezen txorrakeria. Aitaren atzetik ibiltzitekeen arroketan saltoka minik hartu gabe eta irrist egin gabe. Hanka zuri finak zituen aitak, han hemenka bilo finek estaliak eta oinetan berriz teniz zahar batzuk. Burua sartzen zuen zuruetan, han ezer jotezen ikustearen Xabik ezekien zerri so egiten zion, baina aita ezen gauza azaltzen ibiltzen zen horietakoa. Dena emaiten zuen jakintzat, arroketan ibiltzeko nondik norakoak jaitzekoak balira bezala. Zuruari erreperatu eta alde egingo zuen, edo bajura sartuko zen urpekaritzako betaurreko zaharrekin, edo urperatu egingo zuen beheraino. Eta Xabi ikaratua geratuko zen goian zain, aitaren oinetakoek hur azalean utzitako burbuilei beha. Burua ateratzeko zuen gero eta buruaz ezetz egingo zuen. Ez aldago ezer, galdetutuko zuen Xabik, baina erantzun gabe jarraitu zuen aitak arroketatik arroketarat saltoka. Segundo bakarra galdu gabe. Besoko kalkomaniak entzen hasia zizaion Xabiri. Gero eta gehiago zirudien mariner baten tatuia iartua. Egidezak honen kontu esan zion aitak, sarez egindako zakua eman da, goiz osoan esandako esaldi luzeena. Xabik karamarroak biltzeko kuboan txartu zuen zakua eta zain geratu zen. Teniz xuriak baizik ez ziren ikusten. Zuloak aitaren luzera izango zuen hortxe-hortxe. Sengukundu batez, oinetakoak deja gertu eta aitaren burua agertu zen. Besoa gorantzekaren eta han koropilatuta urbeldura handi bat zirudien zerbait. Olagarroa. Bitxia zen olagarroak aitaren besoari nola eusten zion. Ez urte zuen ies egin nahi, zea bere da, ehiztarien besoari lotzen zaiona? Harrotasunak hanpatu zegoen Xabi. Ez zaitu askatu nahi! Aitak, besarkatzeko ahaleginean, segitzen zuen olagarroak. Erotutako maitarea. Gaguen laputa, aita marmarean. Garroak banaka askatu zizkion eta olipigendetako pisu jauzti zaileek bezala arroken kontra jo zuen piztia.
trapu zahar bustia zirudien. Gero eta indar handiagoarekin jotzen zuen, eta Xabiri zipristinak ailegatzen zizaizkion gorputzelat. Jo eta jo segitzen zuen aitak. Hain zegoen ernergatua eta itxututa, olagorraren burua airetik atera zenean ere kolpeka segitu bat zuen, eman eta eman. Derrepente amildu egin zen, eta arrokaren gainean eserita negerrez geratu zen. Ez duk sinetsiko, esan zuen Manuk, forma ferratuko zerbait bularrearen kontra jarrita. Hauan zeuka mendazko gozokiaren usaina zabaltzen zen tabernan, hain zen tabernatikia. Erakutsi, lasai. Xabiri ordea ez izkaizkion liburuak asola. Gustatuzko zaik. Niretzat alda, jakina, norentzat bestela? Liburua mai gainean jarri zuenean, zipristinen artean ur azalera ateratzen ari zen marrazo baten irudia ikusi zuen, ahoa zabalik eta aginak agerian. Le Grand Blanc zeukan izenburua. Koloretako argazkiz beterik zegoen. Agerikoa zen liburua etzela berria, izkinetan ligaturik zegoen, baina zer asolazion. Ezin zuen olertu nun otet zegoen trampa. Horrela, besterik gabe, halako opari bat? Zaila zen ebasten bietatik nor zegoen zorintsuagoa, baita opariarekin edo bestea opariarekin asmatu izanaren gatik. Liburua aspaldi izango zuen etxen behar bada. Liburua aztuen artean galduta eta aurra itsasoari buruz galdezka entzunda okoituko zen. Le Grand Requin Blanc est une espèce de requin de la famille des laminidés. Irakurri zuen. Ja, argazki guztietan ageri zen animalia horzak bistan. Jateko zorian edo jaten, eta sarritan ageri zen aragizatiez ingurututa eta odolez bustita. Basati eta eraberean ziragarri. Zer paradoxa. Itsasoko animaliarik indartsuena zela jakiteak. Horrek zion Xabiri halako ziz jara. Han azpian bizi ziren animaliak guzien artean hura da jaun eta jabe. Ezin ditu begiak liburutik aldendu. Aginen arteko marrazoaren haragi gorria, bere gorputzaren forma lirainarekin kontrastean, baten batek gorputzali beste hau bat jarri izan balio bezala. Eta horpegi hura, mila borrokateko zauriak agerian, horma pitzatu bat bezala. Liburuko opekari guztiak ageri dira kaioren barruan, salbu eta berehun eta hogeita hamalaugarren orrialdekoa. Ura igerian ari da marrazoaren aldamenean, eskuineko eskuaz marrazoaren bizkar gaineko egatxari helduta. Argazki hoinean dator urpekariaren izena. Rodney Fox nage à côté d'un karchalodon karchalias. Manolen ahotsak ateratu bere baitatik. Atzamarra marrazoaren hauan jarrita esan du. Janari bilatu eta jan beste zereginik ez zaukak gure lagunak. Eta horretarako haginak baizik ez ditik behar. Horregatik zauzkak irurero ikusten dituk. Hagin bat erori orduko bestea ateratzen zaiok. Zuk ikusi duzu baten bat aurrez aurre? Manuk duda egin du. Behar bada pena dauka ez zetz esan beharagatik. Horrek baino piztia okarragoak ikusi ditiak nik. Horregatik nagok hemen. Eskua buru gainean jarrita barez hasita. Munuko animaliarik zaharrena duk marrazoa. Dinosauraren garaietatik biziduk, gehu baino milioika urte lehenagotik. Animalia gogorra duk iztari ona, ongi ugaltzen duk eta gainera ez dik gerratik palaitu.
Lau gauza horiei esker 500.000 urte zauzkak gure lagun agin zorostzak. Gizakia desagertzean marrazoek arrantzan txigituko ditek. Gu ondaratuko gaituk geure arropuzkeria guztiarekin eta haiek barre egingo zigutek. Horatzen alduk? Esaldiaren azken partean arreta galdu du Xabik. Askotan gertatzen zitzaion. Gerraitza entzun eta handik aurrera beste zerbaitetan pasatzen hasten zen. Ugartataren etxeko bere soiloaren bizi zen Manu eta aurrerantzean haren gana sarritan joaten hasiko zen Xabi, hasieran marrazoen aitzakian eta gero bat ere atzakiarik gabe. Batzuetan elkarren ondoan telebista begira egongo ziren, hitzik egin gabe. Manuk ez zeukan beti hitz egingo gogoa. Eta Xabi ez zen ezeroso senditzen isilik eta hitzik egin gabe zegodelako. Asko jota aspertu egingo zen, bere etxean maiz aspertzen zen bezala, eta handik ospa egitea erabakiko zuen, beste inon norbaitek kasu egingo zion esperantzarekin. Batzuetan Manuen etxeko tiraderak zabaltzen zituen, eta hango obiektu arraroa eta erabilpenik gabeak bilatzeari ekiten zion. Bugiak, erloju zaharak, pizzarapoak eta halakoak, haiek, ahal izango gero, opari gisa eramateko. Tabernako lanetik kanpo, Manuk ez zituen tabernak gustuko. Egunak etxetik erten gabe ematen zituen, aldizkari txatarekin eta frutuen kasekin eskuranak egiten, pampinak gien bat. Ohol zatiak moztu eta pampinen ezordura egingo zuen, eta paper olearekin buruak, eskuak eta oinak. Oial zatiak erabiltzen zituen jantziak egiteko, eta gero margotu egingo zituen. Dendetako pampinak bezain ederak ziren, ederagoak agian, eta halaxe esaten zion Xabik, dendetakoak baino pampinat ederagoak egiten zituela. Egia zelako, eta bin batian pampina bat oparitan eman ziolako. Eta hitz ederekin agian bestelen bat lortuko zuelako nozbait. Aitak ez zuen aurrak Manuren etxean egotea maite, baina ez zen debekatzen iristen. Gauza arraroa zen, edo zer debekatzeko kapaz zen aitak alako erabetasuna erakustea debeko ura gauzatzeko. Gotzonek esaten zuen Manu pemea zela, eta aita milia, eta pemeak, eta miliak, etaren bi adar ezberdin zirela, eta ez zirela ongi modatzen. Baina Xabik aita eta Manu behin baino gehiagotan ikusten zituen hizketan. Nagore hiruetan azkarrena zenak, aitak zeloak zituela esaten zuen. Baina Xabiri berdin zitzaion eta gezurrak esanda joaten zen Manuren etxera, ondartzara edo kalera ziola esanda. Utzi ezazue Manu bakean, esaten zuen aitak, bakarrik egotea gustatzen zaio hori. Baina Manuri ez zitzaion bakardadea gustatzen, edo ez zirudien behintzat aurren konpainia zenik Manu gogaitzen zuena, helduena baizik. Tarteka asteburuetan nagusiki, nekane etortzen zen Donostiatik, Manuren lagun bat, eta horietan Manuk ez zion etxeko atea zabaltzen Xabiri. Baina Xabik bazekien etxean zeudela, telebistaren zarata sotoraino alegatzen baitzen paperezko apartamentu single horietan. Txirina behin bakarrik jotzen zuen,
bazekien noiz zegoen soberan. Batzuetan, nekane egon arren, atea zabaltzen zien. Okazio horietan, hirurak edo lauak nagore bazegoen, sofan jartzen ziren telebista aurrean eta Manuk besoarekin neska inguratzen zuen, bainatzera joaten zirenean bezala, hondartzako espailoan barna bidazoa alderaino, beti azken orduan, eguzkia jaizki beren sorbalda luzean pausatzen zen tenorean. Zain ezberdinak ziren ospitaleko neskatilaren eta nekaneren gorputzak eta nolako lanak begiak neskaren gorputzetik aldentzeko. Xabik gustuko zuen neskak Manurengan sortzen zuen aldaera zelatatzea. Aldaketa handirik gabe dena zen zertxobait ezberdin, batek dena zentimetro bat arrantzago mugitu izan balu bezala. Janari usaina adibidez. Nekanerik gabeko etxean apenas pizten ziren zuak, baina nekane iritsi orduko dena lurunak estalita geratzen zen. Dena zen zertxo bat antzestuagoa, zeremonialoagoa, derrepende dena den mesedez eta dena zen mil esker. Oartuta zegoen gainera, Manuk galtza luzeak eta etxeko txapinak gehiagutan jantzen zituela, nekane etxean zenean, jateko main gainean mantela zabaltzen zuela eta irakurtzen ari zen plantak egiten zituela. Nabarmena zen plantak egiten zituela. Neska etorri bezperan usten baitzuen liburuan main txoaren lampararen ondoan. Uda osoan ibili zuen liburu bera alde batetik bestera, apalategitik main txora handik komunera, komunetik beriz mainora eta mainotxotik apalategira. Liburu amainezina zen. Gero, oarkabean, nekane joan egiten zen eta bazirudien norbait falta zela etxean eta denak zebiltzala norbait horren bila, norbait hori apaitu gabe. Berriz praka motzak jantzen zituen, Manuk eta berriz usten zuen bizarra egin gabe. Zure nobia joan delako alzaude triste, ez da nire nobia. Ala joan zen uda, bizitza desordenatu hartan. Uda amaitu aurretik hasi zen, Xabi eskolarekiko izua sentitzen. Muda guztua zegoen ikastola berriak, zein sentimendu sortzen zion jakiteko irrikaz. Eta galdetzen ziotenean, mundu guztiak ala egiten bat zuen, orduan ohartzen zen benetan ikastola berri batera joan beharko zuela eta ikaskide berrien aurrean agertu beharko zuela laster, bere jantzi zahar eta futbolerako gartasun gabezia betikoarekin. Gotzonek deseriaren barruko deseria hautatu zuen. Apenas ikusten zuen inork maiderekin harremanetan hasi zenetik. Ura ere ezen nobila. Esan beharrik ez da, elkarren artean, gero eta antz handiagoa zeukaten arren, jantzietan, orrazkeran eta hitz egiteko maneran, ados jarri izan balira bezala. Harrigarria zen. Mutura alde batera okartuta hitz egin beharra, adibidez eta laguzko jaka, eta hartan zintzilik eramaten zituzten kate horatzak eta bestelako txatarrak, aitak esaten zuen moduan. Kontua simplea zen azken batean. Gotzon punki bilakatu zen. Alde batetik miretsi egiten zuen Xabik, zerbait izatea kitzikagarria zirudielako.
Proposatu izan baliote une horretan, bertan, bilakatuko zen Xabi bera ere punki. Baina, inork ez zion proposatu eta bazirudien anaiak esaten zuenaren gatik jada berandu zela. Kontua ez baitzen bilakatzea, izatea baizik. Ezen janskera kontua, horiek postaleko punkiak ziren. Bazik eta, azaldu ezintzen zerbait. Jaio egin behar zela ala jaina. Hori zioen anaiak. Eta anaiak asko zekien. Eta ark esaten zuena ja beti zen egia. Beraz, punki izateko tentazio oro burutik kendu zuen Xabik. Maider lurtaragoa zen. Esaten zuen. Punki izatea da gizarte honen harauen kontra ibiltzea. Sistema kapitalistaren, elizaren, poliziaren eta burokraten kontra. Baina horrek guztiak ere zailagoa zirudien. Bizitzako une punkienak Maideran etxeko ganbaran bizi izan zituzten, hango disko jogailuaren inguruan. Maiderek maukarik gabeko elastikoa zeraman, eta galtzetako zuruan atza sartzen zuen bitartean, anaiarekin garrasika ari zen izketan. Animalien eriotzari buruz ziar duten. Animalien hilketa masiboa zehatzak esatearen. Gero, diskoko kantua amaitu zen eta eztabaida moztuz, Maiderek oio egin zuen, diskoko musikarekin batera. Que os den por culo a todos, que esto se acabó! Gero, biek aipatu zuten kantu oso ona zela eta animalia zizketan jarraitu zuten. Gizakiak animaliak bidegabe ugaltzen eta handitzen eta akabatzen eta kontsumitzen zituela. Maiderek txorizoa jateak gero eta inguin handiagoa sortzen ziola azaldu zuen eta anaia ados zegoen ere bat. Eta zerbait egin beharra zegoela, zer ez ekiten, baina zerbait. Elkarrizketaren erdian, maukaren zulo handitik, Maideren bular zatia ikus zezakeela ohartu zen Xabi. Eta orduan, elkarrizketaren hildoa galdu zuen. Izututa sentitzen zen eta desioak jota aldi berean. Anaiak inoiz bular ura ikusteko askatasuna izan zuela pentsatzeak. Amoratuta eta etxita sentiarazten zuen. Inbidia mailu handi eta pixu bat zen. Ja, bere antzekoa zen norbaitek berak gehien desio zuen ura edukiz zakeela. Bular lehun eta bigun bat esku-eskura eta berak ezin zuela horrekin ametsik ere egin. Desio zuenaren eta zinez eskura zeukanaren arteko amildegia jasagaintza egit zaion. Zenbat eta min gehiago, orduan eta begiratzeko premia handiagoa sentitzen zuen. Begiratzea grina itzaliko ziolakoan. Baina, alderantzi zen, grina berotu besterik ez zitzaion egiten, ezinaren txamina gaiztotzen zioakion bezala. Trampa bat zen, amaruzekin bat. Zergatik jartzen zion bizitzak ikuskizun jadiosura, beretzat ez baitzen. Bere berezko bizitza, disko jogailu bat, ahala beharrak elkartutako aur batzuk. Animalien eriotzari buruzko eztabaida astun hura. Zen, denen begietara, bizitzen ari zen eta denak bizitzen ari zirena. Bat gehiago zen besteen artean. Baina, bere sakonean, mundu hartatik atzegoan guziz, legez kontra, zeharkan eskaren bular zatiari begira. Disko jogailutik, ulertzen ez zituen hitzak zetozkion, eta kateatuta geratzen zitzaizkion belarri zuluetan, eta bular zatiaren ikuskizuna zaletzen zuten lipar batez. Gringo, Katxupino, Rastaman, Estupa, burokratas, lehendakaria, kataklismoa, burundaie, pardillo, txupa, xandinista, baina berehala itzutzen zen bere sentimendu klandestinoen amalunera. Txominek lurreko trampola irekiz, burua azaldu zuen eta ondoren esango zuenari larritasuna kentzeko keinua eginez erregutu zuen. Jaitsi musika pitin bat, Maider. Ospa, aita. Keinua aldatu zuen Txominek, negoziatzerik ez zegoela erakustearen. Jaitsi musika, favorez. Hor behan, ez dugu elkar aditzen. Lurretik marmarka zutitu zen Maider, eta disko jogailuraino joan zen sorbaldak mugituz. Gorbitxoari bira eman zion. Ez duzu jaitsi.
gehiago jaitsi zuen, eta disko jogailuaren aurrean zegoela, baliatu zuen orratza kantu batetik bestera eramateko eta kantu berria jarrita, aitari begira kantuan hasteko. Despierta, dispara, un gringo en tu casa. Lepoa moztu izan baliote bezala zegoen Txomin, bere bizar gorriekin eskatilari begira eta trampolatik desagortu zenean. Bere burua zegoen tokian zorua agertu zen bat-batean, bere agerpena ametsa izan balitz bezala. Nagore ganbararen beste muturran zegoen, liburu bat begien aurrean, eta berak ere ez zirudien punkia izaterekin kezkatuta. Nahikoa zuen liburuekin, auskalo zer historio aurkitzen zuen haietan. Baina pazientzia zeukan, eta hori benetan mirestekoa zen Xabirentzat. Nola zen posible hitzezitz eta esaldiz esaldi aurrera egitea, lehenago arreta galdu gabe, arazoa zen gainera, Nagoreren zaletasunak helduan estimoa zeukala, eta bere autoekikoak ez. Helduak zerbait aurkitzen zieten liburuei, autoei aurkitzen ez zietena, naiz eta gero beraiek ez zuten esku hartan libururik hartzen. Amak esan zezakeen, ikusi behar zenukete Nagore irakurtzen. Irentsi egiten ditu liburuak, baina ez zenuten entzungo beste hau esaten. Ikusi behar zenukete Xabi bere autoekin, hiriak sortzen ditu. Bizitza lakoa zen, bere gogoetan mingarri eta lizunetik azkenik aldendu zuena, zoko batan ikusi zuen irristagelua izan zen. Hortxe zetzan, hautsak estalita. Berehala jabetu zen haren abandonuaz, eta ura eskuratzeko zen estrategia erabiliko zuen pentsatu zuen. Lehenengo ura hartu, inoiz ez baita jakiten orainoko goa daukan jendeak, etxean traban dauden gauzak bistatik entzeko. Horrekin nahikoa ez balitz, patinetean norena zen galez ezakeen, jabegoaren hauzia mai gainean, jartzeko modu sotila, zuzenean eskatu gabe zarkaz eskatzeko balio zezakena. Patineta hartu zuen beraz, eta eskoarekin hautsak kendu zion lehenik eta gero, gurpilei eragin zien ia kezkailerazten zuen keinuarekin, esanez bezala, lastima patinete hau hemen horren gaizki zainduta egotea, agian ez da ibiliko, baina nik konponduko nuke. Patinetea hartu zuen beraz, eta eskuarekin hautsak kendu zion lehenik eta gero gurpilei eragin zien ia kezka adierazten zuen keinuarekin. Esanez bezala, lastima patinete hau hemen horren gaizki zainduta egotea. Agian ez da ibiliko, baina nik konponduko nuke. Baina Maider bere oihalezko botin batean aizkia margotzen ari zen zirkulo baten barruan, eta ez zion erreparatu. Norena da patinetea? Nirea. Zain geratu zen Xabi. Baina neskak bere zereginean segitu zuen. Ondatu egingo zaizu erabili gabe, ausartu zen Xabi. Zuko beto zainduko zenuke? Bage txikia egin zuen Maiderrek. Sorbaldak jaso zituen Xabik, ez bai eta ez ez. Ebazpena neskak berak emango zuelako itxaropenez. Eskatzen ari zaizu, bota zuen Gotzonek, madarikatua. Nahi baduzu, zuretzat, esan zuen Maiderrek, begirada jaso gabe. Poza eskutatzen saiatu zen Xabi, eskerrik asko, murmurikatu zuen. Etxetik irten bezain laster, lotxaren ordez posa sentitzen zuela konturatu zen. Etxe horretik pasatzean errepide zabala hartu beharrean gorantza abiatu zen beste kale estua hartu zuen. Handik autorik ibiliko ez zela jakitu. Ez zuen lehen egunean desastrerik nahi. Zuhaitzen artean igotzen zen errepidea. Eta asfaltoan han hemenka zuloak eta sakonuneak agertzen bazituen ere patinetez jaisten malda egokia zen. Ez oso pikoa, malda pikoek beldurra ematen zioten. Harrigarria egin zitzaion kasik malda amaieran auto bat ikustea. Ura ez baitzen autoentzako errepidea. Ezagutzen zuen auto hura, Peugeot 504.
Autoari barrutik so egiteko asmoa zeukan, baina barruan norbait zegoela konturatu zen. Bi gizon hain justu, eta ezikusiarena egin zuen. Irristagailu gainean eserita jarri zen, eta ura maldan bera bota aurretik azken bistazoa eman zion autoari, eta ongi damotu zitzaion. Bi gizonak begira zeuzkalako, eta bat-batean ezekielako maldaren parte ura pribatua ote zen edo patinetean jaistea ote zen gizonek gaitzesten zutena. Dudatan eta ez zuten deus esaten. Azkenean, handik alde egiteko premia zalantza baino handiagoa zenez, oinak lurretik jaso eta irristatzen hasi zen. Harik eta autoa begien bistatik galdu zuen arte. 21. Asanblada. Aitak modu horretan biltzen zituen denak etxean, zerbait iragatzekotan zenean. Sukaldeko mailan jarri ziren, eta aitak hurrengo ikasturterako planen berri eman zien. Enegarren asanblada hartan. Lehenik eta behin etxez aldatuko ziren. Orio izeneko auzora joango ziren lagun batekin bizitzera. Epe batez izango da, eta gero geurea hartuko dugu. Eta Manu aldetu zuen Xabi. Zer gertatzen da Manurekin? Ez zuela bistaz galdu nahi, baina nola jartzen zen hitzetan hori. Ez zuen asmatzen eta sorbaldak jaso zituen. Ez diat entenditzen, Xabi, zer nahi duk? Manu gurekin bizitzera eramatea? Galderaren osteko isilunearekin uretu zuen Xabik galdera zeukan salaketa doinua. Bere parrean zeukan Nagore. Ura ere platerari begira, eta bazekien gauza bera pentsatzen ari zela. Nahiko zukeela zerbait ezan, baina ez zela ausartuko. Manu ederki moldatzen da bakarrik esan zuen aitak. Gainera ezin duzue biltegi txikian segitu. Ito egingo zarete. Ez altzen uten egongo gela nahi. Egongo gela izango dugu Nagorek. Jakina. Eta sofa, noski! Urra normaltasunerat itzultzen zen. Baina Xabi normaltasunaz haztuta zegoen aspaldi hartan. Ez zuen entzun nahi. Aitarren estarriko intxaura ikusten zuen gora eta bera. Oilo lepo mehar hartatik atera nahian balibil bezala. Beste gauza bat, esan zuen aita. Hemen haurrek ez ditek futbolean egiten. Errugbia egiten ditek. Hi animatuko hai, Xabi? Erantzun gabe geratu zen Xabi. Zer esan ezekiela. Lagun batekin hitz egin diat eta astean behin bakarrik izango duzu entrenamendua. Larrun batean. Oraindik tikia haiz partidak jokatzeko. Ez duk leia jolasa duk. Ulertzen didak. Gero Nagoreri begiratu zuen. Xabiren erantzunarenkin kezkatu gabe. Zuk musika jarraitu nahi duzu, ezta? Larrun batetan, Xabi, entrenamenduetan den bitartean, zu piano eskolak hartzera joango zara. Zer iruditzen? Denak erdi lagunak ziren Hendaian hartan. Eta noski, piano irakaslea ere, erdi laguna zen. Edo ezaguna behintza. Edo lagunen baten laguna. Edo lagunen baten lagunaren erdi laguna. Konfiantzakoak nola nahi era. Eta hik, zer egingo du galdetu zion Gotzoni. Nik nahikoa izango dut eskolarekin. Nahikoa? Bai. Frantsesa ikasi beharko dut behintzat. Maixalak pizten zitzaion, Gotzoni denak begira zitunean. Ez dakit. Igual moldatuko naiz eskolak hartu gabe.
atzean geratuko aiz. Ikusiko, aitak sorbaldak altxa zituen. Nahi duen bezala, urteak hasi eta laguntza beharrezkero esan ezak. Eta listo! Afaria prestatzen ari zen ama, hodei trinko bat zegoen sukaldean, eta sarritan bezala telebista ikuslerik gabe piztuta zegoen. Ez aldu kirolik egin behar, tematu zen aita Gotzonekin. Besteak erantzuna pentsatu zuen, eskuak izterren artean sartuta. Amak burua biratu zuen, denak zein zeudura ikusita. Zer diok? Ez dut astirik izango. Astia, ze haiz ministroa ala? Frantsesa ikasi nahi badut. Amigo! Frantsesa ikasi nahi duk. Larun batetan etxetik irten gabe geratuko haiz orduan. Hori duk! Irten gabe ez. Kalera joan nahiko duk hiri laguna harlote horiekin. Horretarako izango duk astia. Estutasunetik atera nahi izan zuen amak. Lagunekin ibiltzeko eskubidea izango du Josemari. Denetarako astia dago. Lagunekin ibiltzeko eta kirol pixka bat egiteko. Nik ez dute rugbian aritu nahi, tematu zen Gotzon. Igual beste zerbait egin nahiko duk. Tenisa, golfa, poloa edo alakoren bat. Gutxiago. Navratilovak bezala, bota zuen Nagorek. Errugbia kirol noblea duk, esan zion aitak. Eta noble hitza airean zintzilik geratu zen. Nik ez du noblea izan nahi. Noblea izatea ez duk aukera bat Gotzon. Noblea izan behar duk eta kito. Noblea ez bahaiz, ez haiz deus. Orduan, noble hitza mahai gainera erori zen, mailu bat bezala. Eta Xabik etorkizunerako erronken artean sartu zuen noblea izatekoa. Eta pixka bat izututa sentitu zen, jakin etzekien arren, susmo baitzeukan errugbia futbolaren modura abilentzako jarduera izango zela, mutil sendo eta hausartentzakoa. Nobleziak hartzen artetik ies egin ziola sentitu zuen. Fideo sopa lapikoa mahai gainean jarri zuen amak, eta aita lanbroaren atzan bistaz galdu zuen Xabik. Bere burua ikusten zuen, han, sopa lirunduaren atzean, ile xerloa trabeska. Hogeita bi. Martin izena zuen Orio auzoko aitaren lagunak, eta adineko gizon txelioa eta formula zen, errespetua eragiten zuen horietakoa. Etzen umean simpatia lortzeko imitazioak edo trukoak egiten hasiko. Gizonaren etxera ailegatu ziren egunean, Martinek berak zabaldu zien atea, betaurrekoak sudur puntan zeuzkala, eta aldizkari bat eskuan argia. Eta esan zien, ongi etorriak! Berehala ikasiko zuen jainkoak hala nahi badu, primeran deritzot, eta tankerako esaldiak erabiltzen zituela. Mundu guztiarekin zuka aritzen zen, inoiz kortesia eta nolabaiteko hostasuna galdu gabe. Moketa gorriko korridorean abiatu ziren bere atzetik egon gelaraino. Balkoira ematen zuen leio handi batek hartzen zuen gela alderik alde, eta bai, hortxe zegoen sofa, telebista dotore baten aurrean. Etxe arrunta zirudien, txukuna eta argitsua. Egon gelako leioaren aldabenean lore ontzi bat zegoen, Xabik zein mutatakoa zen etzekien baina ezin kaskarinagoa irutitu zitzaion landare batekin. Irratik asete zaharrak pisua zegoen, bertxotan. Orain artean ni izan du naiz. Aitona zure nagusi, errenta txintxo pagatu dezu, zere kapoi eta guzti. Xabik etzekien, baina buruz ikasiko zituen bertxo hori haiek. Eta beste asko. Edonor etxera gomitatzeko etxai iruditu zitzaion Xabiri Martinena, eta lagunak egin eta bertara ekartzeko irrikatan sentitzen zen. Baina bere ala jabetuko ziren, gauza guztiak bere tokian eta moketa gorri deigarria eta balkoi handi bat zeuzkan etxak, ez zeuzkala haientzako tokirik, ez eta gelarik ere. Eta armairuan ez, baina egon gela lo egin beharko zutela egunero.
eta goizero Martinek bere bertsoen kasete zarrekin esnatuko zituela. Etxe txukun eta dotore hartan mundu guztia goizeko 6etan esnatzen baitzen. Jainkoa hala nahi zuelako. Astiro buruz ikasiko zituzten bertsoen doinuak. Gurasoentzako gelan gordetzen zituzten euren ire ohe toloskarri berde madarikatuak. Gaua heltzean egon gelan barreiatzen zituztenak. Amak gela desmontablea zeuzkatan esaten ziren, baina gela azken batean. Eta ezin zuten aurkakorik esan. Martine gainera garantzitsuena aterpea esatia zela zioen, eta austeritatea zela, gizakiaren bertute nagusi. Ezer gabe bizitzen jakitea alegia, gaua heltzean marmaka erantzuten zien gotzonek, denek austeritatearen alde egiten zutela, bai, baina beraiek zirela gela ez zaukaten bakarrak. Austeritateaz hitz egin eta nor bere gelara joaten dira, gu egon gela utzita, argia putza seme hauekin. Egon gela guztia bait zegoen aldizkariz eta liburuz beterik. Goizero, sukaldeko atea zabaldu eta aurre luzaz begira geratuko zen Martin. Bertsolarien doinuak egon gelan sartzen ziren. Eta luze egon zen aiei begira. Seme alabarik ez zeukalako. Nagoreren irudiko eta haren arnaza ailegatuko zitzaien bertsoen doinuekin batean. Martinen arnazakon eta zaharkorra. Horro baten gizako. Endaiako beste auzo eta kaleetako gaitz berbera zeukan horiok, bakardadea. Arrazoiren batengatik jendeak ies egin izan beru bezala. Martinek bakardade hitzari frantsesek solitude esaten ziotela azaldu zion, eta harrezkero herria hutsik ikusten zuen bakoitzean hitza etortzen zitzaion. Solitude. Leiotik begiratzean auzoak postal bat zirudien, teilatu gorriko etxe txikiak, leio urdin eta berdiak, zuaitzakan norrun, belardiak, porlanezko bideak, pilotalekua. Zerua aldatu egiten zen hodeiak agertzen zirenia, eta orduan auzoaren koloriak ere bai. Baina bestelekoan maketa handia eta mortua zirudien auzoak. Katastrofe baten erruz, jenderik gabe gerratuko mundu, lauso, isil eta horrena. Baina Martinen etxean 5 pasei egun zeramatzala. Auzoak bere ordutegiak bait zituela ohartu zen, bazeudela une bakan batzuk kalera irten eta jendea ikusteko, eguerdietan eta falaurretik kasu. Ez zen zehazki bere sorterriko Pontika bezalako auzo normal. Horretarako gozoki denda, arrandegia, arategia eta taberna falta zituen, baina zerbaitxo baitu hurbiltzen zen. Pilotalekuak betetzen zuen Pontikako plazak betetzen zuen funtzioa, baina ez jendea bertan biltzen zelako. Ure zen biltoki bat. Ez zegoen familiarik, ez zegoen erosketak etxera zeramatzan andrerik, bankuan eserita orduak ematen zituen agure. Ez zer. Baloiarekin, erraketarekin edo pilotarekin jolazian zebiltzan aurrak baino ez. Gauza ezberdin guztietan ezberdinena, ordea hizkuntza zen. Ale, putain, dégage-toi, croquant, espèce d'enfoiré, ta gueule, connard, enculé de ta race, entzuten zuen Xabi. Eta ez zuen hitz bakarra ere ulertzen. Eta orduan, ohartu zen ez zegoela etxean. Eta ordura arte ezagutuko Hendaia,
Gurasoena eta gurasoen lagunena ez zela benetakoa. Endaia barruko irlatxoa baizik, eta benetako arrotza eta ulergaitza zela. Martinek esango zion, endaia bazago kasbaldiko euskaldunek ere, horiek gu bezalakoak ditu. Baina Xabik ez zituen inon ikusten, salbu eta gurasoen lagun arte etxian. Horbai, frantses doinua zeukaten euskaldun endaiarrak baziren ez asko. Baina ez Orion. Behar bada, Orio, Martinen esanetan, etorkinen auzoa zelako, Endaiako pobreena. Bazkalostean, balkoira ateratzen zen, zakurra jantzirik eramaten zuen Juliet izeneko atso zaharra ikusteko. Tu vous faire pipi ma belle? Esaten zion. Harekin hitz egiten baitzuen Julietek egunero Martinen etxeko balkoiaren azpitik pasatzen zenean. Silvi, Estefan, Corin, horrelako izenak zeuskaten etorkinen seme pobreek. Bazen aur mehar eta baldar bat, Mathieu izenekoa. Auzoan bakarrik oihu eginez ibiltzen zena, Orioko hormetan askotan ikusten ziren zango luzeko armi-arma jaten zituena. Denek barre egiten zioten, eta Xabik harekiko errukia sentitzen zuen, iguinarekin eta beldurrarekin batera. Oinutzuik ibiltzen zen beti mutila, eta batzuetan pilotalekuaren armaila txikietan kuluska egiten ikusten zuen. Pontikan, ez zegoen alakorik, ez da antzekorik ere, eta ez preseski aberatzen auzoa zelako. Orio hura, inoiz ikusi gabeko gauzarik harrigarriena zen. Itxuraz, dotorea, txukuna, eta ondo moztutako belardiz betetakoa izanagatik ere. Xabik bazekien ezingo zuela inoiz Pontikako lagunik auzo hartara eraman. Bestela dene jakingo baitzuen, pobreentzako auzo benetan txiro batean bizi zela. Eta horrek biziki kezkatzen zuen. Bere bizitzako kontakizuna eten zitzaiola sentitu zuen. Ezingo zuela sekula berari buruzko ezer inorekin konpartitu. Gezurrak esanez ez bazen. Oiana ikusi zuen Oriora iritsi eta bi astera, hondartzan ezagututako neskatila. Zuhaitzean zintzilik berarekin egondako ura. Palaz ari zen aizpa txikiarekin. Enkontruak sortu zion poza eskutatzearren, Xabik ez jakinarena egin zuen hasieran. Hondartzan, ez naiz ba gogoratzen. Halako esaldi bat erabili zuen, gezurrak esateko gaitasun gero eta burutsuagoari esker. Besteekiko menpekotasuna eta oro har besteekin egoteko nahia kanpotik ongi ikusten zela uste zuen, eta horrek axolagabe agertzera bultzatzen zuen ezinbestean. Ondoren bere menpekotasunaren inguruko susmoak uxatutakoan aitortu zuen. Ai, orain oroitzen naiz, bai. Zuhaiz batetik zintzilik egon ginen, ezta? Bere izen ona, ordea, berehala desitxuratu zen palan aritzea egokitu zitzaionean. Munduko beste kirol guztien modura gauza oso zaila baitzen pala jokoa, eta okerrena zen, kanpoti begiratuta munduko gauzarik sinplena ematen zuela. Egurra hartu eta jo. Segituan ohartu zen, pilotari eman egin behar zitzaiola lehenik, eta gainera pilota korma jotzeko gizan eman behar zitzaiola. Gauza komplikatuak biak ere. Lehen kolpean kale egin zuen, eta bigarrenean belardira bidali zuen pilota. Eta neskak barrez. Oianak eskutik oratu zion, pala heltzen ikastearren, baina Xabik ez zuen azalpena ongi ulertzea lortu. Eta orduan konturatu zen, lotzak eta kirolari kaskarra izateko izua eta halako kontuak ahaztuta zeuskala. Mundua bere oinen azpian desagertu egin izan balitz bezala. Esku bat bakarrik bereari eusten, eta urrunetik zetorren ahots bat, eta marrubi usain lauso bat, edo masustena agian. Ulertu alduzu? Zer ulertu behar zuen? Dena argi zegoen ordurako. Zeren eta sentimentua berria zen, eta aldi berean, zaharra, betikoa.
Ezin zuen gobernatu eta gobernatu nahi ere ez. Nahi zuen gauza bakarra zen, hantxe geldirik egotean neskaren ahotsa entzuten. Horrela eman behar zaio, pala gora jaso eta fart. Eskerrak aizpa txikiena kexuka hasi zen. Aski zela eta jokatu egin nahi zuela, horrek lagundu baitzion bere onera itzultzen. Gero, oianaren bizikletaren parrilan joan zen etxeraino, neskaren gerriari helduta. Eta konturatu orduko egunak igaro ziren eta iritsi zen ikastolara joateko tenorea. Bakarri joan beharko zuen. Xabi lehen hezkuntzan baitzebilen oraindik, Donibane loitzunen. Baina anaia arrebak lizeoan, kanbon. Ze gauza ederra etxeko nagusiak izatea eta beti norbait aldemenean edukitzea. Izan ere gauza ziurra baitzen Xabi agertu orduko zelatan eta begira izango zuela ikastola osoa. Denek ikusiko zituztela bere senyorito galtzerdi zaharrak. Eta halako trantzea bakarrik pasatzea penitentzia bikoitza zen. Anaia aldamenean izan balu sikera bere punk itxura sendo horrekin. Arrizko esi handi batek zedarritutako etxe zaharra zen ikastola itxurarik ez zeukan ikastola ura. Arbolatan taiz inguratuta apenas ikusten zen eraikina esiaren kanpotik. Gainbeheran etorritako eraikin dotorea agertu zitzaion. Etxaurreko margoa ihartua, egurrezko leihoetako gorria pitzatua, aire misterio txukoa eta zertxobait beldurgarria. Kizkurrez betetako hile luzea zeukan irakaslea sartu zenean, Xabik ontzaren itxura hartu zion aurpegieran. Orain esan ordez, guai, esaten zuen. Atzean ordez, gibelean. Ongi ordez, ontza, baina Xabik dena ulertzen zion, edo ia dena. Irakaslearen euskara okerra zela pentsatzen zuen. Berak ezagutzen zuen euskararekin alderatuz frantsestua eta kutsatua. Tira, horrek ez zuen axola. Axola zuena itxaroren tabako usaina zen. Amarenaren antzekoa, etxean sentitzen zuen berbera. Uraxe izan zen ikastola hartan gustura egoteko lehen heldulekua. Irakaslea eta ama zentzu batean aide izan zitzezkeela. Etxipena gero etorri zen. Jolas garaia mutilen zaletasun nagusia han ere futbola zela deskubritzean. Izkina batean zelatan geratuko zen. Ikaskideen maila aztertzeko. Hanka okerraiekin zereginik izango ote zuen jakiteko. Egia da ez zirela bereziki trebeak, baina ez zeukan haiekin saiatzeko aldarterik. Porrotaren beldur zen. Antxe zegoeneneko jokalari kaskarra, baina irudiz kaskarra izateko lotsarik ez zuena. Eta neskak? Beste muturrean zeuden gimnasia egiteko lekua zirudien ondarrezko gune batean. Desafiozko begiradak bota zizkioten Xabiri. Ezekien zer adierazi nahi zuten. Haiengana joateko gonbiteak ote ziren edo aurkakoa. Bada espada gerturatu eta soka batetik zintzilik zeuden uztai batzuekin jolasean hasi zen. Eta jolas garai osoa igaro zuen jolas txoro hartan, tarteka neskekin, begiradak gurutzatuz, baina haiengana joan gabe. Txiklea jaten zuten neskek eta ausarki so egiten zioten, berari buruz hizketan ari zirela disimulatu gabe. Hala igaro zuen lehen eguna, eta konturatzerako furgonetara igo eta bueltan zegoen etxean. Gau hartan bertan bi zigarro lapurtu zizkion gotzoni, koltxoi azpian eskutatzen zuen gauloizez paketetik, eta erabaki zuen eneko futboletik aldentzeko eta bere ingurura erakartzeko baliatuko zituela. Horixe egin zuen biharamunean. Jolas garaia iritsi orduko ikastolaren eremu barruan zegoen basora eraman zuen laguna, eta hantxe erre zituzten bere lehen bi zigarroak. Ik baldakik nola iten den? Bai, noski. Hil behar zuela uste zuen Xabik lehen tirakada eman eta eztulkasi zenean, baina nezen hil. Eta, hasi zenez gero, jarraitu egin behar zigarroa maitu arte. Eskerrak eneko aldamenean zeukan, jersea gerriari lotua, onkote arpegi hartan zigarro handiegi geratzen zitzaiola, ura ere eztul batean birikak bota beharrean. Baina erre zituzte azkenean eta aurrerantzian, inoiz zigarro erretako gizasemeak bilakatu ziren. Lehen baino koska bat gorago egongo ziren, gizon sendo bilakatzeko ametsean. Kontua zen egunero zigarroa erretzea,
ezingo zuten horren beste lortu. Baina bitarteka bakarren bat erretzea eta asteak zigarro haiei buruz hizketan igarotzea eta haiek pasaditzo bilakatzea. Errealdiak mitifikatzea nolabait. Laster beste eskolakide batzuk juntatuko zitzaizkien, garaiak baino lehen nerabezarora pasatzeko irrak eta jakina betiko ume, izan nahi zuten gainerako arbuiatzen zituztenak. Haien artean zegoen aritu util lodikotea, beti iskanbilaren batean zebilena. Eta berala, ohartu zen hura bazkide garrantzitsua izango zela, hain zuzen azken honek, Xabik bezala, ez baitzuen inoiz ameketakorik ekartzen. Eta ameketakoan tenorean, ama, Ani Klauderena lanean hasi geroztik, Xabik ere ez zuen sabelean sartzeko ezer izaten. Egunero basora saldu eta beste aurrekin elkartzeaz batera denek ateratzen zituzten beren ogitarteko edo bienoa segiak. Xabik eta Aritzek ari eta beste honi lapurtu behar izaten zizkietan zatiak. Eta beti zen transe zaila. Zeren eta goxe handia izaten baizen, denentzat. Eta inore zitzaion gustatzen bere peun xokolaren zati bat galtzea, txikia izanik ere. Mukatu ematean, hartzmamiak muturrean jarriko zizkizuten, aginkada kahalik eta gehien mugatzearen. Beraz, gaizkile bizitza hura, ondo xamar, zioakiola, ikusirik egun batean, Aritzekin tratu egin zuen jolas garaiaren aurretik komunera joateko, aitzakiarekin aurrek, tratua zen, zuk aur eta nik bihar. Susmo hasi ziren, egunero, beraienak ez ziren ameketakoak jaten. Kontu berezia izaten zuten, nola ez ba, zigarroak erretzera elkartzen zitzaizkien, eskolakidei ameketakorik ez lapurtzen. Arrakastaren sekretua, alik eta biktima gehien eragitea zen. Pensatzekoa baizen inori ez zitzaiola axolako 3 hilean behin askari galtzea. Lapurtutako askari guzien artean bazen bat Xabiren gustukoa, Maiterena. Launaka esertzen ziren gelan, idaz maiak parez pare jarrita, eta Maite zen Xabiren aurrean esertzen zena. Bere begi urdinekin, buru gaineko 2 motxotz txikiekin, eta jantzi garestiekin. Ez zion ordea sekular begira begiratzen, eta zekien zergatik. Ez baitzion inoiz hitzik egiten, baina susmoa zuen baten jantzi garestiekin, eta bestearen jantzi merkekin zerikusia zeukala. Okerrena zen neskak ustez, Xabirekiko senditzen zuen mespretsua zela. Hain zuzen, Xabik bere buruarekiko senditzen zuena. Mespretsu beraz ziren biak. Horregatik mespretsu zitalaren minarekin neskatiaren bizkarreko dotore eskua sartu eta handik mota guztietako opilak eta biskotxak ateratzen zituenean, jakien gozotasuna baino gehiago, mendekuaren ezia senditzen zuen. Horregatik, mespretsu zitalaren minarekin neskatilaren bizkarreko dotorean eskua sartu eta handik mota guzitako opilak eta bizkotxak ateratzen zituenean, jakien gozotasuna baino gehiago mendekuaren eztia sentitzen zuen. Paperak egitera joan ziren egunean, bertxot doinuekin esnatu ziren larun batero bezala. Xabik begiak zabaldu eta Martinen silueta ikusi zuen sukaldeko atean, haren arnasa sakona entzun zuen, kasik zurrungaren parekoa. Arrainak joan eta gero botako duzu sarea zuek, esan zuen. Amak egongelako persianak jasotzean jabetu ziren eguraldiaren ederraz. Pardel gisa erabilitako trapu zaharra garbitzera bota zuen Xabik eta gosaltzera eseri orduko ikusi zuen Martin esnetan atzamarra sartzen, bero ote zegoen frogatzearen. Martin, botazio naitak, kenezak esku hori lapikotik. Kargua hartu izana bakarrik bortitza eruditu zitzaion Xabiri.
Martinen keinu harritua, gizon zahar baten erabetasun lotsagarria. Gero ezer gertatu izan ez balitz bezala segitu zuten, baina aitari halako imintzioa sumatzen zitzaion, haserrearena, ez bazen haserre aurrekoa izan zitekeena. Xabik ongi ezagutzen zuena eta adierazten zuena etzela txantxetako unea. Harrigarria zen aita aldarte horretan ikustea etxekoa etzen norbaitekin. Aita etxetik kanpo denekin zelako tipo alaia, emana eta maitagarria. Eta bapatean bertsolariaren ahotsa nagusitu zen. Hiru anaiok gudari ginen, bat hildigu reketiak, modu honetan agintzen zuan jaunaren borondatiak. Ezoikoa zen egun hartan aitak zeukan itxura dotorea eta garbia, ilea moztuta, bizarra egin berria. Hala ikusten zuen bakoitzean, kalera irten eta mundu osoari bere aita erakusteko gogoa pizten zitzaion Xabiri. Leiho parean zutik kafea hartzeko ohiturarekin jarraitzen zuen amak. Hura zen, beren jatorrizko bizitzatik irauten zuen gauza bakarrenetakoa. Berria zen ia dena, eta beste guztia deskubritzeko zegoen, baina amak kafea hantxe hartuko zuen inork asma ezin zitzakeen kontuak buruan. Aita bueltaka zebilela ikusi zuen Xabik, batetik bestera paperak eta karpetak eramaten. Rezepize zen hitz gakoa. Iparraldean lasai bizitzeko agiri ditxosozkoa. Aitaren esanetan. Loteria baten gixakoa omentzena. Frantziako gobernuak nahi zuenean eta nahi zion ari ematen ziona. Eta nahi zuen baldintzetan. Rezepizeak iraun baitzezaken astebete edo 6 hilabete. Eta 6 hilabeteetan bazenekien inork etzizula ezer esango. Agiririk gabe aldiz kanporatzeko arriskua zegoen. Xabik etzekien zein zen paper gutiziazkoaren esanaia, baina bazekien haren aldeko borrokak zenolako burua usteak ekartzen zizkion gurasoei. Eta gurasoen lagunei, maiz aipatzen zen gaia baitzen. Jabetuta zegoen paperari esker etxera nolabaiteko bakea etorriko zela, baina paperaren faltan ekaitza. Aita etxetik atera gabe gera zitekeela bolada batean. Lanera joateko aukera gabe, orraztu gabe eta jasanezzinezko aldartez. Hortaz, inork rezepizea nahi bazuen haiek Gotzon, Nagore eta Xabi ziren. Baionako polizia etxeak ematen zituen bizitzeko baimenok. Huraxe zen eragozpena, azeriaz libratzeko azeri zuloan ezkutatu beharra, esaten zuen aitak. Horregatik, eguzki eder batek argitutako goiz epel eta zoragarria izan arren, 5 isilik eta urduri samar zioazen Peugeot zarrean. Poliziaren erekinak ezokan harrigarritik ezer, etxe soil bat aluminiozko ate batekin. Bandera frantziarra, han-hemenka auto batzuk aparkaleko handiegi batean, eskailerak igo ondoren harrera gela bat, eta gizon bat azeri itxurarik bat ere ez daukana. Supituan aurkitik altxatu eta lehiatirarantz poliki datorrena, bisitarik espero ez duenaren plantak egiten. Aitak karpeta txikia zabaldu du mostradore gainean, zeregin arterako lakarregeak diruditen eskuekin resepixe hitza ahoskatzen duen bitartean. Poliziak ongi entzun duela segurtatu nahi luke eta resepixe ahoskatu du. Zalantzarik izan ez dadin, bai hitzaitak horixe bera. Paperak eskuartean hartu ditu poliziak, baina lehen galdera egiteaz batera hartu dira elkar ulertzeko izango dituzten zailtasunez. Poliziak ez baitake gaztelaniaz edo badaki eta ez du egin nahi. Ez da pareko abien egoera. Desenkusaz ari da eta errudun eskolan huts egin duen aurra bezala. Baina ez polizia, gaztelania ez jakitea bertutea dela adierazteko doinuz ari da eta. Gotzonek itzultzaile lanak egin beharko ditu. Esaterako argiaren faktura aski ez dela esango dionean, bankuaren agiria ere behar dela, ez daki zergatik baina da hortarazi polizia. Aitak ez erantzun dio, eta eztabaidan hasi dira aita eta semea. Je ne veux pas discuter avec vous, monsieur. Ez duela ika-mika asmorik ados badago ongi eta bestela dio. Aita den arrizko dorre garaieztina ataka horretan ikusirik humiliatua sentitu da Xabi. Nahi luke aitak gizonan paparretik heldu eta berezi duen gizona astindizan, baina badaki ez dela gertatuko. Dagoeneko ulertu du ilezuriko gizon hori ez dela arazoa. Egitura handiago baten garroa besterik ez dela. Beretzat abstraktua den zerbait ordezkatzen duena. Sola sartan mamu baten gizan agertzen dena. Aita nimino eta polizia erradoi bilakaturik. Azkenean lortu du agiria. Bankuaren papera datorren astean ekarriko duela promesegin eta gero. Esaioztu ekarriko duela faltarik gabe, eta purustaka jaitsi ditu eskalerak.
Burutik atera zezkion hitz zantar guztiak erabili ditu frantsesak zer diren adierazteko. Récépissé de demande de séjour, irakurri du Xabik paperean, Republik Frantsezen azpian. Eta hantxe paperean dago aita bere ere, argazki txiki batean preso. Eta hain zuzen argazkia ikustean jabetu da aita ez dela pieza bakarra. Harko ordura uste bezala. Zeren eta ordura arte uste baitzuen aita zela eta zen bezala agertzen zela beti, horretarako zilegitasuna eta osotasuna zeukalako. Baina orain badaki ez dela egia, eta izu sentitu da, bere uste izan zuelako pieza bakarrekoa izatea demora kontua zela. Orain ikasi du, ordea, badagoela bera eta bere aita baino indartsuagoa den zerbait. Pieza bakar hori menderatzeko gai dena. Dena dago aitak argazki honetan agertzen duen irri faltsuaren baita. Eskolatik irtendakoan dantza ikasten hasi ziren, Arratibel abizeneko aitaren ezagun batekin. Gizon txatxarra, bigoteduna, umore honekoa, hegoaldekoen euskara egin arren iparraldekoen hitzak tarteka erabiltzen zituena. Txingudi badiako eraikin zahar batean hartzen zituzten eskolak. Eraikinaren kanpoaldean zegoen aterpen moduko batean, ez eraikinaren barruan. Kalea zen haien egoitza. Baina Arratibel pozik zegoen, ordura arte ez zegoen dantza taldea sortuko zutelako endaian, eta hura, irudiz, albiste oso ona zelako. Gizonaren gogo beroa ikusi besterik ez zegoen, pixka bat kutsatzeko. 8 haur ziren orotara, talde txikia, baina fite handituko zena Arratibelen ustez. Deskubrimendua izan zen Xabirentzat zer edo zer ikasten zuela ikustea. Sinetxia zen ikastea memorizatzea zen neurrian ezinezkoa zela. Baina Arratibelen pausoak ongi segitzen zituen, eta harro sentiarazten zuen horrek. Gainera, Arratibelek berak eramaten zuen gero etxera, bere 4 latasean, eta bidean martxak sartzen uzten zion. Ezer ikastearen eta 4 latasaren martxak aldatzea baino beha zen. Ordea, dantzarako izeba miruk egin zion jantzi zuria, txaleko, gerriko eta guzti. Etzen sinesteko aizpiluak itzultzen zion irudia. Eta inoiz jantzi ederra egiten aurrean luzitu alizatearen ideiak ikasteko grina handitzen zion egunero. Bere bizitzan, estrenakoz, zerbait egiteko gogoa zeukan Xabik. Sentimendu ederraiek bultzatuta, eskolan bere parean esertzen zen Maiterekin hitz egiten ausartu zen behin batez. Neskak frantsesezko étranger eta gaztelaniazko extraño baliokideak zirela esaten ari zen. Eta Xabik zeinako songi baitzekien étrangerek zer esan nahi zuen, zuzendu egin zion. Extranjero esaten da. Extraño hitzak arraro esan nahi du, edo bitxi. Neskatilark bazuen Xabi liluratzen zuen zerbait. Xabik berak nahi lukeen bizitza zeukala, adibidez. Haren bizkar zorroa ikusi besterik ez zegoen bere mailaz jabetzeko. Edo lumaz betetako beroki arrosaura. Edo belkroz lotzen ziren oinetakoak. Garrantzitsuena ordea ikusten etzena zen. Zeren ikusten zena imitagarria baitzen, baina ez ikusten etzena. Aberatze iurkoa Maiteen moduan begiratzeko kemena ematen ziena. Maitek bere urtebetetze ospakizunera gonbidatu zuen egunean, gaua ezin begiak bildu egon zen ohean. Haren etxera nola agertuko ote zen, zein jantzirekin, zein oinetakorekin, eta bereziki zein opari eramango zion, oparirik sekula erosi gabea izaki. Amaren laguntza berzuen. Neskarekin maiteminduta altzaude. Etzen maitasun kontua. Baina nola azaldu amari? Eta orduan baiet esan zion. Bazekien ama diskretua zela. Ez zela darra jotzen eta eskandalua sortzen ibiliko. Azkenean sos batzuk eman zizkion, eta asteburuan horeretara joan zirela baliatu zuen, han kaset bat erosteko. Azken boladan etxean anaiaren bidez asko entzuten zuena.
ertzainak. Arbolez eta egoki moztutako karraskilaz inguratutako etxe zuri batean bizi zen Maite. Aitak etxe parean gelditu zuen autoa eta musurik gabe agurtu zuen. Txirrina jotzeko beldurra sentitu zuen. Ez zekien etxeak merezi zuen mailan agertuko ote zen. Klase gehiegiko etxea zen beretzat. Oinetako eta kolokatza garbitu zuen atzamarrez, baina ez zuten itxura hobea lortu. Zaharregiak ziren eta higatuegiak zeuden. Filmetako aktoresa zirudien Maiteren amak soineko zuri eta musu gorriekin. Eta irudia areagotu besterik ez zuen egiten bere orazkera anpatuak, azalore formako orazkera hark, makina bat bider telebistan ikusitakoak bezalakoa. Emakumea parez pare ikustearekin batera ailegatu zaio lurrin usaina. Gehiegizkoa agian, baina gozoa eta sarkorra. 100.000 bider irribarrea entrenatu izan balu bezala egin dio irri agurtzerakoan, eta korridore luze batetik eraman du etxe barurantz. Gona altxatzeko desira sentitzen du Xabik, emakumearen hanka beltzaranen ikuskizuna osorik begiratzearen. Berokia ohe baten gainean usteko esan dio ez txiki, eta jaka murdo batez estaliriko ogea erakutsi dio. Gonbidatuentzako ogea dirudiena, gelan ezbaitago aur bat bizi den arrastorik. Jaka kentzean, opari paperean bildutako ertzenaken kasetea etorri zaio akordura. Bere bizitzan erosi duen lehena, beti entzun izan ditu honek eta besteak grabatutakoak, eta aldea handia da. Kasete berriaren barruko papera atera eta tolesdura irekitzen baita, kanten hitzak eta musikarien argazkiak erakutsiz. Kasetea atera eta neskari eman behar lioke, naiz eta ez dakien oparia ez ote den mizkinegia edo ertzainak taldea gustuko izango duen. Egokia iristen dio Xabik opariari, ertzainak taldeak Xabik beretzat nahi lukeen gogortasuna eta arrakasta baitauzka, eta opariak honen bestez, nortasun desiratu horren printza batzuk ematen dizkio Xabiri. Etxean 11 bider entzuna du kasetea, buruz dakizki kantuak, eta orain pena pixka bat ere badauka oparia eman behar izateagatik, baina uraxe da daukan opari bakarra, eta hantxe dago jaka barruan paper ez oso eder batean bilduta. Etxe atzeko belardian daude gonbidatuak, litxarreriaz betetako mahai baten bueltan. Berandutu izanak amorratzen du, denak taldeka baitaude, hasierako lotxak eta ikarak gaindituta. Maitek eskuarekin agurre egin dio, baina hizketan segitu du. Amaren aberats aurpegiera du, baina gizenagoa da, eta ez dauka amaren hile horia, kopia kaskar bat. Bere kastako aurrekin elkartu da Xabi, zeinak besteengandik bereizten diren eskuak bete jan eta jan ari direlako. Urko izeneko mutiluze batek bere alkandorari buruzko komentarioa egindakoan ezentzunarena egin du, etxearekin liluratu egi baitago sesioan hasteko. Berriz ekin dio ordea Urkok eta Xabik ingurura begiratu du, baten batek barre egiten ote duen erreparatzeko, baina inork ez dio zorionez kasurik egiten. Gero Maitek oihu egin du, denak briletean ariko direla iragarriz. Eskukada bat kakauete hartu eta patrikan gorde ditu. Arratsaldea jolasean eman zuen Xabik, baina begiekin amaren bila aritu zen. Noizean behin belardian agertzen zen, ogitartekoz betetako erretiruak mai gainean paratzera, eta Xabik ez zuen janaria zein goxo zegoen esateko aukera alferrik galtzen. Oso goxo dago dena, eta amak barre urduri bat eginez eskerrak ematen zizkion. Gehiago esan nahi ziokeen, baina etzekien zer. Esan ziezaiokeen etxe zoragarria zeukala, hangera zitekeela berarekin bizitzen. Hori esatea egia izan arren, erokeria beldurgarria izan ez baritz. Joateko tenorea iritsi denean, oraindik patrikan kasetea daukan jaka hartu du.
eta kasetearen pisua sentitu du eta zoriona, oparirik eman gabe alde egiteko aukera agertu zaiolako bat-batean, eta zinez horixe delako nahi duena, palazio hartatik bere kasetearekin ospa egitea. Korridorea zeharkatu du, zertxobait urduri, baina atera iritsi denean Maiteren ahotsa entzun du atzean. Mila esker opariaren gatik. Hitzik gabe geratu da. Zein opari? Ez daki neskaren hitzak salaketa ote diren, edo zinezko esker onaren erakusgarri. Baina, bigarren aukera honek zaila dirudi. Oparia patrikan daramala jakinik. Hain modu nabarmenean oparia ekarri ez izana leporatzea, ordea, gogorregia da Maite bezalako neska fin batentzat. Bada beste hirugarren aukera bat. Neskak opariei benetan ez erreparatu izana, ohituta egongo da opariekin. Eta eskerre ematea beraz agur esateko formula gisa baliatu izana. Zuzenean begietara so egin dio Xabik, erantzuna aurkituko duelakoan, baina so hura liburu itxia da beretzat. Ezinezkoa da ezer aurkitzea, eta ezer izatekotan keinu maltzura da neskak daukana, edo areago, keinu maltzura ezkutatu nahi duen gaizki antzeztutako begirada goxoa. Bai, hori da. Eta supituki, ahots bat entzun du. Oi, oparia? Xabiren ahotsaren antza handia daukan ahotsa da, inondik ere. Gero, esku bat sentitu du berokiaren patrikan sartzen, kasualitatez bere eskua dirudiena, eta berehala esku horixe bera ikusi du bere begien aurrean. Beraren eta neskaren artean zehazki, ertzainak taldearen kasetea biltzen duen paper itxusidun opariari heltzen. Eta orduan jabetu zen, bere bizitzan sentitu izandako lotsa, etzela sekula